Bai, egunon. Hasi egingo gara, ezta. Nik egingo dut apur bat aurkezpen laburtxo bat, eta gero ikusiko dugu Julenen bideo zatitxo bat, eta gero alkateak, Inigo Hernando Arriandiagak irakurriko digu lehenengo pasartetxoa, eta gero usto eta biztik hartuko duela txanda, ezta. Nik bakar-bakarrik, berba pare bat, ezta, apur bat dozena bat urte edo da apur bat Bengoetxeko institutuak, Elexaldeko institutuak, Euskibe ikastolak eta Galdakoko udalak abenduaren 3 nazioarteko egunaren bueltan ekintza bateratu bat edo antolatzen duguna. Antolatu ditugu herri kirolak, dantzak, antzerki tailerrak, rap tailerrak, eta gaurkoan antolatu duguna da Julen Gabiriaren, Galdakostarraren irakurketa jarraitu bat, bai? Parte hartuko duzu Bengoetxe, Elexalde eta ikastolak, eta hortik aparte, hainbat udalerriko hainbat erakundek, bai? Udal euskaltegiak, Kaeka euskaltegiak, Galdakoko udalak, Galdakoko udaleko langile eta zinegotziek, parte hartuko dute irakurle klubak, parte hartuko du Bagabizek, eta apur bat, eta gero bukaera emango dio Galdako gogora elkarteak. Eta beste barik, Juleri emango diogu hitza. Egunon, eskerrik asko horregoteagatik, eskerrik asko antolatzaileei ekitaldi hau posible egiteagatik, eta niri denon artean olako posa emateagatik, ze bakizuen Norberaren herria profeta izatea eta kontu horiek, ez da? Profeta izan gabe ere, benetan posten nahuela ekitaldi honetako protagonista edo izatea. Hangoitik itxaso ikusten da, 2004ko liburua da, badauzko urte batzuk, eta hau da irakurriko duzuena, zehazki 2. kapitulua. Beraz, nik lehenengo kapitulua kontatuko dizuet. Kapitulu horretako protagonista Roman Alberdi da, musikako mutiko bat, mutil gazte bat. Gernikako bombardaketaren inguruan gaude, garaiz. Eta mutiko honek liskar bat dauka bere aitarekin, liskartuta dago, etsaituta dago. Eta oso arrazoi txikia dela tarteko, ez da oso arrazoi ez deusagatik. Normalean gerrak ere hala izaten dira, ez da. Arrazoi hori dela eta mutiko honek erabakitzen du Gino Bartali ziklista handiaren jarraitzaile bihurtzea, bere aita beste baten jarraitzaile delako. Liskartuta daudenez, horrela hartzen dira normalean erabakiak bizitzan. Eta erabaki horrek markatuko du bere ibilbidea, bere bizi ibilbidea, eta hartuko dituen erabakiak. Hainbeste, Bigarren Mundu Gerraren erdian Gino Bartaliren herrira joango da. Hori da, 2. kapituluan, beraz ez dut aurreratuko. Lehenengo kapitulu honetan, labur esan da, Gernikako bombardaketa da, mutiko hau joan da Habana barkuan itsasoratu da, joan da Frantziara, eta han tokatu zaio 1928ko Turra parez pare pasatzen dela, ez da. Eta berak erabakiko du tropel horretan sartzea, eta asmoa da Euskal Herrira bueltatzea, baina tropel horretan dagoela, norbaitek lagundu egiten dio, norbaitek gidoi bat ematen dio, eta nor izango eta Gino Bartali bera da. Horrela amaitzen da lehenengo kapitulua, elipsi bat dago gero, zenbait urtetakoa, 5 urtetakoa, hain zuzen, eta
salto egiten dugu 1953ko Italiara, Toskanara, Gino Bartaliren herrira. Hori labur-labur lehenengo kapituluan gertatzen dena ez dizuet denbora gehiago kenduko. Berriz ere eskerrik asko guztioi, ahalik eta ondoen pasatu eta gozatu albada literaturarekin. Mila esker berriz ere. Gracias. Egun ondanoi, irakurketari hasiera baino lehen hau, bakarrik bitz, labur. Lehenengo eta bain hemen auki dugu Julen Gabiria. Uste dute herrian baloratu behar dugu zela horrelako idazle, sortzaile eta artista ezberdinak. Eta beste batetik, gaur hasiera emango dutzegu Euskaren nazioarteko egunari, bihar dela. Baina uste dute danon artean hausnarketa bat inbarko gendule, zaitik Euskarak egun bakar bat dekon urtean zehar. Eta ez 375, 376 batzutan, bai. Beraz, animatzen dutzu eta udaletxetik bai, zebek be hausnarketa txiki hori ditera. Eta Euskarak 375 egun, dukitzen. Aretoren ilunean, proiektorea, ro. Hango argi bakarra da, ro. Eta argi bakarrean, epelean, hauts pinportak biltzen dira. Aldian joaten dira zinemara. Barrenak epeltzera eta bide batez, pelikulak ikustera. Pinportek igarri egiten dute. Ezin da jakin zelan, baina badakite, eta pelikula bat beti da itzakia polita biltzeko eta proiektoreren argitan, dantza sueltoan aritzeko. Ezin duten asmatu da, ze pelikula izango den. Arrastea bada, italiarra seguru. Eta hor, umeak biltzen dira bereziki. Oraindik ez dutelako ondo bereizten zer den kalitatea. Eta ez dute protesta egiten. Aurrean dutena, pelikula italiarra izan arren, koitaduok. Eta gau ez bada, gaua ondo sartuta eta ilunduta badago, kaletik inorrez badabil, orduan Luka Stratzik zerbait importanteago egiten du pelikula italiarrak jartzea baino, edo hori dio berak, importantea dela egiten duena. Eta lehengo batean diploma bat bidali zioten Lukari gobernutik, kultura ministeriotik. Luka Stratziri, Italia Fidel zerbitzagatik, gure nazioko kultura edatuz eta gure jendearen ohiturak eta izaera babestuz. Soilik eta hutsik Italiako zinematografian zentatutako 20 urteko lanagatik. Hala zioen diplomak. Eta gia osoa ere ez da.
ze 23 urte dira, 1920tik 1953 daudenak. Baina honena da, pentsatu du Lukak. Honena da, misterioan uste dutela, pelikula italiarrak baino ez dituela jartzen, utxutxik euren berbetan esateko. Diploma hori heldu zitzaion justu maiz zapia erre zitzaion egunean, orduantxe. Egia esan, errek zuen naita, tomate saltza zikindu zitzaionean goitik bera. Eta erabaki zuen merkeagoa zela bertan erretzea, garbitza baino. Gero diploma ekarri zioten, eta geroztik diploma erabiltzen du zapitarako. Eta ez dela mutzen, ze hain papers porrotxoa denez, tomate tantak eta beste erikagai likatzu guztiak derrepente irentzen ditu. Neurri bako pasiozia. Misterioan goze handia pasatuko balute legez eta tantarik ere ez da heltzen maira. Goizean ekarri zion Nero busatik postariak. Neroren bizikleta horrenetik entzuten da, irteten zara lehiora eta hori ikusten duzu. Sakua trabeska jarrita, ipurri altxatuta, giltxurrunka bakoitzeko metro erdi aurrera egiten. Aldatzkoran dago Luka Stratxiren etxea, eta pontea ema osoa ikusten da handik. Herriko horma zuriak eta teilatu gorriak. Ema errekaren meandro batean, eta atxerago mahatxiak eta maztiak, dena hori eta berde. Eta ematen du munduan ezin dela beste ezer egon mahaztietatik aparte. Eta kontua da, pontea ematik goiko azora doan kamino arbidela dela, eta noski, bizikletak dardara egiten du. Eta txirrina ere berez hasten da jotzen. Auzoko denak irteten daitezen lehioetara. Egunon Luka, egunon Signora Maria, egunon Gino. Inoiz txaloka hasi dira denak lehioetatik. Nero indartzu heldu bada aldatzaren amaiera. Beste gari batean, beraz, 3 minutu eskaz behar izan zituen hartan. Lukak, zinema itxi eta etxera doanean, ordu erditik behera ez du inoiz egiten. Farolen azpian geratzen delako neskekin berba egiten. Segituan joango da bide bazterrera. Hartuko die arrastilore sortatxo bana eta gero urrengo farola joango da, eta horrela. Arrastietan iluntzen ari denean, farola bakoitzaren ondoan neska bat ikusten baduzu, eta denek baldin badute eskuetan arrastilore sortatxo bana, horrek esan nahi du, Luka pasatu dela zu baino lehenago. Etxean gurasoak laseago daude horrela, jakinda alaba farolaren argian dagoela, ze lehiotik ikusi ere egiten dute, eta lasaitzen dira konturatzean ez daudela ezer txarrik egiten, edo bai. Zozer txarra egiten ari direla, baina faroaren argitan edo zelan ere. Eta azken aldian, Neroren markak 3 minututik urrun daude lekutan. Sakuak larregi pisatzen du, azaltzen du beti. Eta gero, lehioetara begira jartzen da, baina ez du esaten nori heldu zaizkion eskutitzak. Espadaldean txiz, behiratzen dio bati eta esaten dio, barrura! Eta beste bati eta berdin, eta horrela, lehioetan eskutitza dutenak geratzen diren arte. Orduan, bota egin die eskutitza lehiora. Horrela galdu dira 11 karta herri dontzu honetan, batez ere, haizea Livornotik datorrenean. Urrun dago Livorno, baina haizea handik datorrenean gauza honik ez. Mendebala ez da parte honeko haizea. Zoratu egiten du mundu guztia, tartean eskutitzak, eta uste dute libertatea ara dezaketela eta hor zehar hasi daitezkela egaz, zirmola batetik bestera. 11 eta 11 eskutiz joan dira airean, Neroren ohituren eta Livornotik datorren haizearen erruz. Eta goiz hartan, Lukari ez zion agindu barrura sartzeko. Laranja koloreko gutun azal bat zorrotik atera eta abiatu zion, kultura ministeriotik. Egin duk zerbait oraingoan ere sariren bat igual, pelikula berdeak jartxagatik erantzun zuen Lukak, behiarekin keinu eginda. Alboko etxean, lioko gortienak azerre mugitu ziren. Signora Mariak muturrak okerru zituen, bekokia tximurtu eta sudurra altxatu. Inor seguru ez dakien arren, 80 urte inguru izango ditu Signora Mariak. Lehen ere emakume ederra izandakoa dela diote zaharrenek, eta hala izango zen noski, bestela, orain, ez itzaian edertasunik igarriko zimurren artean. Zenekenez izango duzu orain, lehen batere izan ez baduzu. Eta hori gertatzen zaie eskomako emakumeei, gazteetan basutela eta txotan ere bai, edertasuna. Izango dugu gutxiago sufritzen dutelako, baina izan zuten ere badute. Eta naturak ez badie edertasunik eman, berdin dio, zeuren printzipaltasuna hain da kalkulatua.
hain txukuntasun perfektua da eurena. Azkenean berdin dio naturak zelan sortu dituen, ederrak izango baitira beti eskumako emakumeak. Kontua da, egun horretan, Lukari diploma heldu zitzaionean eta Kultura Ministerioaren gaineko iraina entzun ostean, iraina baita esatea Kultura Ministerioak saria eman dizula pelikula berdeak jartzegatik, zeharo aldatu zela Señora Mariaren aurpegia, eta muturra, bekokia eta sudurra urren okertu, tximurtu eta altxatu zituenez, edertasun apur bat galdu zuen. Kaletik ordea, esen ezer ikusi. Soilin gortina batzuk azertuta eta nerok erabaki zuen etxaila dominatua zutela eta ondorioz jolasere amaituta eta airean bota zuen araña koloreko gutunazala Lukaren lehiora. Eta modu horretan lortu du Lukak maizapi berri bat. Aurrekoa erre egin behar izan zutelako, hainbeste tomate jauzi zitzaion gainera. Honena da, dio Lukak, hori uste dutela ministerioan. Ze ministerioan ez dakite, herrian ez dakiten bezala desorduetan. Gauez eta disimuluan, Lukak pelikula amerikanoak jartzen dituela, eta 200 pertsonaren txako aretoan batzen direla hauts pinportak. Luka eta herriko beste lagun hain importantea dela dioen hori egitera, pelikula amerikanoak ikustea. Izilik eta hoa zabalik desordu ilunetan. Lainoz betetako portuak, gizonezkoei zaplastekoak jotzen dizkieten emakume ilehoriak. Beti erantzun perfektua duten gabardina luzeko erretzai amorratuak eta Italian ikusten ez diren beste 1000 gauza. Edo barre egitekoak jartzen ditu bestela, eta orduantze konturatzen dira batez ere, barre egitean lan importantea dela gauez egiten duten hori. Eta gaur ere batu dira pinportak proiektorearen argitan, ea zer jartzen duen Lukak. Baina gaurkoa ikusita zuten sarritan gainera. Olakoetan zineman ez dira egoten betiko 5 lagunak. Ezpada bakarrik Luka eta Oskar Casamonti. Pelikula ona balitz sikiera. Eta pelikula balitz ere sikiera, ze dokumental antzeko bat da, hori ere ez. Italiaren izen handia gehiago puzteko balio duen albistegi moduko bat, baino ez. Kiloka eta doan banatzen den propaganda. Arrano bat agertzen da pantailan lehenengo, hegoak zabalik eta mokoa apur bat altzatuta arro. Gero letra batzuk datoz, trompeten eta timbalen doinuarekin, eta gero agertzen dira langileak izerditan, umetzikiak negarrez eta ortotzik edo kalean utzik. Eta gero dutzeak agertzen da beti. Eskuak gerrian eta besoak pitzer eginda, eta albo batera begira kokotza altzatuta arranoaren moduan. Eta segituan langileak ikusiko dituzu kemen gehiagoz lan egiten, umetzikiak biberoitik edaten, eta kaleak jai bihurtuta. Oskar Casamonti artega mugitzen da butakan, artega baina gustura, ze kalean norbaitek dutzea aipatzen badu, ezin zara hasi artega mugitzen edo purrustadak botatzen. Zer gerta ere. Zineman ordea, 200 pertsonarentzako aretoan 2 baino ez daudenen dutzea agertu eta Espainiak okertu ditzakezu lasai asko. Eta artega jartzen bazara ere, gustura jartzen zara artega. Hau dena mosteko eta ikusi barik aurrera pasatzeko moduaren egongo duk, ezta? Galdetzen dio Oskarrek, butakan ondo jarri ezin da. Agintzen dio Lukak, eta pantaila seinalatzen du. Batzuek diote okerragoa zela lehen, eta igual bai, igual horrela izango da, baina lehen antzina da, eta jendeak dio egiteko kontu. 1943an gaudela, eta Hitlerrek berak esan duela Mussolini gehiago izan dela kalterako onerako baino. Eta esango dute eskutuan beti ere gaurko dutzeak txontxon gilo utza dela. Noizbait izandakoaren karikatura, eta bere partiduko askok kaka burrutik behera egiten diotela. Eta azken aldian, jende askok dio hau dena amaitzear dagoela. Laster etorriko direlako amerikarrak eta ingelesak. Eta esaten dute aldez aurretik alboetara begiratuta, hori bai, ostikoka botako dituztela faxistak. Baldin eta fascistek ez badituzte ostikoka botatzen amerikarrak eta ingelesak. Hori ere izan daiteke eta. Eta pantaila seinalatzen du Lukak. Interesatzen zaien zatia astera doalako. Eta hasten da, eta gurpil batzuk ikusten dira hasieran. Bueltaka planoa zabaldu eta tropel osoa agertuz joan arte, kamino luzean.
Gure lurretako errepideetan lehia bizia izan da aurten ere. Hegoaldetik iparraldera, Mediterraneotik Adriatikora, Dolomitetatik Alpeetara, ez da beste arnaztesturik egon maillotaren koloreak defendatu nahi zituzten ziklistena baino. Eta azkenean, nork altzatu ote zituen bibesoak gora? Nor jaso neskatile musuak, nor bestela Gino Bartalik ez bada. Ona toskanarra Gabian gora. Jainko maitea, Gabiako maldek sekula ez dute ezagutu honako tximistarik. Txapelak entzekoa gure Bartali, gure abade egalaria. Italiako herriak jakituria handiz aukeratutako ezizena erabiltzen badugu. 1996ko giroan beraz Gino Bartali indartsuena. Ba ote munduan bere mailara heltzen den beste inor? Galdetzea ere. Izan ere, denok dakigu erantzuna dela ez. Neurri horretako txorakeriak eseten dira olako pelikuletan. Baska italiarentzat. Eta Luka eta Oskar isilik, enegarrenez isilik. Lokutorearen hitzaldia ere buruz ikasita Espainiak mugituz automatikoki. Izan ere, denok dakigu erantzuna dela ez. Ez alferrik enegarrenez. Zinta hori 1996ko giroari buruzkoa bada 7 urte pasatu dira, eta askotan ikusteko aukera izan dute 7 urteotan. Olako gauetan, hauts pinportek ondo dakite Lukak eta Oskarrek ez dutela ordurik. Askotan goizaldera arte geratzen dira zineman, 36ko giroa eta beste makina bat zinta behin eta berriro ikusten. Eta norbaitek pentsatuko du hainbesteetan egiten dute behori. Honezkero ez dutela izango berbetarik gairik, baina bai. Eta ginen atzean doan hori suderrandia nor duk, galdetuko du Lukak. Seleto, Oskarrek. Ez duk izango, Seleto? Bai, Seleto. Sorrentoko pantera. Ez izenak asmatzen dituenari ere ostia pare bat igual. Tira, ezaguk txarto, pantera, polita duk, indartsua. Ja, kontua duk Sorrenton ez dagoela panterarik. Igual izango duk letagin zorrotzak dituelako. Bai, hori izango duk, ze panterek ez ditek izaten olako sudurrik. Letaginengatik duk. Olako sudurra izan eta zelako emazte puska topatu zuen. Andrea Libornon ikusi nian behin, itsasarmadako almirante batekin. Zertan? Eta horrelako gaiak. Eta ziklismoaren inguruko kontu teknikoan bestela, zelako desarroioa daraman batek aldatze horretan, edo zenbat aldatu diren mailotak duela 7 urtetik ona. Gero Lukak beste bobina bat jartzen du, gaua pasatzen da. Eta orain galdetzen du Oskarrek. Zein nahi duk? Igual zidak. Total denak ikusiko ditiagu. Turra nahi duk ala giroa. Torra, erantzuten dio Oskarrek. Turrean beti ibiltzen dira ziklista gehiago eta ikusi bako leku gehiago. Ze usta, 38koa ala 37koa. 37koa, erantzungo du Oskarrek, askorik pentsatu barik. Izan ere, Mussolini pozik ikusteko gogorik ez dauka. Gaua luzea da oraindik eta alduko da horretarako txanda ere. 37koa, errepikatzen du Lukak, eta badoa bobinaren bila. Oskar marmarka hasten da beti 38koarekin. Ze saltoka hasi nahiko luke tur hori Ginok irabazi zuelako. Baina gero duzea agertzen da irribarrez eta itzelesko satisfazio plantak eginez azafatak berari eman balio bezala musua, eta esaten du Oskarrek. Etzaia pozik, hori baino okerragorik ezagok. Horregatik aukeratu du 37koa. Mussolini ez zelako hainbeste postu gino zui batetik errekara jauzi zenean mailot horia zuinean zuela. Tourra ere zubipean galduz. Pelikularien hasierako irudietan Erik Bautz ikusten da, gelbez trikot arekin, tropelaren muruan txistuka. Eta pelikulako ahotsak dio, alemaniarrak nagusitasun osoz paseatu dira tourraren hasieran. Eta gero, baina Italia esnatzen denean ez dago naziorik berriro lotara eramango duenik. Eta Aisles Bains eta Grenoble arteko etapan mendatez betetako infernu hartan Gino Bartali jarri zen lider. Erakustaldia aparta emanez Galibier eta Lautaraten gora. Luka eta Oskar urduri mugitzen dira, butaketan. Eta Espainei begiratuta igarri dezakezu diotela. Galibier eta Lautareten gora. Eta antze doa Gino, brioso, ipurdia zelatzotik altzatuta, behin ere atzera begiratu barik. Sinesten ez dutenek begiratzen ditek atzera. Azaldu du Oskarrek, Lukaren besoari gogo zelduz. Irabazleek ez ditek begiratzen atzera, sekula. Ea nork segitzen dien.
eta eurek bazakitek. Horregatik dira irabazleak, irabazteari ez diotelako espanturik. Pelikulako lokutoreak dio, Grenoble oraindik urrun zegoen, baina Bartalik erasoa jo zuen utz egiteko beldur barik. Eta nork segitu Ponte A emako mutikoari? Eta orduan Ginoren aurpegiaren lehen planoa emango zuten. Gino beti aurrera begira, karreterari begira, eta orduan jiratu eta kamerari begiratzen zion apur batez. Eta hobeto ikusten zitzaion bozeolari aurpegi hura, irribarre okerra. Bai neskak mutikoa esan dugu, izan ere 23 urte baititu orainik toskanarrak. Nork izan nahi du txapelun baten eskalaguna? Eta pentsatzekoa da hor, zati horretan, leporaino betetako zinema neska guztiek esango zutela, nik, baina lokutoreak ez daki orain Luka eta Oskar baino ez daudela. Esaten du, gaurtik aurrera Gino Bartalik ezizen bat gehiago izango du. Galieberreko arranoa ondo irabazitakoa ala jainkoa. Esaten du, lider berria izango genuen Grenoblen Ponte A emako morroskoa eta ikusten da gehiago helmugara heltzeko besoak altxatu barik. Esaten du, baina hurrengo eguneko etapan zoritzarra irten zitzaion bidera eta mendaten behera zioala jauzi eta tourra irabazteko aukera guztiak galdu zituen. Eta hotsak esaten du, esaten Luka eta Oskarrek badakitena eta Ponte A ema osoak eta Italia osoak ere badakitena. Gino Bartalik heriotza hain hurbil izan ostean 5 etapa gehiago eman zituela karreran eta erdi arrastaka ibilearren Pariseraino segitzeko asmoarekin zegoela. Zeberak esan zuen jaungoikoak zabaldu eta zen eta ondorioz zerbait zor zion jaungoikoari. Besterik ez bazen ere Pariserako printzeen parkera heltzea, tourra irabazita naiz aspaldia galduta. Horixe zela Ginoaren asmoa, zorrak kitatzen baita dukeak agindu ziola erretiratzeko mehatxuak ja. Esanez, Italia ez duela tourrean parte hartzen ez bada irabazteko. Ze Italia ez da galtzalen herria, eta podiumaren goi-goian egon behar dutela edo, bestela inoin ez. Munduko guztiak daki hori. Denek, pelikula narratzailea esan ezik, eta gendeko ondo gogoratzen du Mussolinik esandako beste hura, ere. Italiarentzako lotsagarri zela giroko liderrak maillot arroza eraman behar izateko, arroza delako marikoioikek erabiltzen zituen kuleroen kolorea. Baina lokutoreak oroimen txarra du edo despistatuta da, kabroia, dio Oskarrek, eta Lukak ezin du jakin lokutorea buruz ari dena ele Mussolinik buruz eta espadak erantzun dio. Biak ere, bieneke dio Oskarrek. Gero lokutoreak amaitzen du esanez, tourari lapebiek irabazi zuela pantaila zurik geratzen da segituan, eta zinta bobinatik askatzen da, klak, klak, klak. 1938koa orain, galdetzen dio Lukak. Ez, berriro hau. Gauak luze joko du orain. Zorionez, luzea da gaua izatenez. Lukaren kontua da gehiago fijatzea dela paisajeekin. Oskarrek aldiz ez ditu desberdintzen Alpeak eta Dolomitak, eta ziklistei
bigiretzen die batez ere. Oskarri itsasoa gustatzen zaio, eta sekula mendin tontor batera igoko balitz horretarako izan litzateke itsasoa ikusteagatik. Baina tourrari buruzko zintza hauetak ez da ia itsasorik agertzen. Lukak esaten dio. Hain puntan dagoena zer duk, elurra? Eta Oskarrek erantzun dio. Cartierren kateak badin zenbait ere, elurra ez, motel. Sasoi horretan ezagok ondo engrasatuta, edo erortzen bat kamustuta, edo erdoilak jada baina badaki zerbait. Has pasado. Ez da Alferrik herriko mekanikaria. Bizikleten mekanikaria izan da beti, baina orain kotxeak gero eta gehiago ari diren ezagertzen, kotxeekin ere hasi da, baina bizikletak ahaztu barik. Ginok esate baterako kotxea dauka, Di Rullerok ere bai, baina Florentziara eramaten du konpontzera. Edo etorri egiten zaizkio mekanikariak Florentziatik. Eta Signora Mariak ere badu bat, baina ez du inora eramaten konpontzera. Ez duelako ibiltzen, eta hor dago txoferra zera baino aspertuagoa. Aldatzeko farola horietako baten ondoan egun osoan, bakarrik berbetan. Signora Mariak dio bere edadearekin nahiago duela txoferra, baina 40 urte gutxiago izanez gero, 3 kotxe erosiko zituela, eta bera izango zela gidari 7 bat jarrita hilean. Erosiko zuela Isota Franchini bat eta beste kotxe 2. Gero isilik geratzen da apur batean. Ideiak zelan atondu ez baleki legez, eta esaten dizu hobetu pentsatu duela. 3 kotxe erosiko zituela. Bai, baina 3 Isota Franchiniak. Baina ilusioa batez ere bere gidari esateak egiten diola, zapian buruan jantzita. Eta Oskar da herriko mekanikaria. Gainera, berak deskubritu zuen Gino. Apurtxo bat lehenago, Juliak deskubrituko zuen noski, Ginoren amak, eta Torello aitak ere igual. Baina gero, Oskar Casamontik gurasoek tailerrean jarri zutelako Gino lanean. Bizikletarekin atzera eta aurrera errekaduak egiten. 10 urte eskaz zituela. Eta horrela deskubritu zuen Oskarrek Gino. Esaten zion. Gino ekarri honelako 10 torloju eta zerra hortz fin bat Kaster Bernugiako tailer handitik. Aditu, torlojuak eta zerra hortza. Hartzen zuen mukitzuak bizikleta eta antze zen bueltan berriz ere. Harin demonio, eskatutako guztiarekin. Non erosi duk hau dena? Galdetzen zion Oskarrek. Kastel Bernugian. Erantzuten zion Gino. Gezurra galanta. Ez haiz heldu Kaster Bernugiara. Geratuko hintzen Moresoren txabolan eta handik lapurtu. Zer egin du nik emandako diruarekin Kastel Bernugiako tailerrekoari eman. Abai, eta tailerrekoak ezian emango notatxorik kasualitatez, Ginok papertxo bat ateratzen zuen txapel azpitik. Hau galdetzen zuen irribarre txorritxuz. Eta olaz zen beti. Beste batzuetan Florentziara bidaltzen zuen Oskarrek. Enkargu batera edo ostearen txean adarra jotxeagatik, esaten zion. Florentziako mataderoan bizikleta bat utzi ditek ahaztuta. Oa hartu bielak eta etorri inork ikusiko orduko. Gino joaten zen Florentziaraino eta ez zuen bizikletarik topatzen, noski. Eta arrapaldean etortzen zen Pontea Emara. Ez zegoen bizikletarik, esaten zion Oskarri. Egongo ez zuen kontuan duk ez aizela ailegatu Florentziara.
Bale. Bai, ailegatu naiz, eta mataderora joan naiz, baina ez zegoen bizikletarik. Baina Florentziako ze mataderotan begiratu duk, Sokormas horrek, Kardenokoan ala Malbentikoan. Kardenokoan, ez ba, Malbentikoan zagok. Dena esplikatu behar zaikala. Eta han joaten zen berriz ere Gino kapitalera. Eta denbora gutxira agertzen zen atxera tailerrean, Oskar Algara batean topatuz. Zer, Malbentikoan ere ez, galdetzen zion mekanikariak tripetatik tolestuta. Ginok ez zuen erantzuten eta ikustekoa zen mutiko koskorra sudurra oker, serio baina duin beste edozeinek botako zituen Malkoen arrastro barik begietan. Ez adi muturtu motel, esaten zion Oskarrek erlojuari begiratuta. Iremarka ondu duketa. Gero baso bete ardo bate atera eta azukre apur bat botatzen zion. Ginok arro hartzen zuen edalontxia baina isilik eta kolpetik edatzen zuen ardoa. Beste enkargurik galdetzen zion gero Oskarri. Ezetz joateko etxera eta garbitzeko izerdia. Luka Estratxiri aldiz, gehiago gustatzen zaizkio paisajeak, ziklismoa baino. Pantailaren azpialdean errepidea eta ziklistak badaude eta goialdean alpeetako mendiak ikusten badira, orduan egongo dira Oskar behera begira eta Luka gora begira. Pelikula bi oso diferenteak ikusten ariko balira legez. Baina 1937ko turra biei gustatzen zai apur bat. Gino zubitik behera zelan jauzi zen gogoratzea gozoa ez den arren. Baina gustatzen zai eze, derrepente mutiko bat agertzen da pelotoiaren atzealdean eta ez da ziklista, klaro. Narraz doalako jantzita. Alkandoarekin eta pelikulako ahotsak ez du ezer ere esaten. Ezen konturatuko. Oskarri gustatzen zaio esena hori, esaten duelako hori ere ziklismoa dela. Mutila bizikletan doalako Galiberren gora. Eta ze arraio, hori ez bada ziklismoa, berak ez dakiela ze kristo den ziklismoa. Lukari ere gustatzen zaio, esaten duelako mutiko hori ez dela ziklista, eta ziklista ez bada orduan paisajea da. Eta horregatik gustatzen zaio. Kamera Ginoren albo-alboan doa demora guztian. Iturri batean geratzen da hurbila. Bidoi mordoska betetzen du eta aldatz gora hasten da ziztuan. Eta kamera bere ondoan. Horako batean, Ginok karrerista italiar bat topatzen du eta bidoi bat ematen dio. Beste italiar bat eta beste bidoi bat. Eta horrela. Eta orduan mutiko horren parera, heltzen da, ematen dio bidoia, baina Ginok ez du askatzen, eta holaxe doaz zati batean, biak bidoi bati helduta. Arineketan gorantz batak bestea arrastatzen. Gero, Ginok zerbait esaten dio mutikoari eta badoa, eta kamera berarekin. Ordurantxe, galtzen da mutikoaren arrastoa. Esena hori biei gustatzen zaie, esaten du Oskarrek. Ai ziklismoaren epika. Ai. Esaten du Lukak. Ai. Esaten du Oskarrik. Ikusi duk zela mugitzen zuen desarrollo hori, esaten du Lukak. Alkandora aportu zian. Galibirrek zati horretan malda beldurgarria dik azaltzen dio Oskar. Tontorretik itsasoa ikusiko da igual. Ondorioztatzen du Lukak. Seguru, dio Oskarrek. Badira urte desente Fray Ceciliok bere lana amaitu zuela. Eta zain dago zemisio emango dioten orain. Ezer ematen badiote. Esperantza tantatxo hori bat geratzen zaio. Baina gauza argi samar utzi zizkioten. Esan ziotenean, 50 urtetik gorako gizon bate jada ez daukala olako kontzentrazio gaitasunik.
eta hobe duela memoriak idatzi, fraide gazteentzako eredu. Berak ez zuen protestatu, baina pentsatu zuen santu izaetera deitutako gizon batek gauza hobeak dituela egiteko, memoriak idaztea baino. Eta kontzentrazioaren kontu hori ere beste arranokeria bat iruditu zitzaion. Baina gaia atera izan diotenean isilik geratu da, kontzentratuta. Eta pentsatu du nahiko lituzkeela ikusi 20 urteko fraidegai mukitsuak kontzentratuta. Pentsatze hutsarekin irribarre memeloa irten zaio. Lukak arrastietan jartzen dituen pelikula italiar ergel horiek sortzen dutenaren antzekoa. Fray Ceciliok pentsatu du ume sotonazale horiekin gogoratuta kontzentrazio bakarra lortzen dutela hondartzara eramaten dituztenean eskurtsioan. Eta neskaren bat ikusten dutenean hondarretan etxanda Solomo guztiak bizitan. Hori gertatu zen kostaldera joan ziren azkenekoan. Hondartzan behan zegoen malkarandi batean azpian eta noski, urrun demonio zegoen neskatoa, baina fraidegai batek berehala jakin zuen indietoeren alaba zela. Behar bada izango zen, behar bada ez, zeolako distantzian. Hondartzako puntu beltzura neska bat zela jakiteak ere bazuen nahikoa meritu. Indietoren alaba, esaten zuen bada fraidegai hark, eta denak giratu ziren puntutxo ura ikustera. Eta harrigarriena denek ikusi zuten indietoren alaba, zehetasun guztiekin. Baita Espainean ondoan omen zuen orbantxoren bat ere. Batek esan zuen ahoz gora zegoela eguzki baietz, beste ezer esan barik. Eta orduan indietoren alaba zela konbentzituta, fraidegai guztiak barandileara joan ziren harineteketan. Eta ia jauzi ziren denak amildegian behera, barandilla eta guzti hondartzaraino. Horregatik uste du Fray Ceciliok kontzentrazioaren aitzakiak ez duela balio. Berak ere gustura jakin nahiko zukeen arren hondartzako puntu beltzura benetan indietoren alaba ote zen eta hala izanek gero Espainen Ondoko urbantxoa non zegoen zehazki eta batez ere bainujantzia hori-horia ote zen ala okrea eta. Bidaia aprobetxatuz belaunak ere gustura aztertuko zizkion eta monasterioan ez geratzeagaitik eta betiko aurpegiak parean ez ikusteagaitik paseoan irteten da. Eta lan dendatik joaten da, errotara zahar bat zegoen lekura. Arrastietan tabernara joaten da, gaztetan hartu baitzuen ohitura hori arrastiro anistxoa edatearena. Eta gero, fraide egin zenean ohitura errotu egi zeukan eta ezin izan zioten debekatu. Eta alase segitzen du, baina errota zaharrera ere joaten da. Gaur, hondarrak baino ez daudean, harriak han eta hemen, baina harritzar horietan gustura egoten da. Zehain zuzen ere antxe bete zituen bere misio biak. Belatze lehenengo eta txolarreak gero espezie bi horiek evangelizatzea erraz ematen du, horrela izan da, baina egon zaitez urtebete hor belauniko. Errezoan belatzen txilioak entzuten, harik eta euren hizkuntza ikasi arte, eta gero hasi berbetan eurekin eta esaiezu jangoikoaren nahia dela eurak eta kristautasunean sartzea eta hori dena. Ze belatzen hizkuntza. Pazientzia apur batekin ikasiko duzu, eta gero hasiko zara berbetan txirrik eta fritz. Eta
Hori tira baino gero konbentzitu belatz edo txolarre bat kristau bihurtzeko diren txoriburuekin. Eta nor da jaun goikoa, galdetzen dute beti lehenengo galdera. Zuek sortu zituzten eta ikusten duzuen guztia sortu zuena. Eta zergaite sortu ginen ongia edatzeko. Ongia edatzeko, bai, munduan gauza onak egiteko. Eta aspertzea bagara, ongia egiten ez zara sekula aspertzen. Eta zuek beti egin behar duzue ongia. Beti, bai, beti. Baina noiz arte, zeolakoaren batean gozea ere sartuko zaigu edo logura. Ongia edatu behar duzue, bizi zareten artean, bizi garen artean, orduan ez gara biziko betiko, ez, noski, beti betiko ez, baina zeuek esan duzu eta beti edatu behar dugu ongia, bai, baina beti, ez da beti da hil arte. Hil, olakoaren batean bai zoritxarrez eta orduan zertarako sortu gaitu gero egin bagara. Ongia edatzeko lehen ere esan dizuet, eta guk zer irabazten dugu horrekin, jaungoikoaren magalera joatea. Zer, hilko gaituenaren magalera, eta horrelako ezekin dezakegu apurtxo batez norren pazientzia erretzen duen lehenago. Ze handiak gutxira beratxe eltxo bat ikusiko dute eta antxe joango dira bila, eta gero berriz etorriko dira zugana eta zaingo dizute. Zure aurpegia ezaguna egiten zait. Así. Que ya está. Olako jende modua evangelizatzea edonor ernegatzeko modu zorolana da. Eta txolarrek okerragoak dira. Zesartotxoen bidez komunikatzen dira. Eta imaginatu Fray Sisillo sotanarekin salto txikiak ematen duen edadearekin. Eta oso evangelizazio formala. Baina tira, lortu zuen belatxek eta txolarrek baietz esaten zioten. Bihurtuko zirela kristautasunaren edo hori esan zuen Fray Sisillok. Ikusi bestela orain txolarrek gaetik saltoka. Salto bi aurrerantz, bat eskumarantz eta beste bat eskerrerantz. Gurtxaren seinalea. Eta egia da, baina goitik ez diote beste misiorik eman eta horregatik irteten da paseatxera errota zaharrera zikieraz txiliotxo batzuk egitera belatxekin. Gaur, errota joan denean, mutil bat topatu du. Harrietan jarrita gazta jaten. Gustu baduzu, esan dio mutilak, eskerrik asko. Erantzun dio Fray Sisillok eta zati bat hartu du. Ez aiz etortzen txarritan ez da? Ez, lehenengo aldia da. Kanpotarra? Bai. Fray Sisillok errota izendakoaren hormaren kontra jarri du, bizkarra. Errota, zuan antxina, ni gaztean intxera, esan dio. Ez, sakiak ogi ona ote zen alagu ginen gozetuak. Batzuek ziotek, ema errekako urak hobeto mugitzen zuela harria, eta hortik ogi ona. Orain, pontea eman egiten ditek ogia. Herrian bertan, baina eskazagoak duk edo, igual ez zaukagu lehenengo gozerik, emango beste zati bat mesedez. Pontea emako kina, Agio Montano deitzen da. Sartzen zaokindegira eta tripak urtu egiten zaizkizu, hango usainarekin. Agiok 40 urte inguru ditu. Eta hilerik ez. Buruan, zebularra galtzeko moduko basoa da, eta lasa ibiltzen da okindegian. Ere, basotxa biztan gerritik gora ezer jantzi barik. Beroagatik dio, berak. Labetatik irtetean bularra distiratzu izaten du. Izerdiagatik, eta gorri beroagatik, eta burua soilean zikatzen ditu eskuak. Batzuetan, gauez freskatu egiten du. Orduan Agiok, zerbait jantzen du goitik. Alkondara zuriren bat normalean, eta paseatxera joaten da, edo tabernara. Beste batzuetan, gauez zinemara joaten da, duzanera, pelikula amerikanoak ikustera. Agiok, beti eskertuko dio egun batean okindegira joan eta esan izana. Gauerdian nahi baduk ator zinemara, baina ez esan inori. Hori esan zion Lukak. Agi hori grazia egiten dio pelikula amerikanoak. Olako misterioarekin ikustearen kontu horrek ze debekatuta baleude zikiera. Jendeak txaten dio Lukari. Noiz jarriko dituk pelikula amerikanoak. Florentzian jartzen ditiztek eta inguruko herri guztietan ere bai.
Linarin ere bai, galtzen du Lukak interesatuta. Bai, Zanpieron ez, noski, bai, han ere bai, Pelagon ere bai, klaro, aukera zabala zagok esaten du Lukak. Herri guztietan erantzuten du besteak. Orduan, zertarako jarriko ditiat ponte eman, eta etorri bezala joaten da zinemazalea. Ezin ulertuta, zede abru sartu zaion buruan Lukari. Olako pelikula zantarrak ipintzeko eta alboan usteko. Esate baterako Olivia de Havilland edo Errol Flynn. Ikusten duzue, esaten die gero lagunei zinemazale zoro horietako bati handafuerako soinekoa eman ostean. Jendeak gorrota die nire pelikulei. Negozioan ezin da hobeto joan. Lukaren estrategiaren berri ondoko lagunek bakarrik dute. Beste guztiek uste dute Lukak zinema italiarraz miresten duela, eta gauza bera uste dute antza ministerioek ere, bidali dieten diploma barregarriak agerian usten duenez. Eta berak pozi dago, bere estrategia betetxan ari da. Hori dio Lukak. Gero eta jende gutxiago doala bere pelikula ikustera, eta gero eta gehiago kanpoko herrietara pelikula amerikanoak ikustera. Esaten du hori seinale ona dela. Ponte emako jendea amorroa hartzen ari zaiola gobernuari, eta dena bera jartzen dituen pelikulen gandik. Hori dio, jendeak mekanizko bitxi hori daukala buruan. Pelikula txarrak etengabe ematen bazaizkio orduan herria gobernuaren kontra altxatet dela. Jendea nazkatuta dagoela pelikula italiarrekin. Behin eta betiko ikusten dutela euren burua bertan, eta pozik dabil Luka. Ondo doa negozioa, esaten du, beraz. Agio Montanok okinak barre egiten du kontu horiekin. Arrarra jotzen dio Lukari. Esaten dio pelikula italiar larregi ikusten dituela eta kasko aput bat loka duela. Baina gero Lukak esaten du gauen saiotxo bat izango dutela. Eta lagunak zineman biltzen dira. Eurak eta huts pinportak ere bai. Pontea eman lotan dagoenean. Zartzen dira ezer galdetu barik, ze pelikula den edo noizkoa galdetu barik. Lukak proiektorea pizten du, argia sortzen da eta pinportak ikusten dira. Pantailan lehioa agertzen da eta pelikula ikusten dute, ezer esan barik. Gero, altxatu eta bakoitza bere etxera joaten da, iraultza egiten ari diren zentzazioarekin. Eta horase doaz egunak pontea eman. Ona gazta, ona, esan dio Fray Siciliok mutilari. Nire emandak Toskanako gazta eta txianti botirako bat. Eta pasatuko diat irabete beste ezearen beharrik barik. Eta evangelizatuko ditiat, esan txori bat. Kukua, erantzun du mutirak. Evangelizatuko ditiat kukuak hilabetean. Txianti apur batekin eta honen munduko Toskanako gaztarekin. Ez da Toskanakoa, esan dio mutirak. Piezanekoa da. Piatzentza egin du oihu fraideak, eta besoak zabaldu ditu. Piatzentzako aiz beraz. Banengoan ni azentu arraro hori, ez naiz piatzentzakoa, esan dio. 4 urte pasatu ditut piatzentzen lanean, eta aurretik beste 2 Grenoblen. Baina urrunagokoa naiz, edo nintzen, berdin dio horrek. Urapur bat, galdetu dio mutikoak. Ziklistek izaten dituzten bidoi horietako bat zorrotik ateratzearekin batera. Fray Txitxilio begira geratu zaio, eta bidoiak kendu dio eskueratik. Nondik demonio, galdetu du. Bidoi bat da, ziklista handi batena. Basekiet arranoa. Gero Fray Txitxiliok zorrotz begiratu dio mutilari. Nondik ezagutzen du Gino? Mutila arraro sentitu da. Pentsatu du edozer erantzuteko aukera zuela. Esate baterako Gino eta bera putetan ibili zirela Otrantoko kaian. 3 egun eta 3 gau deskantzu barik. Ea nork irauten zuen gehien. Eta azkenean Ginok diru askatu behar izan zion mutilari segitzeko indarra bazuen, baina dirurik ez. Eta orain Ginori Otranton utzitako diruaren bila datorrela Pontea emara. Esan al izan dio, aldiz erantzun dio.
Tourreko etapa bat batera korritu genuen. Ziklista iz beraz. Ez Piacenzakoa, ez ziklista. Ikustenan urruneko dorrea, arbolen artean, bai. Ponte Aemako eliza, antzezago Ponte Aema. Mutilak baietz egin dio buruarekin, bazekiela lehendik ere. Gino Ponte Aemakoa duk, antxe bizi da, baietz egin du berriro. Zenbat urte ditu? 21. Ginoko 30, 29 laster betetzeko, zuzendu dio mutilak. 1914koa da, uztailaren 18koa. Oraindik ez da iritsi 30era. Frai Txitxillok goitik bera begiratu dio mutilari. Askotxo dakik mukitsua izateko. Gero pentsakor geratu da. Piacentzatik beraz, bai, azken laburtak Piacentzan, bai jauna. Orduan jangikiko duk zenbatgarrena geratu zen 1939ko Piacentzako zirkuituan mutilak barre egin du fraidaren jokoarekin. Erantzuna asmatuta ala asmatut barik mutilak Gino ezagutzeko asmoa dauka. Eta badaki lortuko duela, ez duela asmakizun txepelik behar horretarako. Ez da alferrik ibili azken urteotan ara ona lanik makurrenak eginez. Lauso zibildu eta Ponte Aemara heltzeko. Ez, erantzuna asmatuta alabarik, fraidaren laguntzari esker alaura barik Ginoren gana helduko dela badaki, baina mutilak irribarri egin du eta erantzun du. 5. Fraidea lurretik altxatu da, gero txanoa jantzi du eta bidoia jabeari bueltatu dio. Goazen Ponte Aemara, esan du azkenean. Mahastiak eta mahastiak zeharkatu behar dira Ponte Aemara heltzeko. Ponte Aemak beste gauza batzuen artean, zubi bat dauka Aema errekaren gainean. Ura astiro pasatzen da bertatik, paperezko barkoen abiadura berean, eta soinurik ere ez dauka ia. Espada hanka puntetan dabilen errekarena eta zenbait lekutan arroken kontra klaska doan intxaur oskol naufragoarena. Ema errekaren ertxak bikoteka okupatzen dira arrastiro. Eta zuaitzen azpietan jolas molasak izaten dira nagusi. Zubia zeharkatu behar duzu, beraz, herrira sartzeko. Eta errekan beste ertxera helduta lehenengo etxeak ikusiko dituzu. Edo ez, seguzkia badago kordeletatik. Zintxilikatutako izara garbitu berriek ez dizute harago ikusten utziko. Baldin eta Libornotik datorren haizeak ez baditu apur bat dantxarazten eta orduan bai. Berriz ere ikusiko dituzu etxe zuriak teilatu gorri egin. Leiotik leiora berbetan ari diren gizon lodibi, atxo batzuk atarian mamarretan, umeak baloien eta ustaien atxetik korrika eta bat edo beste emarantz datorrena arrantzara. Antxe esan du Frai Zizilok kalera amaierako taberna bat seinalatuz. Barruan, zabaitik zintxilik, euliak harrapatzeko tirak guztiz beltztuta jada, horitasunerako tarte barik dena egoz beteta. Hormetan Gino Bartaliren argazkiak, bizikletaren gainean itxurak egiteko 38ko tourreko podiuma. Batali berbake gozon, mendate baten gora. Eta Bataliren aurpegi azkenik estudioko argazkia apur bat albo sartuta irribarri inozokoa. Frai Ziklok sorbaldatik heldu dio mutilari. Ez egin kasurik. Paleotorekin garatuz gero ikusiko orduan bakarra txiantia duk. Pablo erantzun du Pablo Kalaskotak. Ez paleto. Bakoitzari berea jaungoikoaren legea esan du tabernako Ugazabandreak. Pauleto, tokatu bazaizu, Pauleto. Okerragoz daude Afrikako beltzak dituzten izen estrainoekin. Aizu, protestatu du Pablo. Pauleto baino lehenago tokatu zitzaidan Pablo. Pauleto iumotxeando in Italia. Hasi da abesten Ugazandrea ogia hartzen zuen bitartean. Arrastiko txandako fabrikako langileentzako mokaduak prestatzen. Italiar txoroak esan du Pablok eta txiantiari begiratu dio, lagunari begiratzen zaion moduan. Ugazabandreak erdi-erditik eta kontu handiz moztu du ogia.
oso astiro, labanak ogian egindako zirrikituaren barrura begiratuz, aldika. Gero ogiaren zatibiak apartatu ditu eta harretaz aztertu du mamia. Zuria eta usain honekoa. Andreak muturra okertu du. Atxamar txikia sartu du gero ogi erdietako baten mamian, eta gauza bera egin du beste ogi erdiarekin. Gaur ere ez, esan du gero. Pablok txiantia bakean utzi du. I ere kontu zibili, esan dio Pablok mutilari. Ze ez aiz italiarra, ez da? Ez, erantzun dio, apur bat urrunekoa. Ba ibili kontuz, eta tabernako jendea seinalatu du. Jota Saudek, segituan bataiatutako haute berriro. Tira, Pauleto, esan dio Fray Siciliok. Berriro diok, iez engoen eta bataiatuta. Eta askoz hobeto bizi ninduan pertsona kabales inguratuta. Gero mutilari egin dio berba. Ez dakik ze jende moduaren artera sartu aizen, ire izenarenak egin dik edozelan deitzen aizela ere. Roman, esan du mutilak. Unetxo batez isilik geratu dira denak, oso une laburrez, baina Romano, bota du barra ondoko gizon batek, Romaniño, proposatu du mahai bateko bakartiak. Romantxiero, esan du beste norbaitek, larregi lotxatu barik. Romaneto, erabaki du Ugazabandreak, eta ogia mosteko labanarekin kolpe bi joditu mahaian, adierazteko horixe dela hain zuzen Romani tokatu zaion izena, eta ez dagoela atxera bueltarik ez bestelako alegaziorik. Ikusten beti igual, hasi da Pablo Zarataka. Ni Pauleto i Romaneto. Aurreko batean etorri zuan mutil bat inguruetako zein neska aurdun utzi zituena, eta harri zioan Penereto, imaginazio falta galanta horixe. Gezurra protestatu du Ugazabandreak, labana dantxatuz. Gogoratu ginori ginetatxio jarri niola. Bai, hau sartu da esatera urruneko mahaiko bakartia. Nahikoa lata eman ostean ginetorekin. Ara bestea memoria historikoarekin, erantzun du Ugazabandreak arro. Ba ez ahaztu gineto deitzen genionean tourra ere irabazi zuela. Moztu du Fray Siciliok. Gineto izen barregarria jarri zenionean 1937an tourretik erretiratu egin zen. Eta gero, 37ko urrian, ondo gogoratzen naiz zebelatxek fede krisi bat izan zuten. Ba, 37ko urrian batxar egin genuen. Gogoratzen eta ginetatxio hieten zen, baina ez zuk aukeratuta espada denok. Eta horrengo tourra hasi irabazi zuen, gehiago identifikatzen zelako izenarekin. Jendea isilik geratu da, gero segitu du Fray Siciliok. Eta Pauleto tira, eta Romaneto hain txarto ere ez, baina gineto gutxiagoatik joan da jende infernura. Hostia, que alto. Gero barraren kontra jarri da, atera niza emakumea. Protesta egin barik atera dio, izi-izirik. Romaneto, beraz, ekin dio berriro Pablok. Ziklista baldin baiz, ez duk irabaziko tourrik. Ez naiz, baina, erantzun dio Romanetok. Orduan igual irabaziko duk, esan durruneko maiakoak. Niri esan zidak baiet ziklista dela, eta ona gainera, sartu da Fray Siciliok. Ginorekin tourrean ibiletakoa. Ez duk izango, postu da Pablo. Nongo selekziotan? Ez, benetan, ez naiz ziklista. Bestearen moduan esan dik. Ni ez naiz ziklista, zelan zenura. Ginok askotan kontatzen duena? Galdetu Pablo, Trousier. Erantzun du Romanetok, 6 urte lehenago de Groeningek kontutakoa gogoratuz. Andre Trousier. Hori, Trousier, ez naiz ziklista esaten zian eta gero dena irabazi. Esan du Pablok. Zenbat karrera irabaziko duk, keba 20 urreko etapa batean sartu nintzen eta abartalik. Ginok bidoi bat eman zidan. Romanetok bidoi atera du zorrotik. Bidoi hau. Eta denbora pasatu da 6 urte eta hemen daukat bidoia, beti alboan. Inork ez dio erantzun. Ematen zuen gehiago jakin nahi zutela eta Romanetok segitu behar izan du. Etapa hartan lider jarri zen. Grenoblen, esan du norbaitek, Romanetok baietxe egin du buruarekin. Gero segitu du, baina hurrengo egunean zubi batetik jauzi zen, eta jertxe horia galdu zuen, handik gutxira. Eta une horretan tabernako Ugazabandreari begiratu dio, erretiratu egin zen. Urruneko mailako bakartiak gehitu du. Gineto izen barregarriagatik.
eta Andreari begiratu dio amorruz. Gero Fray Zizillori begiratu dio gizonak, baina fraidea lurrera begira zegoen. Une batez Fray Zizillok burua altxatu du, eta Pablo Kalaskotaren begirada topatu du bidean. Ez zen erretiratu izenagatik, esan du Romanetok, eta edalontxe guztiak isilek geratu dira. Euli bat itxatxita geratu da Zabaiako tiretako batean, eta askatzeko ahalegina egin du. Mussolinik agindu zion erretiratzeko. Beste niz bat, agindu du Zizillok. Ik non entzunduk hori? Galdetu du Pablok. Hori gauza jakina da, erantzun dio Romanetok. Asko jakitea da, ba, esan du Pablok Zintiari begira. Ginori buruz ez dizut gezurrez esango, dena dakit, bota dio Romanetok, baina segituan konturatu da lotsatzeko moduko erantzuna dela hori. Probando. Espera, Aquí. Pablo zuzen begiratu dio. Milano San Remo noiz geratu du ondoren, 39 eta 40. Aurten, 5. Iaz, 11. Lombardia, 36 eta 39. Pablo kardo apur bat edan du. Norok saltzen dio esnea? Galdetu zion gero. Ginori buruzko gauza importantea galdetu ez uzkeriak. Esnea ez du uzkeria, erantzun dio Pablok, eta txinantia ahora ulbirdu du. Romanetok ezin izan du erantzun. Libiak, esan du Pablok. Romanetok ez ulbertu. Bekokia tximurtu du. Esnea, Libiak saltzen ziok. Azaldu dio Pablok, lasaiago, eta Gino erretiratu zuen izen lotsagarria zuelako. Ez ahaztu. Fray Zizillok barre egin du kolkorako, eta inork ez du ezer esan denbora batean. Askotan entortzen da taberna honetara, galdetu du azkenek Romanetok. Pablok kolpetxo bat jo dio bizkarrean. Hainbeste gauz importante ere ezekien beraz, esan dio. Zera bilpresa sala, Romanetok erlojuari begiratu dio. Gaur ez baduk izango dut bihar, esan dio Pablok. Ginok ez dio ies egin. I ere antzera ibili gintzen, Pauleto, ez hasi orain pazientzia lezioak ematen mutikoari. Absetu dio Fray Zizillok. Berdin sartu gintzen ate horretatik eta argazkiei begira geratu gintzen. Zelan zen zurekin etorri zen beste ura, galdetu du Ugazabandreak. Miguel, erantzun du Pablok. Miguel Souro. Mitzele, hori da, gogoratu da Andrea. Zorionekoa bera, esan du Pablok. Mitzeleto deitu baino lehen egin izan alde. Ondo eginda gainera. Gizono ezagutu eta buelta. Nondik zetozten galdetu du Romanetok. Pablok txiantia altxatu du berriro. Ire moduan geudean gu ere, nondik gentozen ondo jakin barik. Ze etorri itsasotik gentozan, baina gure herria portuan zuen. Pablo pentsakor geratu da, eta duk edo igualez berdin ziok. Ardo gehiago eskatu du gero. Gu marinara gintuan, Miguel eta biok. Mundua korrikatuko Portugaldak bi, punta batetik bestera, dena korrituta. Hango kaiak eta Aragoko palmondoak eta onantzagoko tabernariak dena ezasun. Ez genian ezer gehiago ikusteko, ezadak leku bat. Siberia esan du Romanetok. Ikusita Guatemala, ikusita Manila. Baita, ikusten munduko leku guztiak genitian korrituta. Orduan zer bururatuko eta Miguelek esan zidan periodikoa erosi behar genuela. Eta nik pentsatu nian zirokoren batek jo zuela Miguel eta aldrebestu zela betiko. Eta esan nioan, zertarako notiziak nahi badituk, oa portura eta enteratuko aiz. Eta berak, ez, hemengo berri bakarrik ez diat jakin nahi, munduko berri ere jakin nahi diat, eta jendeak hor zehar zer egiten duen. Eta egun horretan
periodiko batekin etorri zuan barkura. Hasi gintuan irakurtzen, eta han zeudean munduko osoko agintariak, zineko izarrak eta tira badakit jende klase hori, eta Miguelek esan zidan. Aukeratu pertsona hauetako bat, edozein, eta ni hasi ninduan erretratuak begiratzen horria pasa eta pasa, harik eta tipu sudurroker bat topatu nuen arte, eta zan nioan. Hauze, bera, eta emak bakea. Baina ez zidan bakerik eman. Hasi zuan notizia ura irakurtzen eta esan zian, Gino Bartali, ziklista, bere ezagutxera joan behar diago. Eta horra hasi zuen jokoa, ze hori zuan jokoa. Kontuan zuan Bartali topatzea, baina barkuak eramaten gintuan lekura joanez klaro. Zeguk bagenekian Italian topatuko genuela Bartali, baina barkuak eramaten bagintuen Indiara edo Brasilera. Orduan antxe galdetu behar genian. Aizak, ezagutzen du Gino Bartali eta pentsa Brasilen zelan jakingo zitea esaten zitean. Ezakiat nor den, baina behin pelikula italiar bat ikusi nian, eta pelikula kontatzen ziguan. Eta horrela ibili gintuan mundu osoan, harik eta azkenean Italiara etortzea tokatu zitzaigun arte. Baina Italia luzeak duk, eta gu bere puntan portura gintuan. Katanzaron han behan, eskilaze golkoan. Eta 4 edo 5 egun baino ez genitian libre. Badan, trenean sartu eta ponte emaraino etorri gintuan. Hortik aurrerakoa harin kontatzen duk. Gino ezagutu genian eta Miguelek zoro horrek. Eskua eman zioan, esan zioan. Itzela da zu ezagutza, eta bueltako trena hartu zian. Galdetu zidan nik zer egin behar nuen, eta nik erantzun nioan ez nekiela. Hainbeste buelta mundutik tipo hau ezagutzeko, eta gero eskua eman da bueltako trena hartzea ere. Eta hemen geratu ninduan. Hasieran txorakeria bat iruditzen zitzaidan Miguelen joko ura, periodikoarena. Baina gero hainbeste historio entzun genitian Ginori buruz azkenean gogoa sartu zitzaidan tipoa ondo ezagutzeko. Eta hemen geratu ninduan. Eta hemen nago orain ere. Trago batez amaitu du ardua. Eta ara, Gino goiti bera ezagutzen diat. Romaneto begira geratu zaio, pentsatuz Ginori buruzko guztia kontatuko diola orain. Baina Pablok ardua amaitu du, eta mailatik altzatzen ere hasi da. Ordua heldu zaiola eta keinu adieraziz. Eta galdetu dio Romanetok. Zer eta? Begiratu dio Pablo karrituta. Gino goitik bera ezagutzen duzula, eta ez didazu kontuan ezer berari buruz. Palmaresa galdetu du Pablo. Palmaresa badakit, beste zerbait eguneroko bizitzan zer egiten duen edo. Pablo konplizatea handiz hurbildu da Romaneto dengana, belarri ondora eta inork ez entzuteko moduan egin dio berba. Putxa eta gorotxa ik eta nik bezala berdin gero agur esan dio heldu berriari eman dio eskua eta gogorazi dio. Zenbat gaitz egin dezakeen izen txar bat izateak Romaneto, tourre galtzeraino pentsa. Maitxe egin du Romaneto, arrazoi duela irten baino lehen Pablok galditu dio. Non egingo duk lo gaur, Romaneto Fray Sicilio begiratu dio, zer erantzun jakin barik. Nahi baduk monasterioan esan dio Sicilio, Romanetori ondo irutu zaio. Ondo da, esan du Pablok, baina konto zibilial bada zehar horrekin. Bidean ahala egintzen bada evangelizatzen alde egin korrik eta ez geratu piazena heldu arte. Gorri demonio erantzun dio Sicilio, egunen batean ere evangelizatuko haut belarritatik helduta Jainkoa lagun, Sicilio Jainkoa lagun, bota dio Pablok barreka, bestela jai duk nirekin. Kalean argia da oraindik, baina arrastia ondo sartuta doa.
Monasterioraino ibilialdi luzea dago. Lehenengo izarak pasatu eta gero zubia oneskora ema errekaren ertzeko txokoak betikta egon dira zirriz. Tabernatik irten direnean Fray Ziziliok erabaki du gaur ere saiatu behar dela asmatzen nortzuk diren erreka bazterreko zizirrigileak. Adi begiratu beharko du. Egunero entrenatzen da Gino, galdetu dio Romaneto zubiaren erdian zeudenean. Bai, Gino lehenengo erreka bazterrera etorri zean izango zitian 12 urte edo. Ala, uste diet behin txat eta 12 urterekin nor etortzen du ona. Orain nor ere ez. Orain 12 urterekin idearik ez zaukate. Ez ditek ulertzen zeraitik neska txiza txarrita egiten duten. Uste ditek alferrak direra. Ginoren garaina artista zituen. Dena sekiten neska kontudenak eta bazekiten zertara etortzen zen erreka bazterrera. Ez oraingo moduan, baina orduan ere 12rekin ona etortzea gauza itxela zuen. 12rekin etortzeko artista ez izan behar zuen genioa. Edo bestela deabroa baino okerrago. Eta Gino basuan genio esan nahi diet, eta apur bat okerra ere bai, eta ez zuen mozola orain ere ez, eta lehen ere ez, zekarri zian neska puska bat. Nongoa da Florentziakoa, pentsa, kapitalekoa izango zitian 18 urte baita. Eta Gino 12 pentsa, bibotearen lehenango hautzen arrastorik ez supurpean. Baina neska galanta eraman zian zazia artera. Arrapasak gero konfetxatzera etorri zuen, herriko elizara lehenengo eta monasterio gero. Baina ez da mutu zegoelako eta okerra mutila. Etorri zuen inbidia ematen, herriko abedari lehenengo eta niri gero. 12 urte arrapasa. Madre mía. Monastirera joateko bidearen alboetan maastiak eta maastiak daude infiniteraino edo ia. Egia da asko erretzen duela? Asko, neska asko eraman zitian geroztik erreka bazterrera. Eta gero, Oskarren tailerean hasi zuan edo igual ordurako hasita egon zuan, ezakiat. Gero mesetara etotzen hasi zuan, sartu zitzaion mesetarako gerina eta igandero agertzen zuan eta hori gazterik. Kristau egin zuan, petoa kristau fina iganderokoa. Errosa egunero. Eta gero, 37ko tur malapartu hartan, errekara jauzi zuan, eta bertan seko hiltzea bizirik segitzea baino, errazagoa izan arren, ez zuan hil, eta esan zian jaungoikoari eskerzela hori, eta jendea zoratu egin zuan arduan. Idolako hori izan zuen, mundua guztia hasi zuan mesatara joaten. Baina gaur, kopio horrekin, denak ahaztu dituk Elizarekin, zeburuan sartu ziek italiarik honen ateoz eta gorriz betetakoa dela. Bera ere horrelakoa delako, ateoa. Eta 6 urte baino ez dituk pasatu. Zer izango ote da 40 urte barru? Orduan bai, orduan berauniko torriko zaizkida goikoak, eta eskatuko zidatek evangelizatzeko txori klase gehienak, ze jendea ez badu erizara bakardantxioren bat joan dadin gutxienez. Nik bidaian gora ikusi nuen lehenengoz, Gino. Bidania non zegoen ez duzu jakingo, klaro. Entzun diat, jendeak berba asko egiten duelako, entzun diat Gino fascisten aldekoa dela. Igual, ni ezakiat, importa ere ez. Eta ez diat esango aldekoa denik, baina kontrakoa denik ere ez nik ezin esango. Baina igual zidak. Ero zelan ere, gauzak ez zaudek hau alarregi zabaltzeko moduan. Ezaten baduk Mussoliniren kontrakoa izela, irak egindik. Eta alderantzizkoa esaten baduk, orduan ere argi ibili partizanarekin. Eta nena duk izilizik ibiltzea. Eta larregi ere ez pentsatzea. Ze pentsatuz gero, igual asmatuko duk, eta asmatzen baduk, jakiten baduk norena den errua edo, zein den irtenbidea, orduan isilik eratuko behar aiz derrigorrez. Eta argi zagok. Beraz, azkenean isilik egon behar du, ala, isilduko haute bestela. Eta behartuta isiltzetik eurekabuz isiltzera aldea zagok. Bala baten aldea deskuidatzen baiz. Eta bera horrera joan eta esateko ezer pasit bururatzen, lasai. Zigarroren bat eskeniko dik eta isilik pasatuko duzue ordu pare bat. Ezin duk imaginatu zenbat zigarro ere daitezen ordu pare batean Ginorekin. Muinotxo bat pasatuta, Fray Txitxiliok besoa luzatu du. Hortxe duk, inguru ederra, Altamanteko monasterioa. Apur batean antxe geratu dira.
muinotik begiratuta ematen du mundu osoa dela olakoa, berdea. Txiantiz bestea. Arago eta arago ere mahatxiak daude, begiek gehiago ematen ez dute lekueraino. Fraide burusi batek zabaldu diatea. Kontxo, esan du fraideak, Romeneteori begira harrituta. Egun argitan? Eta segituta burdinezko giltza handi bat atera du, Frai Txitxiriok ezezko keino egin dio eskuarekin, gordetzeko giltza hori. Fraide buruzuria zalantzan geratu da une batez ezin ulertuta. Marco, no me imagino. ¿Cómo me subo? A ver, echa un poco para allá. Pues entró. Eskerrik asko. Bai, kontxan da, beste bat zuzatzen dut. Ja, egunon, ohartxu bat, bale? Ontxe Benguetxeko institutuak agondira irakurtzen, doin zuen txanda da, bai? Elezaldeko institutua. Kamaran dago eta streamingetik ematen ari gara, orduan eskertuko dizueke apur bat mikrofonoa eta hurbilduko bazenute, bale? Apur bat hurbildu eta metik horra, bueno, zuena da txanda, ez dakit norden lehenengokoa. Bueno, Gabi da lehenengo. Bueno, Gabik irakurriko digu. Komunak, zelen galetute, komunak sartu zaeten leku horretatik hortxe bertan daude, bale? Orduan, batek joan behar badu, irakasleen baimena uste dut izango duela, suposatzen dut, eta...
Listo, hasi, bai? Venga, ba. Libre dagoen gelaren batean egingo du lo, azaldu du Frai Txitxilok. Fraide buruzuriak orduan irribarre egin du urduri eta buruarekin erreberentzia txiki bat egin dio Frai Txitxilori. Erreberentzia urduria hori ere, eta segituan gorde dau giltza eta beste bat atara dau, txikiagoa. Lotxatuta, fraideak ez dau jakin ora begiratu ere. Tranquil, esan dio Txitxilok, eta fraide buruzuriak romanetori egin dio oraingoan irribarre, baina tranquilago, Txitxiloren esanak aginduak balira bezala berarentzat. Barruko freskotasuna larregizkoa iruditu zaio romanetori, kanpoko mahaztietako epelarekin kontrastean. Frai Txitxilok esan dio, nigaitik nahi beste geraitek hemen, baina honena izango dok, bihartik aurrera beste leku batekin pentsatzen hastea. Pontea eman bada, hobeto. Hartara, Gino ere hurbilago izango duk. Hau aparte gizago kire moduko gazte batentzat. Eskua sorbaldan jarri dio. Tranquil, bihar pentsatuko diagu. Romanetok baietz egin dio. Eta orain, ondolo egin. Goizean, Romanetok ez dau lenguan asmatu. Apur batean, oso labur, musikako hogean zegoela ere pentsatu dau. Kukuaren teiatupean. Gero, kianti usaina sartu zaio leiotik, eta argi berdea, argiak intentziorik ez balu bezala, maztietan paseatzen ibili dela disimulatzeko. Aurreko hormako gurutzea ikustean konturatu da bengoan monasterio baten dagoala, altamentekoan, Toskanako hiriburutik paraje. Armosuan hurbildu zaio Frai Txitxilo. Gauean pentsatzen egon nauk, uste diatonena Signora Mariaren gana joate izango dela. Ezindik esan ezetz, zaharra duk hori bai, eta bakik zaharrekin pazientzia apur bat ere behar dala. Zaku bete pazientzia egia esateko. Baina ezindik esan ezetz, ze bakarrik zagok, tira, txofer zoro hori aparte utziz gero, ze aparte usteko modukoa duk, beti neskekik pentsatzen. Ez, beti neskekin ez, beti neska batekin pentsatzen dik, baina hilda zagok, hildako neska batekin pentsatzen dik, baina berari berdin ziok. Zute batean kizkailita hil zuan, sekula eriotza eskazagorik, baina morroiak astiro itxaroten ziok neskari, han, farola baten ondoan, eta hori duk Signora Mariaren txoferra, ederra fitxajea. Eta hi joan da, Signora Mariak baietz esango dik, konturatuko delako, ez aizela txofer mandeuli horren modukoa. Eta hi ere, ondo ibilikoa izan, ze ez diat esan, auzo horretan bizi duk Gino ere, egunero ikusiko duk, behintzat. Signora Mariak atea zabaldu duenerako badaki nork jo dauen atea. Ez dago izaten askoz ere zeregin hobeagorik gortinetatik begiratzea baino. Lehen bai, aspaldi izaten zuan zeregin hoberik, baina ia akordatu ere ez da egiten. Eta ikusi ditu Txitxilo eta mutiko bat etortzen. Bai, zuen. Egunon, Maria, esan dio Txitxiliok. Kolore ona duzu, makillajea erantzun du. Romanetori begira, koloreteak kenduta. Ez zenuke gauza bera esango. Igual enterratu egingo ninduzun. Hasi haiz ezagutzen ez da? Galdetu dio Txitxilio Romanetori. Beti kezaka. Kalera gehiago irten behar zenuke, Maria. Ba, dena daukat ikusita. 82 urte asko da hori. Etxe barrua ere nahiko ikusita izango duzu, eta hor sartuta zaude beti. Signora Maria apurtu bat pentsatu du. Mesatara noa domeketan, eta ia egunero jateko zerbait erostera, beti ere ez. Eta gero oskaz etortzen zait bizitan, eta liburuei buruz egiten dugu berba. Paseotxo bat edo, siesta ere ez da txarra, mutiko hau ekarri dizut, aspaldi utzi nuen kezua, sexua. Txitxiliok eta Romanetok biek batera lurrera makurtu dute begirada, barrea disimulatzeko. Egia esan, konpainia egiteko baino ez dizut ekarri, gero zeuk ikusi, zuk ostatua eman eta berak konpainia hori da tratua. Ondo bizi naiz bakarrik.
mutikoarekin hobeto. Begi politak ditu. Zelan deitzen da? Galdetu dio Fray Siciliori. Zelan deitzen aizen, esan dio Siciliok Romanetori. Romaneto, erantzun dio Siciliok. Romaneto esan dio Siciliok Signora Mariari. Romaneto pentsatu du Signora Maria ez nuen sekula entzun. Eta zenbat urte ditu? Sicilio Romanetori begiratu dio. Urteak? 21. Entzun duzu. Esan dio Fray Siciliok Signora Mariari. 21. Esan behar duena baino ez du esaten, Olakoa izango da igual. Panorama ederra. Txoferra zoroa eta apopiloa izila. Hartuko duzu, orduan? Galdetu dio Fray Siciliok. Duda barik, erantzun du Signora Mariak. Fray Siciliok kolpetxo pare bat jo dio, bizkarrean Romanetxori. Irribarrez. Nongo azara? Galdetu dio Signora Maria, eta betiko zalantzan bera etorri zaio Romanetxori nongoa ote den behar bada pasatu dituen leku guztiak aipatu beharko lituzke. Musika eta algorta eta bordele eta Grenoble eta Piazenza eta Galibier eta Altamanteko monasterioa eta bere bizitzako beste leku guztiak. Horregatik erantzun du. Bete egiten duen moduan. Urrunekoa. Hain gazte? Harritu da Signora Maria. Zorbalda altxatu ditu. Romanetok. Zerratik joan zinen etxetik, galdetu Andrea. Etxea, beti etxea. Galdetu izan balio, zerratik joan zinen tira. Baina ez, beti etxea aipatu behar, beti erroak non dituzun jakin behar, sustraiak, nongoa zaren eta nongoa zehaztu behar hori. Indarrez, dezerrotu zaituztela azaltzeko aukerarik eman barik. Esan nahi dio Bart monasterioa izan dela bere etxea, ohe eta armozua eman dioterako. Eta galdetu nahi lioke Signora Mariari ze baldintzak gehiago behar dituen leku batek etxetzat hartu desazun. Ohe eta armozua jakin, aski ez badira. Eta beraz, esango lioke sekula ez dela joan etxetik, baina Andrea begiratu du zain. Eta Andre horik erantzun simple bat nahi du. Zerratik joan zinen, Romaneto zerraitik etxetik joan. Gerragatik, erantzun dio beraz. Gorria zinelako, umean nintzelako, zuzendu dio Romanetok. Eskuarekin keinu egin zio Signora Mariari zertzeko etxera. Siciliok pentsatu du ordua dela bueltatzeko. Norenak dira maazti horik, galdetu Romanetok legetik begira. Signora Maria kafea prestatzen ari zaio. Burua giratu du leiho aldera jakiteko ze maaztiri buruzari den. Zehazteko beharrik balego legez. Izan ere, leihotik ikusten diren maazti guztiak ere eta ikusten ez direnak, baina badaudenak denak dira dirrujeroenak. Dirrujeroenak, zan dio Signora Mariak. Behar bada entzungo zenuen berari buruz. Romanetok ez egin du buruarekin. Bai gizona azaldu dio Signora Maria. Entzungo ez zenuen ba? Gero ogia mosten hasi da. Zati txikitan kafetan sopak egiteko. Orgiaren erdialdera heldu denean oso kontu zebaki du. Gero mami aztertu du eta buruarekin ez egin du. Txakur pelarri luze bat zuaizpean erdiloten dago. Karamelu kolorekoa da, baina jabeak mandorla izena ipini zion. Esaten duelako almendra kolorekoa dela. Batzuen iritziz kanela kolorekoa da. Txistu hotza entzun da mahatzetatik. Txakurrak erne jarri ditu belarriak eta momentu batez zarantzan egon da joan ala ez. Berriz etzateko keinua egitera joan da, baina bigarren aldiz entzun da txistua. Segituan, altxatu da oraingoan zarantza egin barik, hariniketan txistu egin dioten lekurantz. Mahastietan jarrita hartzen duen neskek ere entzun dute zelan datorren saltoka hor nonbait berdetasunaren erdian astiro bezala. Arrastiroko iruneskak ikusi ditut. Azkenean, arrastiro bezala mokaduratxoaren aitzakiaren lurrean jarrita eta euretako baten altxorra egin du salto. Ezagutzen zaitu, Libia esan du batek, beti nahi du zurekin.
Muturrean eta berarekin atzean aska egin dio Libiak. Bai, Kanela, egia da hori, eginda nirekin nahi duzula. Txakurra hankaz gora jarri da. Olgela Libiarekin altxoan. Kanela, agindu dio olako batek eta txakurrak altxotik lurrera egin du salto. Eta erne geratu da Libiaren begiak. Agindu zehaztxako baten saio edo. Beste neska barreka hasi dira. Olakorik, izen aldatu eta kasu batean dizu. Esan dute, eta nork esan du izen aldatu diodala, galetu dio Libiak. Gero basuago egin du. Aldatzekotan di Rullerok aldatu zion. Kanela kolore dagoen lekuan almadrean kolorea ikusita. Beste neskek alboetan begiratu dute benetan zaila den arren Toskanako mahastik zihila handianen mahasti horren jabe topatzen bezalatan. Libiak poltsikoan sartu du eskua eta gerezi bat atera du. Gero saskitik mahats ale bat hartu du. Esku batean gerezi eta beste mahatsa gordetan, txakurraren parean zabaldu ditu eskuak eta Kanela begira geratu du. Orain aldetxo berdeari, orain anpolari gorriari usnatu ere patxadaz usaindu ditu. Eta azkenean, Libiari ostean ere begiratu ondoren gereziak jandu, miskikerian ibili balik. Gero, milakaren eta mahatsi arago gizon batek oihu entzun du. Mandorla Kanelak belarriak altxatu egin ditu, begiratu dien eskei, baimen askatu bezala eta joan eginda. Atertzerako bezalako ziztuan. Libik eta bere lagunek eginda dute txokoa mahastia artean. Altamandeko monasterio ikusten du urrunean. Berde gehiago eta gehiagoen artean euren txokotik. Eta arrastiak gau itxura hartu nahi, baina oraindik ezin duenean. Masteriko lan amaitu eta antze jartzen dira. Leku eskutuan delako eta edozen buruz egin dezakelako berba. Basu ala ere eta babestuta sentitzeko direla inork topatuko egin duten leku horretan. Libiak ez daki zergatik jarri zioten izen hori. Libia, baina gustatzen zaio. Libia Bukova. Askotan petxatzen duen izena eta abizen horiekin tranquil izen zitekela Errusiako edo hurrengokoa. Amairu urte bete zituen arte ez zuen jakin bere abizena italiarra zela, ulitik bera italiarra. Riestezkoa. Italiarra ez zenik ere ez zuen sekula pentsatu. Egia esan sekula ez zuen pentsatu abizen bat nonbaitekoa izan zitekenik. Eta marka ezartzen zionik bere jabeari oneko edo txarreko baina marka. Berak ezekien. Aitak esan zion egun batean, esan zion. Entzun ondo, eta betiko gorde. Zu italiarra zara, edozer esan dizutela ere italiarra zara. Bada aitak hori esan zion, ahotsa urdurituta esan eta besoetatik indarrez helduta ia Libia astinduz. Baina neskatoa ez zen larregi larritu. Ze lehendik ere bazekien italiarra zera. Eta ez zuen ulertzen komeria ura guztia, aitaren urduritasuna eta ama alboko gelan zotinka. 1958 amaieran aldera izan zen, urtea igualez, baina amaiera aldera izan zela ondo gogoratuko du. Beti Libia, bidaia osoa pasatu baitzuen gerezi eske, eta amak esaten zion isiltzeko. Esaten zion. Ez dago gerezirik garai honetan, eta Libia pentsatu zuen garai arraroa zela hura. Gerezirik ez bazegoen, arrazei buruzko lege apur bat lehenago sortu zen, eta reinak familiaz betetzen hasi ziren. Libia batzuetan ahalegina egin behar du bidaia arekin hasteko. Gehienetan
ezin du, eta gogoratzea beste erremediorik ez zaio geratzen. Triestetik Altamanteko monasteriora trenera. Libia gurasoak eta beste mutiko bi. Libiaren neba txikienak. Libia galdetu zuen asko falta da, baina ez zioten erantzun. Nora zioazen ere ez zekitelako. Urrun, beste barik urrun. Araze eraman nahi zituzten umeak urrunera, medikoa zen aita, irakaslea ama. Dirurik ez zitzaien falta. Triesteko etxea handia eta epela zen, bat ere barik geratu ziren legea promulgatu ostean. Libia galdetu zuen, zergatik italiarrak bagara? Ama zerbait esatera joan zen Libiaren gana, baina aitak belarrira abisatu zion, ez du lertuko. Ama gehiago hurbildu zen neskatoaren gana, esan zion, juda gara. Ez zuen ulertu, monasterio batean utzi zuten umetako bat, beste batean bigarrena, hirugarrenean Libia, Altamantekoan. Neben berria ez du gehiago izan, gurasoak hilda egongo dira honezkero, hori uste du Libia. Esan ere egingo lieke gustura maaztietako lagunei, barrua askatzeko arrastiro bezala txokoan jarrita. Uste dut nire gurasoak hilda daudela, baina ezin dut olakorik esan. Badaude gauza batzuk eta ustea da bat. Barruan gorde behar dituzuna. Bereiziki inguruko denek uste dutenean Libia eskola deitzen zarela, horrela agertu zarelako beti jendearen aurrean, eta uste dutenean dudarik ez dutenean beste italiar normal bat zarela, iragan normalekoa eta etorkizun normalekoa. Triesten barik Arezon edo Sienan jaiotakoa normal italiar guztiak jaiotzen diren moduan. Libiak pentsatu egiten ditu gauzak, baina ezin ditu esan. Urte osoa pasatu zuen Altamanteko monasterioan eskutatuta. Egun batean esan zioten dena prest zegoela, eta gau horretan irtengo zirela maaztietara, eta egoteko prest. Dokumentu berriak erakutsi zizkioten. Argazkikoa bera zen, monasterioan bertan atera zioten kamera txiki batekin. Baina izenekoa ezen bera, Emilia Romusi. Hori ezen bera, eta las esan zuen, ez naiz ni. Fraideak elkarri begira geratu ziren artega. Dokumentu hau duzu orain, sartu buruan ondo, Emilia Romusi. Horrela deitzen zara, Romusi, Emilia Romusi. Aitarekin gogoratu zen, zu italiarra zara esaten, edo zer esaten dizutela ere italiarra. Eta erabaki zuen ezetz, bera gau horretan ezela irtengo, dokumentu berri bat prestatu beharko ziotela, eta 5 ardura ziola monasterioan beste urtebete pasatzea ere. Eta ezetz, bera ezela Emilia Romusi. Fraidek galdetu zioten ze izen nahi zuen. Badaudela izen eder askoak, Marina edo Inez. Baina Libiak esan zuen Libia. Arriskutsu egia, abisatu zioten. Aukeratu beste bat, erraz gogoratuko duzuna, edo zein, zurekin bat datorrena. Libia esan zuen berriro, eta Fraidak dokumentuak bildu behar izan zituen etxita. Azkenekoz begiratu zion Libiari, galdezka, baina neskatoa lurrera begira zegoen, isilik eta geldi, eta gau hartan ezin izan zuen munduratera. Ardo garrafoi baten ipurdian sartu zuen dokumentua Fraideak, kristalaren eta zumezko sarioaren artean, azpi-azpian. Garrafoi hori gero gurri batean sartuko zuten, garrafoiaren gainean garrafoi gehiago jartzeko. Gurdizainak bazekien nori eraman garrafoien azpiko garrafoia, eta batez ere azpiko garrafoian eskutatutako dokumentua. 15 egun beranduago itzuli zen Gurdizaina, monasterioa ardo zornitzera. Kaminoan atorra beltzek alto eman zioten. Galdetu zioten zertan ari zen, eta berak ardotan, eta ea garrafoi horiek agindu zioten gero. Gurdizainak garrafoietako bat zabaldu zuenean, barrura begiratu barik ere nahiko klaru geratu zen ardoa zela barrukoa. Eta ondo, esan zioten, oso ondo. Gurdizainak burua makurtu zuen. Inoiz ezin da jakin norainoko amorroa izan dezaken zerbait bilatu eta aurkitzen ez duenak. Oso ondo, esaten zuen atorra beltzetako batek, borra eskuaren kontra joz eta gurdiaren inguruan bultaka ibiliz. Pauso lasailegiekin. Ustu gurdia, esan zion. Gurdizainak garrafoi guztiak lurrera jaitsi zituenean. Esan zioten guztiak zabaltzeko.
eta lurrean hilaratan jarritako garrafoiaien tapoiak bana-banan zabaldu zituen, eta txiantiak atzera begiratu barik egin zuen salto. Tantaka edo zainka, kristalean irristatuz edo airean iesi. Gero nagusiaren keinu soil bati erantzunez, atorra beltzek borrak atera eta euretako bakoitzak garrafoi hilara baten aurrean jarrita, amorrua askatu zuten kolpeka, eta ez ziren geratu harik eta bakoitzak bere hilarako garrafoi guztiak txikitu zituen arte. Beste ezer esan barik joan ziren handik, oihurik edo barrerik egin barik. Gurdizaina kristalzati guztiak bildu zituen, garrafoien lepoak batez ere, 1000 zatitxo berde lurretik. Azkenean, garrafoien ipurdiak bildu zituen, nahiko osorik denak ere, zumeari esker. Eta horrela, heldu zen Libiaren dokumentu faltsua altamantera, eta Libia eskola izatera pasatu zen. 14 urte zituen, Fray Zizilok esan zion. Hemendik aurrera gogoratu eskola zarela abizenez. Inoiz norbaiti entzuten badiozu, buko bazaten ez giratu, ez begiratu ere. Gero, agiri berria eman zion. Gauez, atera zuten monasteriotik, beste 5 edo 6 juduekin batera. Maastietan barrena ibili ziren gau osoan. Munduan zegoen berriro eta italiarra zen, berriro. Handik denbora luzera, kasualitatez, jakin zuen Mussoliniren abizenetako bat, 3. edo 4. Bukoa zela, eta dardara sentitu zuen. Esan du Libiak, kanelari ere gustatzen zaizkio bereziak. Beste neskek inguretara begiratu dute, badaezpadan. Libia ondo gogoratzen da gerezien kontu horrekin. Oraindik tristen bizi ziren, berez, egun horretan gertatutakoa ez zen larritzekoa izan, baina artean Libian eskatoa zen eta ulertu zuen. Edo hobeto esan da, ulertu ezarren hiltzatuta geratu zitzaion euren eguneroko bizitza zela normala. Libia gereziak jaten ari zen, amak merkatutik ekarritakoak ordubete lehenago. Eta aita sartu zen etxean. Egunero moduan ordu horretan, eta jaka kendu eta Libiaren gana joan zen. Gerezi bi hartu zituen, txorten eta guzti, eta belarritik zintzilikatu zituen, dindirriak bailiran, eta atzetik Andrei plantak egiten hasi zen, ibiltzean imintzo handiegiak eginez, belarritako arrakada gorri eta gozoiekin bilin bolonka mugituz. Nor naiz, galdetu zion Libiari korridoraren atzera eta aurrera antzerkia eginez. Aita, esan zuen Libiak. Ez, erantzun zion aitak, ama naiz. Libiak ere gerezizko belarritakoak jantzi zituen gero, eta gauza bera egiten hasi zen, bera ere zarataka esanez ama naiz. Aita amaren gana joan zen eta esan zion, Mussoliniren azkena, gereziak eta mailukiak marikoien kontuak direla. Debekatu egin ditu, galdetu zuen amak, duzea horretaraino hel zitekenik guztiz sinistu barik. Ez, erantzun zuen aitak, momentuz ez, bakarrik esan du marikoien kontua dela. Eta olakoetan irtenbidea erraza izaten da. Edo debekatzen dira gereziak, edo debekatzen dira marikoiak. Zer da marikoia, galdetu zuen Libia korridoretik. Orain Libiak eta bere lagunek mastietako lan amaitu eta sasoia bada arrastiro jaten dituzte gereziak. Mussolinik bere iritzia eman zuenetik leku batzuetan, herri txikietan esate baterako, zaila dago aletxoren bat topatzen. Eta Libiak ginori eskatzen dio Florentziatik ekartzeko. Eta kotxez joten da hurrengo egunean bertan maleteroa bereziz betetzera. Egun batean geratu egin zuten. Esan zioten jaisteko kotxetik eta zabaltzeko maleteroa. 3 otarre zeramatzan gorri-gorri. Nor da ba gure marikoitza galdetu zuen polizietako batek. Eta algaraka hasi ziren dena. Gino Bartali erantzun zuen Gino. Eta kolpean isildu ziren. Orduan txebiratu zioten lehen aldiz arpegira eta azkenekoz. Berba gehiago egin barik, Ginok maleteroa suabe itxi zuen eta torra beltzek errepidean galtzen ikusi zuten. Eta Libiak Ginori esaten dio, zebera ez doa, ez da inoz joan eta gogorik ere ez. Bera gustura dago ponta eman, eta Lukak edo beste dozeinek esaten badio, berak eramango duela kapitalera paseatzera. Libiak erantzuten du ezetz, eta ez du esango zergatik edo esaten badu ez du egia esango, ezin duelako. Zegia esango balu, aitortu beharko luke Florentzian jende asko dagoela, eta igual bere neba txikiak ere bai, kasualitatez topatuz gero ondo gauza ederra izango zen. Baina argi, dagoena da janez gero bila ibiliko zela begiradarekin. Hori baino ez zuela egingo, bila eta bila ibili baino ez. Zer eta azkenean nebarik ez topatzeko eta gainera kapitalarekin ez disfrutatzeko. Eta ez dago kerragorik bila ibili eta ez topatza baino, uste du Libiak.
Beraz, ponte eman geratzen da, eta esaten du ez daukala astirik. Eta inor ez da ausartuko kontrakoa esatera. Badakitelako egia dela. Nahiko lan egin duela Lidiak urteko goiz guztietan esnea banatzen eta bilketaren garaia denean batzartean arrastietan. Dirru geroren berri, gaur eguneko berri ez daukaia inor. Masti horrek guztiak eskuratu eta txaleta baino gehiago jauregia dirudiena, eraiki zuenetik oso gutxitan izaten daren berri. Igual, egunen batean, herrira joan dela bere kotxa ikusi dutela udaletxearen parean aparkatuta. Olako gauzak jakiten dira noizean. Olako jendarekin gertatzen da egunen batean albistera helduko dela Bart hil zen esango dute. Eta hori izango da bere berri izango den azken aldia. Eta horrengo egunean aurrekoaren berdina izango da. Eta aurrekoaren berdina. Segun horretara arte hilda bezala egon da. Eta egun horretatik aurrera berriz hilda. Diferentzia handia dago, baina ez da apenas igarriko. Garai batean gehiago joaten zen udaletxera. Alkateari aginduak ematera. Hartara lursal bat edo lizentzia bat gehiago lortzeko. Orain ere batzuetan, baina lehen maizago. Orain gobernuko kideek ez dute batzarrik egiten Dirruyeroren etxean. Baina garai batean diotenez, bazeuden asteburu batzuk jasan ezinak zirenak. Ze igual pisu handiko agintariak etortzen ziren Dirruyerorenera. Eta ponta aema kotxe beltzez betetzen zen. Eta ora bizi izan zutenek diote ezin zela paseatu, erreka bazterretik poliziek 3 bider geratu barik. Hori lehen, gaur, Dirruyero kasualitatez topatzen baduzu, ozen esango dizu. Niri ez didate zer oparitu, izerdiarekin lortu dut dena. Eta alde batetik egia da, nekazari txikiei lursaia kentzea izerditan hasteko moduko kontua delako. Eta gezurrik ez dio Dirruyerok, ze oparitu ez diote zer oparitu. Izatekotan lapurtu egin du. Eta edozelan ere, dena izerdiarekin lortu duela dioenean, ez du larregi zehazten noren izerdiarekin izan den, eta ezin da esan, Dirruyero gezurretan aritzen denik. Mendiak erakutsi zion olakoa izaten, edo behar bada lehendik ere olakoa zen, eta mendiak azaleratu zion izaera hori. Zuetani, biok, mendien gora bagoaz kantinplora bakarrarekin, eta hilzorian bagaude, biotako batek edan beharko du ur hori. Ze konpartituz gero ez dugu izango ur nahikoa. Eta batek edaten badu, gutxienez bat hori salbatu egiten da. Eta amaitzen du. Eta ez izan dudarik, nik bizirik segitu nahi dudala. Urte batzuk pasatu dira, baina garai hartan aipatzen zenuen Dirruyeroren izena, esaten zenuen Pietro Dirruyero, eta jendea zoratu egiten zitzaizun. Ez ardoagatik, ze oraindik ez zuen masti erdirik ere, espadamendian egin zituen balentriengatik. Sonatuena dudabarik, Zerbino mendia, Meithorn zeruraino doan orratz hori igo zuenekoa, bakar-bakarrik eta gomazko abarkekin. Laino artean, noski, ze Meithorn beti dago lainotan, tontorrean ez bada egalean, baina beti lotxatuta. Hain ederra izan da lotxatuta egon badaiteke, behintzet. Dirruyerok erabaki zuen Suitzara joan beharko zuela tren hartuta, marrazki batean ikusi zuelako, Zerbino kasualitatez. Zerbino izeneko gaietetan metalesko kasan. Eta kasan, Zerbino mendia erliebean zegoen, eta ukitzen bazuen arrakala guztiak sentitzen zituen, eta lainoa ukitzeko aukera ere bazegoen, hori ere erliebean zegoelako. Eta arnasa matxinatu egin zitzaion Dirruyerori. Sentitu zuen ez zitzaiola arnasarik pasatzen zamatik behera, topea zaman balego bezala, eta hatz kolpe txikiak hartu behar izan zituen derrigorrean. Marrazkiaren aurrean seko hilko ez bazen. Orduan erabaki zuen joan behar zuela, eta gomazko abarkak hartu zituen. Eta eskalda hori eginda urte batzuk pasatu zituen. Europako mendiak korritzen arrakasta eta bere gomazko albarkekin. Baina egun batean Espainian zegoela dena bertan behera ustea erabaki zuen. Dena utzi eta mastitxo bat erostea. Eta zuhaizpean galtzea betiko horrela beste barik goizetik gauera. Egun horretan Bulnesko Naranjo mendiaren hegalera joan zen
inguruko baserritar bati astoa eskatuta, eta heldu zen, eta bizikleta bat topatu zuen mendiaren orkatilean, haitzaren kontra jarrita. Dirrujerok gora begiratu zuen, eta haitzaren behera apurka-apurka jaisten gizon bat ikusi zuen, eta dirruiero geldi mutu zur gizonari begira. Halako batean lurrera heltzeko metro pare bat falta zitzaizkionean, txarto egindako gizon luzeak saltotxo bat eman zuen. Dirrugerori iruditu zitzaion Alejop ere esan zuela gizon truskilak, eta lurrean jarri zituen oinak. Eta zer da kontua, Dirrugero konturatu zen gizon luzangako oinak jarri zituela. Bai lurrean oinak hain zuzen, setipoak galtzetinak baino ez zituen jantzita artileskoak. Polita mendia, esan zion gizonak, tranquil, eta bizikletaren atzean utxitako abarketak janzten hasi zen, apur bat gatza, hori bai. Eta Dirrugerok gora begiratu zuen eta haitz vertikala ikusi zuen. Eta gizonari begiratu zion eta artilesko galtzetinak ikusi zituen. Eta esan zion, baina galtzetinekin, galdetu zion gizonak, despistatuta. Galtzetinekin, bai, goraino, Galtzetinekin goraino, bai, goraino, bai, baina zelan, bromatan hasi eta badakizu, goraino esan zuen gizonak sorbaldak altxatuz. Hasieran pentsatu dut, igoko ditut 10 metro, aber zelako hasiera duen. Eta abarketak kendu ditut, badakizu, komodoago joateko. Eta heldu naiz nahi nuen lekuetara eta gustura geratu naiz. Baina begiratu dut, bera eta gatxagoa iruditu zait, berantzu joatea gorantz baino. Eta orduan gorantz segitu dut. Eta apurtxo bat gehiago eta tontorrera heldu naiz. Tontakeriak, odela egin dut. Dirrugero isilik geratu zen, odolez betetako galtzetekin zuriei begira. Gero bostegoa luzatu zion. Dirrugero Pietro italiarra, giratu zuen gizonak burua. Beste zerbaitetan pentsatzen egon eta gero Pietro Dirrugero esan zuen gizonak. Eta bostegoa eman zion Andres Espinosa arrastion. Eta Dirrugerok erabaki zuen kito egin zuela nahikoa eta bazela ordua mahastitxo bat erosi eta mundutik desagertzeko. Eta bera desagertu zenean bere txiantia agertu zen, eta orain alderantziz doa. Orain jendea ez da inbeste zoratzen bere izena entzunda. Espada bere ardoaren izena entzunda. Andres Espinosa hura nondik ibiltzeko den aldiz batek daki. Igual txiantia edaten egurrezko ostatu batean. Baina esan bezala, ospea Zerbinorekin lortu zuen Dirrugerok. Elkarrizketa bat egin zioten, eta galdetu ziotenean handik zer ikusten zen, Pietro Dirrugerok erantzun zuen. Itsasoa, mendi asko, lainoa eta urrunean itsasoa. Zelan itsasoa? Bai, hangoitik itsasoa ikusten da. Beranduago, Maternon puntara teknologia handiagoak eraman zituztenean, zientziaren zehaztasun osarekin jakin ahal izan zen handik ezin zela itsasoaren arrastorik usaindu ere egin. Gezurra zela hangoitik itsasoa ikusten zenik. Hasieran jendeak esan zuen Dirrugero ez zela heldu tontorrera. Baina laster usatu zen zurrumurru hori ere. Espedizio batek Dirrugerok tontorrean utzitako astoia jaitsi zuenean. Galdetu zioten, zergaitik gezur hori? Ez da gezurra, erantzun zuen. Nik itsasoa ikusi nuen. Ezin da, azaldu zioten zientifikoki. Ezin izango da, esan zuen Dirrugerok sorbaldak altxatuta. Baina itsasoa zen, eta olatu batek zipristin egin zidan gainera. Seguru, nik ala ikusi nuen, edo igual ez nuen ikusi, baina itsasoa zen seguru. Olako azpilokoak egiten dizkizu pozak. Horrela erantzun zuen. Eta jendeak ez zuen ondo ulertu, baina apurtxo bat bai ulertu zuen. Mandorla. Entzunda, berrizili. Mahastietan, baina ordurako txakur. Ondo entzunda zeukan lehenengo agindua, eta saltoka agertu da.
Kaiate. Dirrujeroren parean, belarrien atzean lastanak jasotzeko. Gero, dirrujerok mahatsale bi hartu ditu lurretik, bakoitza esku batean gorde du eta olako batean eskuak txakurraren muturrera eramanda kolpean zabaldu ditu. Eskumakoan mahats ale bat eta eskerrekoan mahats ale bat. Txakurrak mahats ale bat aukeratu du. Goizeroko lehenengo lana Libiarentzat guardia kantinaz kargatza da. Lehenago, oraindik ilunetan, dirrujeroren beste langileren batek behiak jeitsi eta kantinak prest uzten ditu. Eta Libiaren txanda da orain. Lehenengo printzekin. Beraz, kalera irteten denean, iaigarri ere ezai egiten. Printzen artean beste printza bat. Astoa jartzen du guardiari tiraka eta badoa. Dirrujerok uniforme jarri zien bere langile aspaldi. Artean 3 langile baino ez zituenean. Emakumeentzako bat eta gizonentzako beste bat. Toskanako arropa tipikoak edo zelan ere gizonen galtza bombatxo urdin biziak. Belaunen azpian ez du lotzen direnak. Hankak bordatutako galtzerdiekin estalita. Goian alkandora zuria bordatu gorriekin. Figuratxoak eta irudi geometrikoak gehienak gorriak edo urdinak. Buruan kapela lastozkoa. Emakumeek gona beltz luzera eraman behar dute. Ia lurrerainokoa. Soia baina elegantea. Aspaldi batean igandetako arropa izango zena Toskanako nekazarientzat. Eta atorra gizonezkoenaren antzera. Zuria baina figurarik bakoa. Eta gainetik mantelina koloreztu bat zetazkoa. Apur bat zailtzen duena esnea banatxaren lana, baina koloreztua azken batean. Eta badoa, astoari jarrita urdiari tiraka, eta ponte aemako txokoetan galtzen da. Atarietan topatzen dituen ontziak betetzen. Gogo bereziz uzten du esnea Ginoren etxeko atarian, beti bestei baina apurtxo bat gehiago, eta postu egiten da entzuten duenean karreraren bat irabazi duela, munduko bazterren batean, bere esneari esker. Entzun duenean edo zuenean, ze aspaldi da karrera importanteen partez gerra baino ez dagoela. Esate baterako Parisen edo Milanen. Masek 1929an irabazitakoaz geroztik ez dagoelako turrik. Eta azken giroa kopik irabazitakoa izan zelako 1940an. Batek daki noiz arte pentsatzen du Libiak. Ez daki. Ez du ur handi horretan sartu nahi. Baina kalean sarri entzun du hau dena laster amaituko dela. Amaitu behar duela. Derrigor. Badirela urte batzuk gerra hasi zenetik ez badela ordua. Eta badela ordua. Jendeak dio gauez eta irratia emisore urrutikoenetan entzunda aliatuak etorriko direla. Sartuko direla inglesak itsasoz eta amerikarrak airez. Suntzituko dutela suntzitu behar dena. Eta ukitu barik utziko dutela Ponte eta Emako plaza. Zubia, monasterioa eta Italian dauden beste gauza on guztiak. Eskulturak barne. Eta Libia ametsetan hasten da eta pentsatzen du amerikarrek hegazkinetik botako dituztela pelikulak. Bobinak handiak airean lukak har ditzan. Arrastietako pelikulak Italia hartzar horien partez egia balitz. Jendeak hori esaten du, baina inork ez daki benetan aliaturik datorren eta. Baldin badatoz, hain bomba harrigarriak ote dituzten. Etsaia nor den bereizten dakitenak. Eta beraz bombek ez badute bereizten fasisten, eskertziarren eta mitxalengaloren eskultura baten artean. Orduan ezin da jakin etsaia etxean dagoen ala kanpotik datorren. Ala biak diren etsaiak eta bietako inori ez zaion asko inporta bombetatik iesi ibili beharko duen jendea. Esaten dute, halaber, Mussolinik
ez daukala lehengo indarrik, eta igual alderditik botako dutela. Partidu barruan ere jendea kontra omen duelako. Ez dakit. Libiak ez daki hainbeste. Berak dakiena da ginok ezin duela turritik ez gilerotik irabazi. Bere familiaren berri ez duela izan azken urteotan. Eskalatzaile izandako fascista boteretsu batentzat ari dela lanean eta abizena aldatu duela. Libia eskola. Eta ezin du burutik kendu bera Libia bukoba dela. Eta ez du burutik kendu nahi ere. Ohore apur hori delako haurtzarotik geratzen zaion gauza bakarra. Hori. Eta begi marroi ederbi. Libiak pentsatzen du. Ni Parisen biziko banintz, deituko nintzateke Libia Bukobina. Eta dantzari errusiarra izango nintzateke. Paseatzera joango nintzateke lurreraino heltzen den gabardina batekin. Eta Sena ibaian bustiko nituzke hankak. Hori baletarekin funtziorik izango ez nuen egunetan. Hau da, astean 4 aldiz. Ze ostiral, larunbat eta igandetan dantza egin beharko nuke. Soineko eleganteekin eta pitxi garestekin nik ikustera joango ziren emakumeen aurrean. Gizonen aurrean ere bai, baina ez nintzateke hainbeste fijatuko. Ez dituztelako eramaten olako galak soinean. Baletera doazen gizonetatik gehien gustatzen zaidana da gero loreak bidaltzen dizkizutela kameriona. Libiaren eguneroko bizitza, ordea, urrun dago zenan hankak bustitzetik. Ginok erakutsitako postaletatik ezagutzen du Paris. Eiffel dorrea eta Trokaderon izoskiak dituen postu bat, aurrean ume bat duena goza aurpegiz izoskiei begira. Libia, Parisera eraman dezakezu, begiak zapi batekin estalita, eta postu horren aurrean utzi eta begiak ilustu. Baina umeaz badago ez du lekua ezagutuko. Eta hori da Paris Libiarentzat. Eiffel dorrea eta Trokaderoko postua umearekin eta gin nokturra irabazteko erabili zuen herria. Bestela, mundu askorik ez du ikusi. Ez bada Lukaren arrastietako pelikula txarretan, baina hor agertzen denari ezin zaio mundua deitu. Pelikula horiek ez dira eta ostatik gore irteten eskalabriatik bera. Batzuek esaten diote aldatzeko bizimoduz. Agiok esate baterako. Agio Montanok okinak esan dio gaur. Zatoz nirekin, neska, ederto biziko gara. Libiak besoak bitxartu ditu eta erantzun dio. Eta ze balet klase egin behar dut zurekin, Agio, Parisen biziko bazina sikiera. Egun osoa, dantzan pasatu nahi baduzu ere, ni posik. Eta zer egingo dugu, hogeitik bizi? Gurditik, kantina bat jaitsi eta Agioren ontziak bete ditu. Ze orduan beste neskaren bat etorriko litzaizuke, goizetan esnea partitzera. Eta berarekin maiteminduko zeinateke. Eta nik ez dut nahi olakorik. Ez nintzateke maiteminduko, erontzen dio Agiok. Apur bat seguru baietz. Ez da apur bat ere. Apurtxo bat zikera, ez. Eta neskak irribarre egiten badizu, Agio zalantzan geratu da. Ikusten, esan du Libiak. Maitemindu egingo zinateke. Zurekin baino gutxiago erantzun du Agiok. Eta hogitxo bat oparitu dio Libiari. Libiak erditik moztu du kontu handiz. Gaur ere gerezi bakoa galdetu dio etxita. Baina maitasun handiz egindakoa, erantzun dio Agiok. Bereziki zuretzat. Niretzat eginda, eta gerezi barik, aserretuaren plantak egin ditu Libiak. Egunen baten, goizago altxatuko naiz eta prestatuko dizut 23 gerezikoa. 5, 7, Libiak irribarre egin du. Egun horretan, berriro galdetu zureken bizitzen joatearena. Esan dio, Agiok emandako gogitxoari agenga. Eta. Mussolini gereziak aipatu zituenetik, hori gertatu eta hurrengo goizean Agiok erabaki zuen gerezi bat sartuko zuela egunero ogi baten barruan. Ogi bakarra ehunka ogiren artean, eta norbaiten eskuetara helduko zela. Iraultza egiten ari dela uste du Agiok. Lukak ere uste duen moduan, pelikula txar horiek jarrita. Eta
Ta beste denek ere uste duten moduan. Oskarrek eta Ziziliak eta Pablok, bakoitzak bere neurrian eta moduan, baina iraultza. Libiak azkenerako usten du beti goiko auzoa, eta gustuz. Zeberak goiko auzoa bizitatuko luke lehenengo. Ginori esnerik freskoena usteko, baina astoak ezin izaten du kantina guztiak beteta doazenean. Gero bai, gero gurdia pisuz apur bat arintzen da, eta goiko auzora heltzen da esnea. Ginore nera, Lukarenera edo Sinora Mariarenera. Aldatzeko farola bakoitzaren ondoan arrasti lore sortatzoak ikus daitezke lurrean. Luka ibili da bart, antza neskekin berbetan. Inoiz Libiari ere ematen dizkio loreak, eta eskatu dio berarekin bizitzea joateko. Goiko auzora heldu denean, Sinora Maria etxetik irteten ikusi du, mutil gazte bat zeraman alboan. Sinora Mariak ez ditu agurtzen herriko neskarik politenak. Esan beharrik ez dago ez duela Libia ere agurtzen. Burua tente mantentzen du aurrera begira, eta inorez balego legez pasatzen da neska gaztearen albotik. Romaneto, esan dio Romanetok Libiari albotik pasatzean. Eskua burura eraman eta txapela kentzeko keino eginez. Eta bera Libia, erantzun du Sinora Mariak. Sakar eta Romanetoren besotik tiraka une batez ere begiratu barik albora aurpegia zurrun. Gero aldatz behera joan dira. Oskarren tailerrean gaur ez dago lan handirik. Bizikleta zahar bat ekarri diote lehen, kuadro apurtuta soldatzeko, besterik ez. Sarritan motorrak eta kasurik arraroenean traktoren bat izaten da, esku artera heltzen zaiona. Kotxeak oraindik gutxi, eta garai eskasetan jakina jendeak edozer egiten du diru batzuk aurrestearren. Arrazoiz gainera. Eta gero eta gehiago dira bizikleta konpontzen ikasi dutenak, eta ez dituzte tailerrera eramaten, gauza larriren bat ez bada behintzat. Oskar Casamontik deskubritu zuen Gino esan du Sinora Mariak, ozen, tailerrean sartu direnean. Oskarrek burua jiratu du heldu berriengana, eta segituan altxatu da, bere gurasoen ostean, azaldu du Oskarrek. Beti esaten du gauza bera, esan dio Sinora Mariak Romanetori. Horrela delako, lehenengo amak, gero aitak eta gero nik, baina eurek mediku nahi zuten semea, eta nik esan nien ezetz, ziklista zetorrela. Beraz, zeuk deskubritu zenuen ondorioztatu du Sinora Mariak. Bestela gaur ezen izango ziklista, eta Romaneto ere ezen gurekin egongo. Ze Romaneto Gino ezagutzera etorri da. Romaneto beraz, galdetu du Oskarrek. Bai, erantzun du mutilak. Oskarrek alegina egin du Romanetoren bat gogoratzeko. Nazioarteko pelotoian zerbait heldu zaiolako belarrietara, ziklista omen dela. Romaneto zer gaiago galdetu dio. Romaneto Alberdi, esan dio, harin. Ze selekziotakoa? Zer? Selekzioa, zein? Turrean, zer selekzio? Erantzun dio Romanetok. Erdu jakin ze erantzun. Une batez apur bat galduta egon da. Ziklista handien argazki jolastuz hormagi begira. Ze selekzio? Nongoa? Belgikakoa, erantzun du azkenean. Belgikako selekzioa. Koño! Pentsakor geratu da Oskar. Ze urte? 1927, erantzun du Romanetok, birritan pentsatu barik. Oskarrek erdu denborarik behar izan. Silberre Maez, Felicien Berbake, Ulbert Deutor, Marcel Kin, talde ona, bai jauna. Alegindu arren, ez zaio etorri Romaneto Alberdirik. Eta de Goenig, Edgar de Goenig, gogoratu hasi, dio Romanetok. Oskarrek ezetz egin du buruarekin. Ez dela akordatzen, baina hala izango dela. Selekzio hartako kide batek badio. Oskarri aurpegi ezaguna egin zaio. Hala ere, Romanetorena. Ziur aski Lukaren pelikula batean ikusi zuen. 1927ko Turrekoan. Gero, Signora Mariari begiratu dio, eta orduan gogoratu da zertara etorri den Andrea tailerrera. Ez mutila erakustera. Maila gainetik liburu bat hartu du. Ederra liburua, Signora Maria, eskerrik asko. Signora Maria kontu hartu du. Atxamar bien larregiko presioa
liburua apurtzeko aski balitz bezala. Izenburua begiratu du, Damian Herman Hesse. Jada, ez zen gogoratzen zein zen Oskarri utzi zion azken liburua. 15 egun pasatu dira, eta horretarako memoria handia izan behar da. Agendan, apuntatuta zeukan gaur etorri behar zela tailerra liburuaren bila. 15 egunekoa delako epea, eta gehiago ez gutxiago. Edozein horreldetaktik zabaldu du. Badakilako, Oskar ez dela geldi egongo liburuekin. Eskolarik gabeko, arratsalde batean, 10 urte inguru izango nituen. Auzo honetako mutiko birekin nengoela. Mutil zaharrago bat batu zitzaigun. Gu baino indartsuagoa eta astikirtenagoa. 13 urte ingurukoa. Eskolako ikaslea zen, jostun baten semea. Aita alkoholiko kronikoa zen, eta haren familia osoa fama txarra zuen. Ondo ezagutzen nuen, Franz Kommer, beldurra nion, eta ez zitzaidan gustatu gurekin batu izana. Gizon piurak zituen jada, eta fabrikako langile ibilera eta hizkera imitatzen zituen. ¿Dónde? Api. Irakurtzen hasi eta Signora Maria segituan konturatu da Oskarrek berriz azpimarratu dituela. Han goitik itsasoa ikusten da, osatzen duten letrak orrialde batean eta bestean eta aspaldi esan zion liburuak ez markatzeko, baina alferrik, liburu osoa dago marka txikiz josita. Orrialde bakoitietan eta bikoitietan, kapitulu hasieretan eta amaieretan. Letrak borobil txikiz daude inguratuta, eta letrei bakarrik begiratuta ez diozu arrastorik hartuko, baina azten bazara orrialde bakoititik bikoitira, letra horiek lotzen azkenean orrialde batean eta bestean agertzen dena beti da bat. Beti da han goitik itsasoa ikusten da. Eta hurrengoan berriro obsesionaino dirugereroren esalditxoa. Signoren Mariari hasieran kostatu zitzaion ulertzea. Arkatzez egindako zirkuluak ikusten zituen, eta uste zuen Oskarren kapritxo bat zela. Polita iruditzen zitzaiola, ene bat han eta oa bat hemen, edo berba osoak esate baterako ikusten edo han. Uste zuen igual Oskarri grazia egiten ziotela. Gero hobeto pentsatu zuen eta erabaki zuen babokeria galanta zela. Uste hori, gero ari eta ari konturatu zen ordutik makina bat liburu utzi dizkio Oskarri. Denak hala ere ez ditu beste ditxosozko esaldiarekin hasieran Signora Mariak beranduago deskubritu zuen hori. Aspaldi utzitako liburuetako markatxoak berriro errepasatzean. Beste esaldi batzuk ere sartzen zituen. Oskarrek berak pentsatutakoak edo igual beste norbaiti ez entzundakoak besate baterako Arimailak Nikolai Gogol emakumea hemen esan zuen Txitxikofek eskua bihotzean jarriz hementxe bai, hementxe gordeko dut. Betiko zuekin pasatutako ordu gozoen oroitzapena. Eta entzun, niretzat zorionik handiena hemen betiko bizitzea izango litzateke. Etxe bairean ez bada ere gutxienez auzoan.
Pentsa Pavel Lvanovich esan zuen Manilovek ideiarekin pozik. Pentsa ze ederra izango litzatekeen sabai beraren azpian biziko bagina. Zumarren itzalpean jarriko ginateke. Orduan filosofiaren gainean hitz egiteko gauzetan sakontzeko. Paradisua litzateke. Asperren egin zuen Txikovek agur emakumea segitu zuen gero eta musu eman zion eskuan. Erraz samar irakurtzen zen erdiko pasarte zatitua, gora bera. Niretzat zorionik handiena bizitzea litzateke. Lasai pasatzea hitz egitea. Paradisua litzateke ez zen lar originala, ere ze testua erdia gogolena izen. Eta testuaren mezua ere bai, baina ez erdia. Espada osorik baina arima hilak. Hasiera baino ez zen geroago etorriko ziren liburuetan. Oskarrek habilidade ikaragarria garatu zuen. Pentsamendu filosofikoa merkeak, baina filosofikoak edozelan ere. Idazteko esaldiak hanbeste zatitu barik eta letrak elkarren artean hain urrun utzi barik hartara testua irakurterrazagoa izan zedin. Hori bada boladatxo batean ze gero hasi zen idazten, eta halaxe segitzen du. Hain goitik itsasoa ikusten da, eta akabo ematen duelako munduan ez dagoela esaldi hori baino. Gustatu zaizu orduan galdetu dio Signora Mariak. Asko, erantzun dio Oskarrek. Zein ekarriko didazu hurrena? Lehenengo hau irakurri behar dut, astebete barru nire etxean, eta hurrengoa tematu zaio Oskar. Hurrengoan, erantzun dio Signora Mariak. Baina noiz, nire etxean, Oskar, astebete barru, ez ahaztu. Oskarrek zorbaldak altxatu ditu, hutsarekin konformatu behar duen ume baten moduan. Astebete barru Signora Mariaren etxean, Herman Hesserren liburuari buruz berba egiteko. Berdin dio Oskarri. Signora Mariak astebete barru galditzen dionean zen mezu atera duen liburutik, berak Oskarrek edozein dela ere liburua beti erantzungo du mezua dela jende normalari. Kalekoa utzi behar zaiela gauzak esaten, eta ez periodikoetan agertzen direnei. Ze horiek gauza potoloak aipatuko dituzte, kalea baino gorago dauden gauzak eta kaletik ez direla ikusi ere egiten gauza horiek. Esate baterako gerra edo ekonomia, ze Oskarrek dio gerra ez dela kaletik ikusten. Gerra sufritu egiten dela kaletatik eta agintarien bulegoetatik ikusi. Aldiz, agintarien bulegoetan ez dela gerrarik sufritzen. Harrigarria badirudi ere, eta goze bera ekonomiarekin eta gauza handi guztiekin. Kaleko jendeak sufritu egiten dituela horiek guztiak, eta horregatik eman behar zaiola hitza jende normalari. Bulego alturik ez dutenei kaleko gauzak esan ditzaten kaleko jendearentzat, eta hori dela liburu horren mezua eta beste guztiena. Signora Maria isilik geratzen da orduan, asimilatu nahian, eta berriz jotzen du Oskarrek erazora. Esateko baietz, horregatik liburuek beti izaten dituztela protagonista normalak, zure eta nire modukoak, esaten dio Signora Mariari, eta ez bizitza konponduta duten handikiak. Ez bada noski handikiei buruzko liburu bat ze orduan bai. Baina kasu horretan handikiei buruzko liburu bat baldin bada orduan handiekin miseriak agertuko dira, esaten dio. Eta handikien miseriak handiagoak dira txikien miseriak baino. Eta konturatzen gara handikiak ez direla txiki handituak baino. Hau da, kaka morralean, baina handituta. Edo beste era batera esateko kaka morral handia. Dagoen handiena, kaketan kakena handikiak. Gure modukoak dirako Signora Maria, gure modukoak esaten dio, gure miseriekin baina traje elegante hauekin. Eta, galdetzen dio Signora Mariak, zeberak ere badu handikin nahi puntu bat.
Ba hori, esaten dio. Azkenean nortzuk dira liburuetako protagonistak? Beti jende txikia. Beti kontatuko dutenak gauza txikiren bat, ze liburuek ez dizute berba egingo makroekonomiaz, espada emazten gainatuz edo gerran etxea galdu duenaz, baina ez gerraz. Liburuak beti dira jende txikiari egindako begirada esaten dio, edo izan beharko lukete. Eta hori da atera dudan mezua. Ezer esateko aukerarik ez duenari eman behar zaiola hitza. Ze izango dituen gauzak denok ulertuko ditugu. Eta ez inflazioa zer den, señora Maria. Beraz, ponte emako edo zeinek dauka Mussolinik, baina eskubide handiagoa berba egiteko, galdetzen du señora Mariak, muturra aukertuta. Eskubide bera, eta importanteagoak ere badira, Mussolini baino, erantzun dio Oskarrek. Idazle guztiak ezin dira egon ekibokatuta. Badi, Ruggiero handikia da, eta zuk erabiltzen duzun esaldia berak esan zuen, botatzen dio señora Mariak. Baina noiz erabili zuen, señora? Bada, abarka zahar batzuk jantzita mendi altu bat igo zuenean, kaleko beste bat baino ez zenean. Gozamena mendietan topatzen zuen beste donor zenean, eta ez orain den hori, bizitzatek zeharo desagertuta bere mahastien erdian. Dirua ezin kontatuta, hainbeste dueta. Han goitik itsasoa, tira, mozo lokeriak. Ni ez naiz sekula oso gora heldu, azaltzen dio Oskarrek. Ondo dakizu zu hori, señora Mariak, emazterik ere ez dut. Eta hasi zaitez orain, 50 pasatuta. Eta alde horretatik ez naiz heldu oso gora, baina esango dizut, eta sinistu askotan sentitzen naizela harro, inori. Txikia zenean egin nien guztiaz, zelan bidaltzen nuen ara eta onan bizikleta. Askotan existitzen ez ziren enkarguak egitera, bakarrik banekielako ona zela, ziklista ona. Eta nora heldu da? Ba oso gora, eta ni berarekin. Ze edo zer irabazten duenean tontorik handienean sentitzen naiz. Eta konturatzen naiz hori ze dela nik bizitzan egin dudan gauzarik itzelena. Beste norbaiti laguntzea eta satisfakzioa inoiz sentitu baduzu jakingo duzu. Satisfakzioak eta pozak ere bai, biek, itxaso itxura dute. Eta esango didazu mozolokeria dela, baina ez, bakoitzak bere txikian zerbait egiten du bizitzan tontorren batera heltzeko, eta itxasoren bat ikusteko. Eta Ruggerok esan zuen moduan ez dago sentsazio politagorik hori baino. Ze igual Ruggero heldu zen Zerbinora eta ikusi zuena izan zen bailaretan pilatutako lainoa. Oratu formak ere hartzen zituena eta gai izena zipristintzeko inguruko mendi guztiak. Igual hori izan zen ikusi zuena, baina satisfakzioak hori dauka, señora Maria. Kaleko pertsonarik muskerrenak ere senti dezakela, eta txikienak ere. Igarriko duela inoiz olako poz bat barruan. Hainbeste ze itsasoa ere ikusiko du. Arnasa hartzen du Oskarrek. Behin neska batekin joan nintzen mendira. Artean gazteak eta zoroak, eta gaua ikusi ostean egunak ikusi genuen sortzen. Biok isilik, harrituta. Eta gertatu zen itsasoa agertu zela normalean basoa dagoen zakan batean. Lainoak kolako txorakeriak egiten dituelako batzuetan. Batez ere, señora Maria, lainoaren partez itsasoa ikusteko gogoa baduzu. Orduan bai. Orduan itsasoa ikusten duzu, eta tripan korapiloa sentitzen duzu begirada leku saldatu eta neska horri begietara begiratzen diozunean. Eta itsasoa ikusten duzunean bere begietan ere. Señora, eta dardarakoa. Gauza etxela da kaleko pertsona bat izatea. Esate baterako gerra sentitzen duzulako. Ikusi ez arren, eta hori ez duzu esan edozeinek. Ze sentitzea da dena. Señora Maria, besterik ez dago sentitzea baino.
Eta Oskar isilik geratzen, biak isiluko dira denbora luzez eta hormetan eskegiko dituzte begiradak. Erantzunak hormetan jaioko balira legez. Eta mango du Signora Mariaren etxeko hormak gainera jauziko zaizkiela. Olako isiltasunarekin, horma zureak euren gainera eta arnasa entzungo da. Eurena eta hormena, estulik ere ez. Eta Signora Maria buruko astiro mugituko du, jaitsiko du begiradak hormati lurrera, eta lurretik Oskarren aurpegira eramango du begirada. Eta esango du, aulkitik aultzatu baino lehen, mosolokeriak. Astebete dauka Signora Mariak liburua irakurtzeko. Aspaldi zaharrean Ponta eman bera zen irakurtzen zuen bakarra, kaletik esain nahi da. Irakurtzen jende asko zekien, baina kaletik liburu bat hartu eta paseoan irakurtzea. Hori Signora Mariak baino ez zuen egiten. Gaztetan, Signora Maria gaztea izan zen nozbait. Horrek dakartzan zoramen guztiekin. Gaztea izateaz gain terribla ere izan omen zen, eta guapase gauza batek bestera garamatza. Ordena zein de inporta ez badu ere, garai baten antza Pontaemako iraultza izan omen zen. Aspaldiko kontuak Signora 20 urte inguru izango zituen. Hortxe. Orduan ere Signora Maria deitzen zioten eta lehenago ere bai. Bada Signora Mariak garai hartan errefendumak antolatzen zituen Pontaeman. Urtean behin gutxienez. Lehenengoa sonata izan zen eta hainbeste gaiagatik espada lehenengoa izan zelako. Eta jendeak jakin ere ez zekielako zer egin behar zen. Eta gaia zen, zer esango zenioke jaio berri bati. Signora Mariak kartoizko kutsa handi bat jarri zuen plazan, eta egun osoa pasatu zuen kutsaren ondoan. Papertxoa izartzen zutenean izena apuntatzen, larun bata zen. Aldez aurretik herritarrei papertxo bana eman zien, esan ez lotxa barik idazteko nahi zuten guztia. Kutsa paperez bete zitzaion egun hartan. Lehenengoak goizeko 7 eman zuen botoa. Dirrullero izan zen, ura ere gazte mendira irteteko puntutan. Eta azkenak gaueko 10. Signora Mariak bera lana amaitutxat emanez. Gau horretan manan aztertu zituen paperak, eta hurrengo egunan emaitzen berri eman zuen herriaren aurrean. Ez den egon erantzun bat beste antzekoa. Esate baterako, paper batean jartzen zuen. Gazteari berdin zaio 1 urte izata ere. Beste batean, mendian sugea gertzen bazaizu hasi korrika alatz gora. Zezena gertzen bazaizu berriz alatz bera harineketan. Eta beste batean, itsasoa baino kobardeagoik ez dago. Ondartza jendez beteta dagoenean beti ikusiko duzu apal-apal. Aldi, señores, dagoenean bazterak aportu nahian ibiltzen da. Eta horrela, egun arteteteko aurrera, berba egitari gustua hartuta edo jendeak gehiago nahi izan zuen. Egia esan askatasunari erraz hartzen zaio gustua. Erraztasun guztiak jartzen dizkizu maita dezazun. Pontaeman urtak pasatu zituzten referendumak antolatuz. Aquí pasa la hoja. Denetan, arrakastatsuena azkena izan zen. Badira sakutxo bete urte. Gaia, zer da zuretzat zoriona? Erantzun batek harritu zuen gehien Signora Maria. Niretzat zorionik handiena da goizean goiz hondartzara joatea. Inorez dagoenean bueltan. Olako orduetan hondartza kaioz beteta egoten da, denak lozeko. Eta hasten zara paseatzen euren artean, isil-isilik. Eta konturatzen zarenean baten batek begiak zabaldu dituela, edo artega mugitu dela, orduan hasten zara korrika eta builaka zoroen pare, kaio horiek usatuz. Hasten dira denak batera egaz, eta ez dira geratzen itsaso barruiraino heldu arte, eta hori. Signora Mariak pentsatu zuen polita izango zela, eta berak ere egingo lukeela hori. Baldin eta hondartza ez balego Pontea ematik 80 kilometrora. Egun batean, kostaldeko herritxo batera joan zen, Livorno ingurura. Eta hurrengo goizean oso goizetik hondartzara jaitsi zen. Arrazoi zuen papertxo ura idatzi zuenak. Goizetan, kaioak lo egoten dira, hondartzan. Milaka eta milaka kaio. Burua paperran eskutatuta. Eta bai, itsaso barruiraino egiten dute egaz, esnatzen dituzunean. Baina 80 kilometro distantzia handia da kaioen artean goizero paseatzera joateko. Eta erabaki zuen Pontea ema ezin bazen kostaldera eraman behar zela Ponte aemara. Arrastakoa bazen ere. Eta zelan Fray Zizilo garai hartantxe hasi zen beratzekin apur bat saiatzen eta orduak pasatzen zituenez
eren mugimenduak aztertzen, eta fama pitin bat ere lortua zuenez, horregatik bada Signora Mariak eskatu zion alegintzeko Kaioekin. Ez eurekin berba egiteko edo evangelizatzeko, espada Ponte Aemara eramateko, hango jendeak gozaz esan goizetan Kaio artean paseatzen. Fray Sisilok serio hartu zuen lana, eta pentsatu zuen bide batez evangelizatu egingo zituela. Itsasaldeko piztiak izan arren eta garunean gatza eduki arren pentsamendu formalen partez. Hilabete 2 pasatu zituen kostaldean. Ariketa konturatu zen arte Kaioak zentzunean sartuko zituen amarekin semerik. Ez zegoela munduan, eta haiekin arrazoitzeko bidea ez dela dialektika sakonetan hastea, baizik eta antxoa batzuk jartzea muturren parean. Eta halaxe egin zuen Fray Sisilok antxoa josi zituen bideak 80 kilometroz. Hasi itsaso ondoan eta apurka-apurka barruraino. Bide ertzean antxoak utzi zituen. Hemen bat eta 3 metro harago beste bat, eta ametsetan bezala joan zen bide osoan. Pentsatu laster helduko zela herrira, eta jendeak izango zuela zorion apur bat. Eta Ponte Aemara heldu zenean, Fray Sisilo zeruertzari begira geratu zen, Kaioak noiz agertuko. Egun 2 pasatu zituenan, keto, Kaiorik agertu barik. Antza, Kaioak baino apur bat bizkorrago, ibili ziren bideko herrietakoak, eta Fray Sisilok antxoatxoa lurrean utzi orduko sastraken artetik agertzen ziren 3-4 mukitxo, poltsikoak bete antxoa. Hori zentzun izan du beti Oskarrek. Zaharrenei adituta, Signora Mariak erreferendumak antolatzen zituela, eta beldurtzeko moduko emakume ederra zela, eta gaztea eta terriblea.
Bai. Bueno, igual aurki erabiko txugon edo... A bera, Zuera izango diren eta ziren. Bai, hori nire. Zurea, eta gurea. Bai, hori zuena da. Bai. Zeutengo da bertatik aurrera Tarte batzu gurantza goazena erosi zuen. Amigo de Martínez, eta jolastatu da geratu direna. Entendando se dio que irakurri bastante por eso. Bate onda, gurasoren bate... Nire sartu ez momentu bat, Batzuk Entonces, sartu zaten ziren. Hauaz. Egunon, streamingeko ikusle, ontxe, Bengoetxeko institutokako ondire, lesaldekoak, eta oine tartetxo bat, ordu bat edo ateak zabaldu, eta apur bat osasun egoerak eta behartuta, gela apur bat aizestatu, eta 12 herritatik aurrera gurekin izango ditugu irakurle klubekoak, Galdakoko irakurle klubekoak, eta ordu batetatik aurrera Udal Euskaltegiko ikasle eta irakasleak. Beste barik, 12 herritan segituko dugu. Vale, harto. Kenduko zuet hori ziriaz. Venga, grande. Eta hauetan ezan genuen bezala. Ahora jarri bal musika, Vale.
gauza gertatu tranquilo. Gure pozik, Bai, ez. Lurreko sormenen izan, biziakon eta... Ez, rekurrigarriko txatala txikitxo. Zirik handiena gure zinetaren dispuestokaz, gure zinetaren. Baina festivalina, txean izkera.
Bueno, aretoa aireztatu dugu, eta 12:30 dira. 12:30 dira, eta apur bat txanda hartuko dute, orain Galdakaoko irakurketa klubeko kideek. 12:00 eta ordu batetara, behin irakurrita berriro ere gela aireztatuko dugu, eta ordu batetan etorriko dira Udal Euskaltegiko ikasleak. Ordu bat eta erdietan, udaletxeko langile eta zinegotziak, eta ordu 12:00 aurrera, ordu 12:00 eta 4:00 ikastolako, Eguzkibegi ikastolako ikasleak etorriko zaizkigu irakurtzera. Hemen ari dira irakurketa taldekoak, probete horriak eta banatzen, zeinek zer irakurri, eta, bueno, prest daudenean, irakurriko dizkiute, hori tokatu zaizkien, egokitu zaizkien txatalak.
Nonbait ez dira ados jartzen, zeinek zer irakurri, eta minutu batzuk emango dizkiegu, ia konpontzen diren, edo behintzat haserretzen ez diren. Pablo Kalaskota batzuetan emaren albotik pasatzen da, eta begiaren izkinatxotik beste ertzera begiratzen du inbidiaz. Ikusten ditu maitaleen hankak, eta belaunetatik gora ezer ez gehiago. Puntu horretan hasten delako gerizpea. Eta imaginatzen du gerizpetan hasten direla musuak eta eskuen arteko elektrizitateak. Aspaldikoak dira portutik porturako bidaiak. Atzean geratu ziren beste porturen batean, oso atzean, eta nesken zaporea gogoratu nahi duenean, ez zaio besterik etortzen brasildar baten hilea baino. Eta horretarako, hilearen eta neskaren usaina gogoratzeko, eguzkitan zintzilikatutako izaren artean pasatu behar da derrigor. Hilaiek asko zutelako usain garbitik, baina beste asko urduritik ere. Urduritasunak ere baduelako usaina, usain sarkor eta goxoa. Beso artean duzun pertsona ez askatzera eramaten zaituena. Azken besarkada izan daitekelakoan. Urduritasunaren usaina hala ere ezin da jakin neska horrena den hala zeurea. Eta zintzilikatutako izarek ere asko dute urduritik. Batez ere, Libornotik datorren haizeak jotzen duenean. Eta neskark eskuak ere bazituen noski. Irrizt egiteko moduko eskuleunak. Ondar finez betetako zorrotxo bat bezain mamitzuak. Baina sentsazio hori gogoratzeko erreferentziarik ez dago ponte aeman. Ez bada ume baten masail potoloa ukitzearena. Elektrizitatea zer den ondo gogoratzen ez duenaren begirada da, beraz, Pablorena. Horregatik, inbidia, belarretan etzan da, belanutaraino ikusten diren hanka horiek badakitelako zer den elektrizitatea. Eta horregatik lotza.
Pabloren kontsolamendua beste ertzetik pasatzea delako. Ertz elektrostatikora pasatzeko aukera barik eta egin dezakeen bakarra hori delako. Imaginatzea nor eramango zukeen ara, gerizpetan etzatera. Batzuetan, Ginoren etxera doanean, aldatzeko farolaren ondoan egoten diren neskei begiratzen die. Politak dira, baina gazteak. Esalde absurdo eta erredundantea egia esan. Egia esan, neska gazteak politak dira eta politak berriz gazteak dira. Edo alaz ikusten dituzu. Bada, faroletako neskak politak dira, baina gazteak. Gazteegiak zazpitzazoak korritu dituen marinel batentzat. Pablo, 40. mugara heltzen ari den bitartean, neskatu hoiek barre egiten diote. 20. aurrera oraindik urrunari. Libia eramango luke gustora. Lehenengoz ikusi zuenean, Pablok basera matzan aste 2 edo 3 pontea eman bizitzen. Miguel Souari esan baitzion joateko bera barik, atzera barkura. Berak han geratzeko asmoa zuela. Gino Bartaldi hobeto ezagutzeko. Eta aste 2 haietan Pablo Kalaskotak egunero edan zuen Libiak atarian usten zion esnea. Pentsatu barik norrote zen pertsona hura, kantina hutsak betetzen zizkiona. Larregi ere ez zitzaion inporta egia esan. Ariketa, goiz batez, beroagaitik ohi baino lehenago jaikita, zegoela, leihotik begira, neska hura ikusi zuen arte. Bere aterantz etortzen, asto alboan zuela, gurdiari tiraka. Urrunitik igarri zion polita izan behar zuela derrigor. Gatzik bako jantzi haiek bat ere honik egiten ez zioten arren. Baina hile beltzura neskato atariraino etorri zen. Segundo batez gora begiratu zuen Pablorenera. Bete zituen ontziak esnez, begiratu zuen gora, eta igual ez zuen hitzik esan edo keinurik egin. Baina Pablori iruditu zitzaion bekainak altxatu zituela, eta eskuarekin agurrere egiten ziola, eta Espainekin esan ziola. Bihar ere etorriko naiz. Eta igual, guapo, ere esan ziola, deskuidoan. Eta azkenik, asto gainera egin zuela salto, trebetasuna harrigarriz, eta begirada Pabloren leihotik kendu barik. Azken baldintza horrek asko zailtzen zuen arren ariketa akrobatikoa. Pablok hori guztia ikusi zuen. Gero ikusi zuen ilebeltza kalean barrena joaten, asto gainea. Libia oinez joan zen baina. Pablo konturatu zen ez ziola Libiaren keinuari erantzun. Keinuarik izan bazen. Horretaz konturatu zen eta larritu. Ze ez dago hori baino seinale txarragorik bere moduko itsastzakur zahar batentzat. Hala esaten dute behintzat Argentinako portuetan. Itsasoan marinelak kontu zibili behar du ekaitzekin. Gehiago ez, ekaitzekin bakarrik. Eta igual itsas lamien kontuekin, ze arrastatu egiten zaituzte eta itzutu. Eta ez zara horretaz konturatzen, harik eta burua galdu izan arte. Baina kontuz, benetan kontuz, lehorrean ibili behar du marinelak. Portuan ez. Portua ez da guztiz lehorra. Lehorrean barrualdean. Ze barrualdeko neska batek zer esan jakin barik usten bazaitu, alegindu arren ahotsa ez bazaizu heltzen agora neska baten erruz. Orduan akabo, amigo. Orduan bai. Ze lehorrean geratuko zara betirako. Arrastatu egiten zaituztelako eta itzutu. Lehorreko itsaslamiok. Eta Pablok ez du lapur bat egin zuen.
baina hitzak trakean trabatuta geratu zitzaizkion. Leihotik begiratuta ez zuen itsasorik ikusi. Lehorra da pontea eman. Erabaki zuen akabatuta zegoela, eta han geratuko zela betiko. Esne partitzailearekin liluratuta. Geroztik, urte batzu pasatu dira eta goizetan Pabloren loa arindu egiten da. Eta Libia atarira heldu orduko jartzen da leihotik begira. Ikusteko zelan datorren kaletik, gatzik bako arropekin, baina Libia, beti bezain Libia, hile beltza bizkarrean solte. Hasieran, Pablo Elizako orriak inprimatzen zituen, giglonerekin jarri zen bizitzen. Harengana eraman baitzuen Fray Txitxilok besotik tiraka. Txitxilok pentsatu zuen agureak laguntza beharko zuela, ez soilik eguneroko gauzetan, espada inprimategiko lanetan ere. Azken aldian ez zebilen eta larfin epekin. Elizako horriekin ez zegoen arazorik, lan erreza zen izan ere, eta Giglionek modu automatikoan egiten zuen, inongo arazo barik. Dokumentuekin zegoen arazoa. Emaitza ez zen bat ere txukuna askotan, edo igartzen zen agureren batek idatziak zirela, eta ez funtzionario gazte eta umore txarreko batek, dardarakoa nabarmen ikusten zelako lerro guztietan. Eta gero, epeak zeuden. Esan 3 dokumentu egiteko ostiralerako eta berak erantzun baietz. Eta prestatzen zenituen 3 judu haientzako arropak. Eta gauez, maaztien artean ies egiten lagunduko zien nekazariari ere ematen zenion abizua. Monasterioan egoteko ostiral iluntzean. Eta beste dena ere prestatzen zenuen. Eta zain geratzen zinen. Noiz etorriko ardo saltzailea garrafoiz betetako gurdiarekin. Han iritziko baitziren dokumentuak. Eta zain, baina han ez etorren inor. Arriskutsu egia zen, behin olako saltza batean sartuta aukera bi daude. Gauzak perfektu egitea, ala bat ere ez egitea. Horregatik, Siciliok ikusi zuenean Portugal 2 haietako batek ponte eman geratzea erabaki zuela, eta birritan pentsatu barik, sirenak eta ez sirenak esaten zituela Mussolineren kontra, galdetu zion ea pentsatuta zeukan non egin lo, eta zelanetan aritu. Ze ponte emanen geratu nahi baduk, lan ere egin beharko duk. Pablok eskuak erakutsi zizkion, zabal jarrita, itsasoetako mapa ziruditen. Siciliok aparte eraman zuen Pablo eta esan zion. Gogor eginduk berba gero. Gogorrago mereziditek erantzun zuen Pablok. Kontua duk berbak airean geratzen direla, eta gobernuari aireak eziok kalterik egiten. Pablo begira geratu zitzaion. Zer egin behar diat, galdetu zuen azkenean. Lehenengo aho beltz hori itxi, hire onerako, ezin duk edozer, esan edozeinen aurrean. Argazki, ani, argazki esan da. ¿Sí?
Eskerrik asko Galdakoko irakurle klubari, eta oin hurrengokoak apur bat, ordu batetan, Udal Euskaltegiko ikasleak etorriko zaizkigu, eta barriro ere tartetxo bat hartuko dugu, ateak eta zabaldu, aireztatu, eta beraz, ordu laurden 10 minutoko itxaron barko duzue. Ikusle, barriro hemen gaude, eta apur bat gaur Udal Euskaltegiko ikasleak etorri zaizkigu, ordu baino lehena etorri dira, antza ez dakit, gogoz, edo ez dakit, klasean aspertuta daude, edo ez dakit, baina hemen ditugu, eta, beraiei emango diegu irakurketa tarte hau. Eta gero Giglioren etzera eraman zuen, eta Fray Zitziliok esan zion agureari laguntzailea zekarkiola, eta irakasteko ofizioaren sekretu guztiak. Horrela izan zen, orain Giglione hil zenetik ona, Pablo lasaiago dabil. Lan itzela zen zaharra zaindu eta dokumentua falsifikatzea. Gauza bat ondo egiteko, sarritan, besteak ezin da ondo egin, eta Pablo oso falsifikazio onak egiten zituen. Fray Zitziliok erabakitzen zuen, eta horrela segitzen du oraindik ere. Sotoko ze judu aterako ziren kalera. Normalean, 10 bat. Eguraldi txarrarekin, esate baterako gehiago. Mazteak biluzik, osto barik daudenean gutxiago. Inguruko herriren batean jaiak direnean gehiago. Egunik honen hala ere, jinok, 1978ko tourra irabazi zuenekoa izan zen. Italia zoramena galdu zen egunean. Putek inoiz baino negozio handiagoa egin zuten, eta jendea kalera irten zen. Kale gozez, trumilka. Egun horretan 28 judu irten ziren monasteriotik. Paper berriak eskuan eta bizitza berria zapata soletan. Giglione hil eta denbora garrinera Pablo argazki bat topatun zuen. Armairuren azken bazterrean, Pablo pentsatu zuen Giglione deabru zaharra gorde zuela argazkiura. Behar bada, dokumenturen bat faltsifikatzerakoan.
Beharre zuelako edo batek daki zergatik. Gorde zuela beraz, eta armairuan eskutatu. Igual atorra beltzek topatuko zuten beldurrez. Pablok segituan erabaki zuen ezetz. Atorra beltzen beldurrez bazaude eta apur bat gabala bazara, ezin duzula ezer eskutatu, are gutxiago zeuri esker libre dagoen judu baten argazkia. Erabaki zuen hori ezin dela egin, ezin duzula gorde inor arriskutan jarriko duen argazkirik. Argazkiko neskaren begiak izugarri gustatu arren. Ez, dudabarik, Giglion hori dena baino azkarragoa zen, eta azken batean Libiarekin gogaratzeko ez zen behar argazkirik. Ben Giglionek esan zion Pablori, azkenean maitemindu egiten naiz jende horrekin, argazkietako jendearekin. Asmatzen dizkiek izena bizenak, asmatzen diek dena. Pertsona berri bat sortzen duk. Horrek dakarren guztiarekin, etorkizuna eta kontu horiek, badakit, zertaz ari naizen. Etorkizuna, esan zion Pablok, hobea ala eskasagoa, baina bizitza ditek aurretik. Orain arte ez bezala bizitza. Ik emandako izenarekin. Igual izen horren arabera etorkizun bat izango ditek. Zen izen eman halako etorkizuna. Ezakiat, igual bai. Eta azkenean maitemindu egiten naiz eurekin. Gero argazki bat atera zuen, dokumentua oraindik egin barik zuen judu batena. Esate baterako, hau, jarriok izena. Pablok adi begiratu zion argazkiko aurpegiari. Gizon argal bat, ilea atzerantz orraztutakoa. Begiak beltzak. Andrea Miero, esan zuen azkenean. Bai, erantzun zion Giglionek. Argazkiari begira. Bera duk, ezin zitekean bestela deitu. Esker. Pablok argazki hartu zuen eta begirada handik altxatu barik esan zuen. Farmazia zeukan Erroman, kanpoaldean. Gau batez zu eman ziotean negozioari eta etxetik ikusi izan zitian garrak. Ez zuan irten zua amatatxera, beldurragatik. Giglione izirik geratu zen. Ezagutzen duk, galdetu zion. Oraintxe egin gaituk lagunak. Zaharra kolpetxo bat jo zion bizkarrean, gustura. Denbora pasatu eta Libiaren argazkia topatu zuenean Giglioneren hitzak etorri zitzaizkion gogora. Zelan maite mintzen zaren sortu duzun pertsona horrekin. Armairuko argazkiari buelta eman eta irakurri zuen. Libia Bukova. Dardarakoa sartu zitzaion bizkarrean. Inork ez zion sekula esan Libia judua zenik. Monasteriotik askatatutakoa, ziurazki inork ez zekielako. Gero imaginatu zuen Giglione zaharra Libiaren dokumentua faltsifikatzen, eta etorkizuna berria ematen izen berrian eranabera. Akaso Giglionek pentsatu zuen Libia, egunen batean, esne partitzailea izango zela. Eta suerte apur batekin, igual pentsatu zuen begi iluneko neska hura portugaldar batekin eskonduko zela. Gero zalantzak etorri zitzaizkion, gorputzeko txoko guztietaraino sartu ziren, eta txoko batzuetan abia ere egin zuten zalantzek, eta beste batzuetan kumeak. Pablo zalantzaz beterik geratu zen une batez, nor zen benetan. Benetan, Libia Bukova, ze Libia eskola bazekien, baina jakin nahi zuen zein zen Libia Bukovaren benetako historia, nongoa zen, noiz heldu zen monasteriora, zelakoa izan zen kalera atera zuteneko gaua, zeharroparekin heldu zen Ponte Aemara. Egun batean, Pablo Fray Txioleren gana joan zen. Libia Bukovaren argazki bat topatu diat. Norena? Libiarena. Libia eskola ditzen duk. Badakik zertaz egin nahi zen. Ez, etzekiat. Libia Bukovari buruz jakin nahi diat, nor zuan, nongoa. Libia Bukovarik ez diat ezagutzen.
Ondo dakik Libia monasterioko sotoan izan zenutela. Monasterioko sotoak utzik zeudek. Juduz beteta. Txitxilok alkondaratik heldu zion eta hormaren kontra jarri zuen Pablo, bultzada batez. Ze hostiatan abil Pablo, galdetu zion. Libiari buruz jakin nahi diat, erantzun zuen, hori bakarrik. Libiari buruz jakin nahi duk, Txitxilok Pabloren alkondara askatu zuen. Gauza bat bazakiat, Libia eskola deitzen dela, eta esnea partitzen duela. Ik zerbait gehiago badakik? Hori bakarrik. Gehiago ez duk behar, nahikoa dakik. Nik gehiago nahi diat. Gehiago zertarako, dakian apurra erabiltzen ez badakik. Pablo isilik geratu zen. Zerraitik daukak inprimategia etxean? Elizako horriak inprimatzen ditualako, eta ni nauk abade zahar bat, eta monasterioan etzago fraideak besterik. Pablo, ire lana betetzen baduk, nahikoa eginduk. Lana bete eta ahaztu dena segituan, nik etzekiet ezer eta ik ere ez. Libia eskola duk, Libia eskola, besterik ez. Ahaztu dena, eta erre argazi hori. Handik denbora gutxira, ardo saltzaile frai Txitxoleren gana joan zen, esatera ezin zuela gehiago. Atorra beltzekia egunero geratzen zutela, galderak egiteko edo soilik zirikatzeko, nervioso jartzeko edo zelan ere. Baina azkenekoa gehiegi izan zala, eta berak ezin zuela horrela segitu. Ze esan zion, euretako bik garrafoi guztiak gustu zizkidaten, eta hori dirua da azkenean, frai Txitxileo, baina kontua da bi haiekin lasterra ahaztu nintzela, ze beste batek alako jipoia eman zidan, borra eskuan eta aurretik beste zer esan barik alako jipoia. Erreka bazterrean, hitzartu baininduen ume batek daki noiz beranduago. Ezin zuela horrela segitu esan zion, familia zuela eta umeekin gogoratzen zela monasteriora zetorren bakoitzean, Pabloren dokumentuak ekartzera edo Pablori argazkiak eramatera. Eta alde batetik, nahi zuela lagundu. Bazekila, bera barik asko zailtzen zela kontua, eta barkatzeko. Mugan zegoela, indarren eta adorearen mugan, eta garrafoi bat eman zion, esanez, dokumentu hauek dira azkenak, eta barkatzeko, lotsatuta nago esan zion. Txitxilo isilik geratu zen, irten bidearen bat imaginatu nahian, ez zitzaion bat ere okurritu. Eskua sorbaldan jarri zion gizon beldurtuari, baina ardoa ekarriko diguk, ez da? Ardoa bai, esan zuen, oraindik arnaz estuka. Hurrengo asteetan, Txitxiloren buruan kezka bat baino ezen kabitzen. Nork beteko zuen ardo banatzailearen lekua. Sotoko biztanleek inork baino hobeto igarri zuten zerbait etxebilela ondo, eta urduritasuna pilatuz joan zen, hormetan eta lurrean. Eta noizean behin entzuten zen oiuren batean ere bai. Berriro astea zen ura. Alferrik izango zituzten beste kontatu guztiak lotuta, dokumentuak ara eta ona eramango zituenik ez bazegoen. Nekazaria gauez juduak mahastien artetik eramateko eta ekartzeko, Pablo falsifikazioetarako, monasterioko fraile guztien isiltasuna juduak sotoan eskutatzeko, inguruko herrietan etxe batzuk utzik badezpadan, hori dena alferrik zen. Ze orain, beste norbait bilatu behar zen, susmorik piztuko ez zuena, dokumento garraiatzeko arazorik izango ez zuena, egun argiz eta atorra beltzez jositako kamietatik ibiltzeko preste egongo zena, eta batez ere, inongo dudabarik eta segituan baiezkoa emango zuena.
Bueno, hemen izan ditugu Galdakaoko Udal Euskaltegiko ikasle eta irakasle batzuk, eta oin hurrengoko txandan etorriko zaizkigu irakurtzera Galdakaoko Udaleko langile eta zinegotziak, bai? Denporaz aurreratuta goaz, eta apur bat ateak eta barriro zabaldu, bizi dugun osasun egoera eta apur bat gela eta aireztatu, eta hurrengoko txanda ordu eta terdietan izango da. Gero, ordu bite erdietan Eguzkibe ikastolakoak etorriko zaizkigu, eta txanda, lauretatik aurre izango da azkenengo txanda, eta hor izango ditugu 3-4 herritar, eta bukaera emango dio Galdakaoko Gogora elkarteak. Beste barik, ordu bat eta erdi arte, eskerrik asko.
Kaputxoi batzuk eta oso txukunak dira. Bueno, ordu bat eta erdiak dira, eta streamingeko ikusle maite horri, ekin egingo diogu, streamingetik ari gara ematen, beraz, ekin egingo diogu irakurketari bai. Orain apur bat udaletxeko txanda da, eta udaletxeko langile eta zinegotziak irakurriko digute bakotxak txataltxo bat. Ez daude deitu ditugun guztiak, beraz, bueno, hasi egingo gara eta astiro etorriko dira gainerakoak. Vale? Gogoratu bai, mikroara hurbildu, ze bestela soinua ez da ondo igoten streamingera. Ezetza zen dena pikutara bidaltzea. Hainbeste dakien pertsona bat ezin delako utzi hortik solte. Asko dakiten pertsonak erloju bombak direlako. Edozein unetan egin dezaketenak estanda. Edozein ikaraldi edo moskorralditan. Zerari duk gertatzen? Galdetu zion Pablok egun batean tabernan. Zitxilok ezerez ulertzea aurpegia jarri zuen, baina begizuloek salatzen zuten. Zergaitik ez didak bidaltzen enkargurik? Dario ez duk etorri azken aldian, baina sarri ikusten diak gurdiarekin. Ze arazo zagok? Zitxilok aniz apur bat edan zuen. Erretiratu egin duk. Zer? Ez zakiak nori beste bere lekua betetzeko. Momentu batez Pablok ez zuen jakin erantzuten. Gero gogoratu zen, Zintia muturren parean zuela. Fray Zitxiliok 3 astean lortu ez zuen berak lortuko edalontzi zikin baten aurrean. Zinemako lagunekin pentsatu zuen lehenengo. Jakinda, Zitxilio ere behin baino gehiagotan gogoratuko zela eurekin, lan hori betetzeko, eta alferrik zela. Luka, Oskar eta Adio etorri zitzaizkion beraz. Eta Pablok imaginatu zuen Adio monasterioa joaten. Bizikletan, ogiz kargatuta eta ogien barruan txukun tolestuta mami artean dokumentuak. Absurdoa. Eta une batez hortxe geratu zen, beste inorekin pentsatu barik. Apur bat Libiarekin pentsatu zuen, baina gaitz hori kroniko ari zitzaion bihurtzen, eta tripak ere ez zituen ondo azken aldian. Ze Libiarekin gogoratzen zen bakoitzean, sentitzen zuen urdaiak buelta osoa eman ziola barruan. Diafragmaraino eta buelta. Sagu bat sartu izan baliote bezala. Sentsazio berbera. Sagu bat tripetan. Libia abisatu barik etortzen zitzaion, logura moduan bazkalostean. Gino, esan zuen Pablok zerbait esateagatik. Fray Zitxilio konturatu zelakoan bere pentsamenduekin. Igual, begiak bueltaka hasi zitzaizkiolako. Olako gozak inoiz ez dira kontrolatu. Nik ere pentsatu diat berarekin, erantzun zion. Segitzen dik mezatara joaten? Igandero, parroko akziok Ginori esker betetzen dela liza. Jesukristok emango balu meza, etzela hainbeste jende joango. Herriaren opioa, erlijioa, baita, eta kirola. Tira, zerbaitetan sinistu beharko di jendeak. Ez bada Jesukristoarengan, Ginorengan. Anis apur bat gehiago dantzuen. Gero, eskumuturretarekin
sikatu zituen Espainak. Eta igual, hobeto Ginorengan sinisten badute. Esan zuen Pablok. Palmares hobeadik, hori bai, onartu zuen Pablok. Bien artean isiltasuna sortu zen. Esango ziogu, Ginori, jakina izan zuen Zitxiliok. Onartuko dik, badakit Italiako eskumaren ikurra dela, bai, eta badakit atorra beltzek ez dutela ukitu ere egingo. Ez dit ezer irabazteko. Dena zaukat irabazizta, zer dikaltzeko? Badakit zaila dela, bera ez dituek ukituko, baina hi jauzen baiz edo ni orduan bera ere atzetitzuak. Zitxiliok kopa hartuz eta 3 minutuz bueltak eta bueltak eman zizkion Anisari. Edalontziaren ertzeraino eramanez eta berriro bera. Barrolde guztia guztiz, astirago orain eta ari nago gero. Eta kopa makurtuz, agoa ia horizontal jarriz maiarekiko eta hori 3 minutuz, Anisaren usaina tabernan zabalduz zijoan bitartean. Gero, maitik altzatu eta esan zuen Ginoen gana jongo zela, eta proposatuko ziola, ezin zuela esan ezetz. Turrerik ez badago eta Ginorik ere ez, irabazteko behartzen den gauza importante bakarra dela, etorkizunik ez duen jendeari etorkizuna ematea. Horrela esan zuen Zitxiliok, eta Pablo barregin zion. Esan ez hori egiteagatik ez dizutela musurik ematen azafatabik. Eta berriz ere, esan zion, igual Ginok ez zuela askorik egaltzeko, baina irabazteko ere apenaz. Eta pentsatzeko ondo Ginoren gana joan baino lehen. Ginok sofan esertzeko eskatu zion Fray Zitxiliori. Etzen lehenaldia etxe puska hartara zijoana. Kafea, kopa bat, galdetu zion anfitriak. Zitxiliok eskuarekin ezetz egin zuen, ezetz baina eskerrik asko. Igual hurrengoan eskerrik asko benetan. Denak keinu bakarrean, dudabarik, apur bat urduri zegoen. Gero esan zuen urduritasuna nabarmenago usten zuen keinu batekin. Bueno, Anisa. Ginok metalesko kutsatxo bat ekarri zuen, Florentziako Pontebekioren irudia zuena. Pastak, fraideak ezetz esan zuen, eta posarren hartu zituen 2. Une batez, pentsatu zuen ezer ez esatea Ginori. Txikia zenetik ezagutzen zuen, Oskarren tailerrean aritzen zenetik edo lehenagotik, eta laguntzat zeukan. 11 bider egon zen sofa hartan jarrita, eta oraingoan urduri ikusten zuen bere burua, inoiz ez bezala. Bazekien Ginore konturatuko zena. Ziklistak ohituta daude beti begira, albokoak zekeinu ote daraman aurpegian, eta aski dute esate baterako Espainiak ikustea apur bat okertuta, jakiteko albokoa astoa alafin edo soilik ura behar duela. Eta Fray Zitxiliok bazekien urduritasuna igarriko ziola. Espazion lehenago urduritasuna usaintzen. Zigarrotxo bat eskaini zion Ginok, ezeskoa egin zuen Fray Zitxiliok, eta ez zuen hartu, lasaiago sentitu zen. Ginok zigarro bat piztu zuen, lehenengo keufada zabaraino heldu zen, lasai zirudien. Keufada zabairaino botatzeak hori esan nahi du lasaia dela zure bizitza, bestelako problemarik ez duzula, lehiakita egiten duzula zure buruarekin ean oraino botatzen duzun kea oraingoan. Zitxiliok sentitu zuen zerbait txarra egiteko puntuan zegoela, bere eskuetan zegoela ahoa ixtea eta pasta gehiago eskatzea, eta anisetan galtzea Espainiak denon onerako edo behinik Ginoren onerako. Eta dena bere horretan ustea. Gino kea zabaira botatzen judurik ez balego legez monasterioko sotoan. Aukera zuen gaia aldatzeko. Esango zion bizitan etorri zela, beste barik, ohitura onak ez galtzearren, badakizu. Esango zion kontatzeko berriro turreko historiaren bat, ez dakit, esate baterako azafatek non egiten duten lo, ala hobeto oraindik kontatzeko azafatek egiten ote duten lo sekula. Hormetan eskegita Ginoren argazkiak.
bat gazte-gaztekoa, karrera bat irabazi ostean podiumean igota, edo gurasoekin, bera erdian, besoak pasatuz Julia eta Toyeroren bizkarretatik, edo Adriana Bani emaztearekin. Bueno, irakurri dute apur bat udaleko lehenengo zatia egin dugu, orain bigarren ekingo diogu, eta bueno, falta ditugu oraindik irakurle batzuk etortzea, eta orduan itxaron egingo du apur bat, eta datozenan ekin egingo diogu.
Tranqui. Ordena lehenengo Asier, Katrin, Laura, Idoia, Edurne, Olaia, Nerea, Edurne eta Javi Kanpoandau. Bueno, ekin egingo diogu udaletxeko langile eta zinegotzien bigarren irakurtaldiarekin. Oin ordu bitarrietan, behin guk bukatuta, Euski B ikastolako ikasleak etorriko zaizkigu, ordu bietatik eta lauretara. Eta gero lauretatik aurrera, apur eta amaiera emateko, herritar batzuk etorriko dira, eta bukaera emango dio Galdakao Gogora elkarteak. Beste barik, Asier, oso importantea mesedez mikroara hurbildu, bai. Konturatu zen, oker aukeratu zuela ardo banatzailearen ordezkoa ezin zuela Gino horretan sartu. Pabloren hitzekin gogoratu zen. Han ez zegoela musu gozoak ematen zituen azafatarik. Han ez zegoela txalorik ez Parisko printzeen parkerik, ez koparik, ez osperik, ez sinadurarik. Han ez zegoela olako garaipenik. Eta ardo banatzaile batek akaso nahikoa garaipetzat hartuko luke atorra beltzak engainatzea, baina ospearen torra ukitu duenarentzat gutxitxo da hori. Igual muturren paretik pasatuko zitzaion garaipentxo hori, garaipen bat zenik konturatu barik. Eta Ginoren garaipenak horma eta apal haietakoak ziren. Argazkiak eta kopak bizitzako eta karreretako garaipenak. Horma baten erdi-erdian zegoen argazkia. Esate baterako Gino eta Adriana larre batean. Gino etxanda burua Adrianaren altzoan zuela beste garaipen bat. Arro egoteko motiboa Ginoren bizitzan lorturatko garaipena. Gustora zintzilikatzeko modukoa saloiko horman. Lombardiako giroa, baino garrantzitsuagoa, antza, kokapen eskazagoa baitzuen azken horrek horman. Giroa, derrepente, zargori zegoela iruditu zitzaion kitxile hori. Gurinezko pasta bat busti zuen anisetan eta izerdia etorri zitzaion. Gozoak zeuden pastak. Adriana bizkotxo egin beharria ekarri zien sukaldetik. Eskua trapu batekin estaltzen zuen ez erretzeko ziurazki. Eta aketan zetorren bizkotxoa intxaur usainarekin. Ez zion esango. Ginok eskerrik asko esan zion Adrianari, eta gero kolpe bat jo zion txikillori bizkarrean. Eta kolpeak deskuidoan harrapatu zuen ez, anisetara jauzi zitzaion eskuan zeukan gurinezko pasta. Anis apur bat ere jauzi zen alfombrara. Gino barreka hasi zen, zarata batean eta ahoa asko zabalduta, zigarro hatxa zabalduz inguruetara. Gero estulka hasi zen, ezin zuelako gehiago. Eta zapata solarekin garbitu zuen alfombrako Anis apurra. Kitxillori kolpi txikiagoak jotzin zizkion bitartean, buruan eta sorbaldan. Ireak egindik, esan zion fraideari. Hasiadi erresatzen, Adriana korban hori ikus ez dezan. Gero, ondo-ondora arrimatu zitzaion, disimuluan bezala eta belarria esan zion. Badakek hori ez da, inoren etxean alkohola botatzen baduk lurrera, desgrazia ekarriko duko etxe horretara. Ukondoarekin jo zuen giltzurrunetan. Baekien ez da deabru horrek, naita eginduk demonio. Handik lau egunera, tabernan elkartu ziren, zita alaxe egin baitzuten.
Gino zain zeuskan bazterreko mahaian, hautsontzian zigarrokin bat zegoen, eta bigarrena ahoan zeukan jada amaitzea harrala ere. Esan zion, egingo diat, baina hitzik ez Adrianari. Gero berbetan ikusi zituzten, apenas erabiliz berbarik, berbaldi isilean. Gero mahaitik altzatu eta bakoitzak bere bidea hartu zuen. Horrela sartu zen Gino negozioan. Romanetok zirrara sentitzen du balkoitik Gino ikusten duenean auzoko aldatza igotzen. Arnaz estu barik eta faroletako neskatoei irribarrez eginez. Eta eskua burura eramanez bizera kentzeko keinua imitatu nahian. Egunero joaten da entrenatzera. Aurten, 1953ko honetan, ia karrerarik ere ez dago. Beste gauza asko ere falta dira, baina karrerak ere bai. Azken turra 1939koa. Italiak ez zuen korritu. Mussolinik esan zuen ez korritzeko. Arrazoi politikoak zirela medio. Alemaniak ere ez zuen parte hartu. Eta giroa, aldiz, azkena 1940koa izan zen. Kopik irabazi zuen. 3 urte pasatu dira, eta 3 urte geroztik eta apenas dagoen karrerarik korritzeko. Gauza txikiren bat, egun bateko karrera erdipurdiko bat, aipatzea ere merezi du ez duena. Pena da. Berak dio, oraintxe dagoela bere onenean. 29 urte bete behar ditu uztailean. Eta dio, oraingo moduan ez dela egon sekula. Ez da 36ko giroa irabazi zuenean ere. 22 urtereki pentsa. Eta esaten du, urterik onena ari zaizkiela lapurtzen. Ez dakiela nor, baina norbait horretan ari dela. Bere urterik onenak eta jende askorenak lapurtzen. Ez dakiela nor, baina gerra puta hori dio. Galdetu diozu disimuluan beti ere gobernuaren errua ote den hori, eta erantzungo dizu ez dakiela. Baina mundu guztiak daki Gino eskumako mesazaleen ziklista dena. Kopi eskertia ateoena den moduan. Ginok boxeolari sudurra dauka, eta Kopik italiar pastejale eta akordie oilariena, luzea eta nabarbena. Esaten dizu egiteko kontu, zer den gerra eta zer errugabeak. Frantzian, duela 4 urte, bertako soldaduak lubakiak arakatzen ari ziren. Ia alemaniarren bat geratzen zen, edo hildakorik topatzen zuten edo zer. Eta soldadu horitako bat Robert Hubron zen, ziklista noski. Turrean ere dezentetan ibilitakoa. Eta antze, ari ziren Hubron eta beste soldaduak laino artean, kontu handiz. Eta halako batean, iruditu zitzaienan norbait zegoela, lubaki batean eskutatuta. Iruditu baino ez zitzaien egin, zehan ezen ikusten deuz. Beldurra sortu zen. Hubronek fusila prestatu zuen, eta astiro-astiro hurbildu zen lubakira. Lurrean botatako itxalura bizirik ote zegoen ala itxal hila zen. Eta topatu zuen bermatzeko soldadu aleman bat, zaurituta eta arma barik. Begiratu zion, ze ordurako Hubronek ikasia zuen uniforme batek ez duela etzaia egiten. Etzaiek uizkia edaten dutelako pago egurrezko mahai handien atzean, eta begiratu zion, beraz, eta alemanak ere bai, eta azken horrek ezagutu egin zuen ziklista frantziarra. Hubron, esan zuen, gehiago esateko indarbarik. Eta Hubron gehiago hurbildu zen, eta Estepel ikusi zuen, Kart Estepel. 1932ko turrean bigarren geratu zena, eta 1000 iesalditan kide izandakoa. Eta badakit,
dio Ginok. Badakit betiko historia dela. Derrigor etzaitutako pertsonen kontu hori, baina hala izan zen edo hala kontatu zidaten niri dio. Gerra puta hau, dio. Jendearen urterik onena lapurtzen. Orduan, ezin da ondo ulertu zergaitik segitzen duen entrenatzen. Honek guztiak luze joko duela ematen badu, eta urterik onenak laster joango bazaizkio, eta galdetzen diozu eta esaten dizu. Amorrua hor mantendu nahi dudalako. Beste tur bat irabazi nahi omen du. Inoiz gerra hau amaitzen bada, eta turrik berriz antolatzen bada. Eta horretarako entrenatu egin behar, gogor gainera. Gaur, aldatzaren amaieran itxaron dio Romanetok, bidoia urez beteta. Gino heldu denean, Romanetok eskua luzatu eta bidoia eskaini dio. Ginok lurrean jarri ditu hankak. Non demonio topatu duk hori, galdetu dio. Zeuk eman zenidan 37ko turrean, azaldu dio Romanetok. Ginok bekokia tximurtu du. Bai ba, gogorarazi dio mutilak, Grenobleko etapan, Galibierreko lehenengo maldetan. Ginok ez daki. Bai, egun horretan etapa irabazi zenuen eta lider jarri. Hori bazakiat, erantzun dio, hainbeste bai. Urrapur bat edandu bidoitik. Iaiz beraz, duela gutxi etorri dena? Bai, eskua luzatu dio Romanetok. Ginok indarrez ematen du bostekoa, edo ez du ematen. Romaneto bai, esan dio eskua berriz bizikletaren manillarrera eramanez. Esan zidatek. Ez nekien albisteak ainarin zabaltzen zirenik hemen. Mesulariaren bizikletaren arabera. Ginok bidoia bueltatu dio. Jendeak guztiz sinistu ditik, ik tabernan esandakoak. Esan nuena, 37ko turra korritu uela Belgikako selekzioarekin. Romaneto apur bat lotsatu da, eta aitzakia bat asmatu behar izan du. Hori gustatzen zaio jendeari, kontu handiak entzutea. Ikuste, nori interesatuko zaio nire moduko baten historia. Askori, niri, Romanetok barre egin du. Zuk mundua ikusi duzu, historio handiekin aspertuta egongo zara, baina jende txikiari kontu potoloak gustatzen zaizkio. Igual, ontzat hartzen badugu, jende hori jende txikia dela. Biak isilik geratu dira. Ginok egin du berba berriro. Eta, beraz, pentsatu beharko diat, hi ere txiki hori taikoa izela. Ni bai, esan du Romanetok dudabarik. Nik ez daukat ezer kontatzeko. Ginok zaplasteko goxo bat jodio aurpegian. Egunen batean konturatuko aiz. Bizikletaren gainean igo da berriro. Konturatuko naiz, galdetu dio Romanetok. Esan duanaz, argitu dio Ginok. Eta agur esan dio gero, egongo direla gehiagotan. Dotore urrundu da bizikletaren gainean. Eta Romaneto antxe geratu da, aldatzaren amaierako azken farolaren ondoan. Eta gogoratu da etxekoekin. Aitak zelan erabaki zuen astrako armak jabez aldatzea, amak zelan pasatu zituen azkenengo urteak bakarrik, duela gutxi hil zen arte. Eta bere buruarekin ere gogo.
Ordubiak eta laurden dira, berriro ere ateak eta zabaldu, osasun bizidugun osasun krisi honi apur bat lekua edo gela irestatu, eta ikastolako etorriko zaizkigu ordu 2:30 baino lehenago. Gero arte.
Bueno, ordu bit erdiak eta ikastolako, Eguzkibe ikastolako ikasleak badatoz. Urduri datoz. Oso urduri. Forza Idoia. Gogoratu da hori ere egin bar delako aldian. Eta gogoratu da zelan egin bar izan zuen alde etxetik eta zelan dabilen orain mundutik jakin barik non amaituko duen edo sekula bueltatuko den. Gogoratu da Habana barkuan berarekin batera joandako umeekin eta pentsatu du akaso ume horietako batzuek gaur errusieraz egingo dutela eta ez besterik, eta gogoratu ere ez direla egingo jaioterriaz, eta badutela horiek ere zerbait kontatzeko. Askok baino gehiago dutela kontatzeko. Turrean etaparik irabazi ez duten arren. Ur apur bat edandu bidoitik, eta pentsatu du egunen batean Farrolen ondoko neska horietako batekin egin behar duela berba. Hasieran inorez da konturatu. Agiok esan dio Ilea moztu duela, baina Libiak betiko adatsa darama. Beti bezain beltza eta batzuetan aske badarama ere gaur bilduta, baina Ilea betikoa. Libiak hots esan dio ez duela moztu Ilerik, egia esan ez duela egin ezer. Zeo zer bai, erantzun dio Agiok. Zer ba, politago nagoala, sasatu du Libiak. Gehiago zaila da, zuretzat ere bai. Agiok gerezi bat atera du amantaleko poltsikotik, eta eskua zabal-zabal jarrita erakutsi dio Libiari. Ez du 3 segundu iraun okinaren eskuan. Gero, musu eman dio Libiak bekokian, eta begiak itxita jandu, more. Etorriko zara gero nirekin pasatzera, galdetu dio Agiok. Libiak ezetxe egin du buruarekin, barreka okindegitik irteten. Oskarrek esan dio badakiela, pintatu egin dela. Begiak apur bat markatu dituzu, beltzez. Nik uste nuen gehiago gustatzen zitzaizkidala neskak naturalean, baina orain zalantzan nago. Libia ez da arduratu azaltxaz ezetxe. Atzoko moduan dakartzara gaur ere begiak. Esan dio Oskarrek, gero ekarriko diate kotxe bat konpontzera. Temperino bat, 1922ko. Nahi baduzu, Florentziara eramango zaitut. Nahi baduzu. Pininfarina bat ekartzen dizutenean. Oskar, 1926koa. Pablo gortinen atzean zegoen zain. Ikusi duenean etortzen, oiez bezala, atarira joan da, eta atea zabaldu du, justu Libia heltzen zegoenen. Esan dio, guapa zaude gaur, uste dut eguraldi honek hon egiten dizula. Libiak zerura behiratu du. Odei altuek hon egiten diralde, uste dut baietz, eta basuek. No sé leer. Está aquí. Pablo pentsakor geratu da. Seguru dago odei basuek ere on egiten diotela. Nik sekula ez dut ikusi odei basurik. Dagoen ere ez dakit. Katu pertsarrak bai, ikusi ditut. Pertsian, zuri-zuriak. Pablori une batez iruditu zaio larregi ari dela berpetan. Barkatu. Ez, erantzun dio Libiak. Non dago pertsia? Arago, esan du Pablo, Florentza baino arago seinalatuz. Eta zelakoak dira kartu pertsiarrak? Zuri-zuriak, eta hanken artean ibiltzen zaizkizu gira biraka 2 edo 3 odeien antzera. Odeiak horrela ibiliko balira, klaro. Libiak lurran utzi du esnea, burua urrunera joan zaio Florentza baino arago gutxienez. Orduan, zuk uste duzu odei basuek hone egingo didatela? Seguru baietz, erantzun du Pablo animatuta. Eta katu pertsarrek zuri seguru baietz. Libiak burua altzatu du bere zenera etorri bezala. Eskerrik asko, esan dio azkenean, eta kantina estez bete ostean etorri den bidetik joan da atzera. Goiko auzora nekez heltzen da astoa, gurdiati tiraka. Egunen batean kito izango du eta bazterran geratuko da, arrasti loreak jaten. Edo herrira etorri beharko dute goiko auzokoek esne bila.
Lukak lehioan itxaron dio Libiari, eta urrunetik konturatu da zerbait berria zekarrela. Etxe parera heldu denean, jakindu baietz, hori dela, bainia perfumea dakarrela hilean. Hurrengo astea pelikula eder bat jarriko dut, esan dio. Italiarra, baina ederra. Benetako pelikula bat jartzen duzunean orduan. Horrek esan nahi du ez zarela etorriko? Pelikula onak jartzen joango naz. Bapena da, zinema beteko zenuke gaurko perfume gozo horrekin. Luka konturatu da harrituta utzi duela Libia, berbetan segitu du gero. Bai, nire gusturako ere, vanilla perfumea bezalakorik ez dago. Bai, etxeratzen du Libiak buruarekin. Jartzen dituan pelikulek usainik balute, vainillarena izango litzateke. Pentsa ze pelikula onak diren, baina ordurako Libia bazijoan. Gino, ez da inoizan egoten Libia noiz helduko, hori dio berak behintzat. Esaten du beste zerbaitetan aritzen dela, armozu hartzen edo lotan, eta orduan entzuten duela atarian esnea botatzen eta hariniketan joaten dela berarekin berba agur bat egitera, baina zain ez dela egoten, ea zer esango lukeen bestela Adrianak. Begira geratu zaio Gino atea zabaltzan. Arrazoi zenuen, hitzer geratzen zaizkizu belarretako horiek. Bai. Tonto, zuk aukeratu zenituen eta, erantzun dio Libiak. Ostikadatxo bat joz Ginori. Zuk eskatuta. Errezena egin nuen nik. Ondo geratzen zaizkit orduan, galdetu du, hile atxeran txeramanez, eta esker eskuma mugitu ostean belarritakoak dilindalan dantzatuz. Itxel, inor konturatu da? Libiak barre egin du. Bai, denak. Handiok esan dit hilea ebaki dudala. Oskarrek pintatuta nagoela. Pablok eguraldiak on egiten didala eta Lukak perfumea bota dudala. Bainilaskoa. Handiagorik esanez dituzetenean. Tira, ideiak eman dizkidate, behintzat. Zer nahi duzu ba, hurrengorako, makillajea? Libiak ez du askorik pentsatu behar izan. Lehenik zekarren erantzuna buruan. Nahi ditut sandaliak, lotxaz esan du. Ematen ez badu ere, galdera zirudien. Beste zer baino gehiago. Zelakoak, galdetu dio Ginok. Al izango duzu, behar duzun guztia. Asko esaten da hori. Sandaliak orduan, galdetu du berriro. Bai, nahi ditut zuriak, espartxukoak, orkatilaren buelta-bueltan lortzen diren horietakoak. Ginok ez daki, igual ikusi ditu inoiz, baina errazagoa da orkatilari begiratzea. Orkatilaren bueltan lotzen den sandalia bati baino, eta orain ez daki, ezin ditu imaginatu olako sandalia batzuk. Hain bihurriak. Libiak beldurapur bat ere ematen dio. Ezote den saltsan dietan sartutako arropak goitik bera aldatzaren kontu horrekin. Gaur inor ez da konturatu, antza. Belarritako luze horiek ijituek erabiltzen dituztenak antzekoak errezago disimulatzen dira arropa tradizionalen artean. Hori izango da igual. Baina lurra zapaltzeko moduak asko esaten du. Aldatu egiten da modu hori abarketak eraman ala sandaliak. Batez ere sandalien sokak orkatilaren gora igotzen badira landare igokarien moduan. Horrekin errezago konturatuko da jendea, eta jakingo du Libiaren nahi ez dela soilik arropa simple batzuk aldatzea. Espada edo hori pentsatuko dute tradizioari ostiko ematea. Modu horretan, jantzia joan zaitezkelako Florentzian edo Milanen. Baina ez ponte eman. Florentziatik 10 kilometrora egon arren edo hain zuzen horregatik. Ginok pentsatu du guapa egongo dela Libia sandaliekin. Egunak astiro pasatu zaizkio Libiari. Belarritakoen dilindalan. Sandaliak eskuetan hartu dituenean, luz egon zaie begira. Gero abarketak kendu ditu, presaka eta lurrean geratu dira. Edo zelan jautsita eta edonora begira. Eurekin gogoratu den norbaiten bila edo. Ez di inor begiratu gehiago. Libia ortozik dagoela jadanik eta Ginokaren oinetara begiratzen duelako eta Libiak... Opa, idoia.
sandalia berrietara. Korapiloa egin du orkatilen bueltan buelta, eta Ginok ulertu du. Goizean esnea partitzera joan denean, Lukak esan dio gozoago igartzen diola hotza. Gozoago izan alba da. Oskarrek esan dio eskumuturak dantzan dakartzala gaur. Agiok esan dio azala leundu diola binorboko haizeak, eta Pablok Libiari goitik bera begiratuta esan dio zalantzan dagoela. Baduela gaur zerbait berria, baina ez dakiela trentzak diren alakatu pertsiarrak ibili zaizkion hanketan gira bueltaka. Hurrengo batean, Libia kalera irten da atorraren lepoa apur bat moztuta, eta denek esan diote zerbait, eta Pablok esan dio laino altuak sartu zaizkiola zamaren inguruan. Hurrengoan goitik bera kolorez beteta joan da Libia esnea partitzera, eta denak konturatu dira, eta Pablok esan dio eguralde derrepente aldatu dela pontea eman. Esneu zainez bete dira kaleak gaur, eta kolorak ibili dira kaleetan. Pontea emako lehioetan inoiz baino gehiago mugitu dira kortinak. Jantzi du eguneroko alkondara zurianen partez urdin argi bat, estanpatu horietakoa eta paparra apur bat zabalik ikusten zuena, edo paparra eskutatzen zuena kordoi batzuei tiratuta. Baina Libiak ez du tiratu kordoietatik, eta papar zatitxo bat ikusten zitzaion gutxitan ikusten den moduan pontea eman. Eta gona ez da izan beltza, espada vainilla kolorekoa. Eta orkatileraino heldu beharrean justu belaun azpiraino heltzen zen, eta edertu ikusten zitzaizkion sandaliak. Orkatiletan lotutako sokekin horiek ere vainilla. Estanda egin du pontea emak. Gortietan igarri da, ze zentzutan egin duen estanda ezin da jakin, baina gortina ugari mugitu da. Batzuk bortitzago itziz eta besteak leunago eskutatuz. Atzean zituzten bi begiak. Iraultzeko hori dutelako, indar handi bat, erremedio barik eramaten zaituena begiak iztera ala platera bezala zabaltzea. Erdibide barik. Esneu zaina zabaldu da herritik. Koloreak zabaldu dira, ume bat uztairarekin jolasten zebilen. Betiko geratu zaizkio hiltzatuta usainak eta koloreak. Halako gauzak elkartzen umek baino ez dakiten moduan. Gero, agure bi pasatu dira umearen albotik, umean zegoelarik ohartu barik ere. Eta batek esan du, iraultza dator antza. Eta umeari iraultza hitza elkartu zaio usainarekin eta kolorekin, edo esnearen usaina Libiaren arropen kolore biziekin eta iraultza hitzarekin. Edo koloreak iraultzarekin eta esnea usainarekin edo beste edozein modutan, baina buruan sartu zaizkio, eta kalean bera joan da, ustaia bueltaka eramanez. Esnearen usaina sudurrean, arropen koloreak begietan eta iraultza hitza buruan. Eta ustaia bueltaka eraman du. Eta atorra beltzen furgoneta baten ondotik ere pasatu da, iraultza hitza buruan zuela gauzak elkartzeko umek duten habilitate horrekin. Diotenez, aliatuak hurbil daude, oso hurbil, baina inork ez dakizu distantzia den hori. Batzuek diote Siziliatik sartuko direla, hegoaldetik edozen aldetik. Krotonetik edo Otrangotik igual, eta ondoren gora egingo dutela, eta fasistek ere gero eta gorago egin beharko dutela hanka, harik eta ipar polora altzen diren arte. Baina inork ez daki, fasistak baina inor oberik etorriko den ere ez daki inor. Baina atorra beltzak lasai daude, itxuraz. Jendearen zurrumurruak ez dira heltzen eurengana, edo berdin zaizkie. Ze herrian segitzen dute, aliatuen heldur handirik barik. Gaur ere beti bezala, Libiak hangoiko hauzean amaitu du lana. Ginoren eta Lukaren eta Signora Mariaren auzoa. Eta hangoian utzi ditu astoa eta gurdia. Ze Ginok esan dio jartzeko bizikletaren kuadroan. Albos gaur guapegi zaudelako edertasun hau ez paseatzeko esan dio. Guapegi zaude. Eta alase egin du Libiak. Kuadroan igo da, albos jarrita eta gona apur bat altxatua olioarekin ez zikintzeko. Eta jarri da Gino zelatxoan. Eta eskuekin heldu dio Manilarrari eta Libia erdatu da Ginoren besoen erdian. Kuadroan jarrita eta hankak dilindan. Gero aldatxa jatsi dute eta herrira sartu dira, astiroago, eta kali guztietatik pasatu dira. Bat bera ere utzi barik, Libiaren hankak dilindan, sandalien sokak orkatilen bueltan, belaunak agerian.
gortinen dantza lehioetan. Egunero joaten da Gino entrenatzera, eguzki zein euri, eta sekula ez dute geratu. Gerezien kontu hura gertatu zenetik. Fray Sicilioren negozioan dagoenetik ez dute gertatu behin ere. Eta egunero egiten ditu 100 kilometrotik gora, askotan 200. Entrenamenduaren hasieran, Pablo Kalaskotarenare joaten da eta amaieran monasteriora, disimulu barik. Hasieran gehiago begiratzen zuten alboetara. Esate baterako Pablorenera joaten, baina orain ez. Orain bere artean pentsatzen du olako kontuetan ari bazara, ari zarela, eta ez dela ibili beharko platan. Badaezpadan inoiz galdetzen badiete Ginok eta Pablok erabaki dute esatea goizeroko enkontrua kafe hartzeko dela. Olako aitzakia batekin konforme geratuko balira bezala, atorra beltzak. Baina izan ere ez da aitzakia. Inongo zalantzarik gera ez dadin. Goizeko kafea hartzen dute biek, Pablorenean. Inoiz polizia ezustean sartzen bada ere katiloa eskuan topa ditzaten. Gino desira txen egoten da. Egun hori noiz etorriko. Noiz hartuko poliziak kolpean etxera. Lagun biak han topatzeko mailan tranquil kafea hartzen eta atera begira. Aspaldi luzetik bizita bat espero duenaren aurpegiarekin. Gero Pablok dokumentuak ematen dizkio, eta Ginok kuriotsitatez begiratxo bat ematen di argazkiei. Inoiz monasterioko biztanle horiek kaletik ikusita balitu. Ginok askatzen ditu bizikletan gurpil biak, kentzen ditu tubularra eta dokumentuak kuriotxo tolestu. Apaidoia. Bai. Ostean, han barruan sartzen ditu agunaren eta tubularraren artean. Gero entrenatzera joaten da. Atorra beltzak tipo bitxak iruditzen zaizkio. Entrenamendu batzuetan, horze aldabilenean, poliziaren kotxe bat alboan jartzen zaio eta pega-pega eginda eramaten du 15 kilometroan. Poliziek, lehiatilak zabalduta, animatu egiten dute, edo esaten diote kopiri muturreko on bat eman bar diola egunen batean. Ea zer usten duen horrek, ea pentsatzen duen Gino baino handiago dela. Gino, galdetzen diote, ea pentsatzen duen horrek monje galaria baino handiagoa dela. Gino, egunen batean muturreko on bat eman eta kito. Orduan joango zaizkio handikeriak Gorri Andresale ateo maskorti horri. Aurreko batean zulatua izan zuen atzeko gurpilan eta atorra beltzak arbuan. Irten ziren, bada, 4 poliziak kotxetik, eta hasi ziren bizikletaren inguruan makurtzen eta alkandoretako besoak biltzen, hartara hobeto aldatzeko zulatutako gurpila. Bat bizikia alegindu zen gurpila eskatzen, barruko dokumentu eta guzti. Eta lortuko zukeen, Ginok ez balio agindu, berari eta beste iruriei ere, joatiko atzera harinaketan, urruntzeko bizikletatik 3 metrora eta lotzeko maukak derrepente. Poliziak hotzan beze zuten agindutakoa. Gero, Gino urengan aurreratu eta besoa jarri zien sorbaldan. Azaldu salako bizikleta batekin oso kontu zibili behar dela. Lagunok ez delako zuen seme alaben bizikletaren gurpila aldatzea bezalase, pentsa, honekin irabazi zuen azken Milan-San Remo. Eta gurpila askatzerakoan tentu zibili behar da, lagunok kororen hortzak ukitu barik edo errarioen tentsio puntuari kalte egin barik, hau ez delako jostailu bat, lagunok. Adibidez, esan zien, ez ustean koroak lurra ukitzen bazuen, gerta zitekeela edo beto, seguru gertatuko zela hortz bat kamostea, eta bide batez katea ere matxardatzea. Horrela esan zuen, kamustea eta matxardatzea, azkenak zer esan nahi zuen edo ezer esan nahi ote zuen oso ondoz bazekien ere. Eta eskatu zien mesedez une batez pentsatzeko zer egin behar zuten, ze laukastakeria, pentsatu zer den mendate bat jaistea katebegi bat matxardatuta baduzu. Hori baino gauza peligrosagorik. Eta gainera, hortzak amustutua badago, orduan matxardatutako katea ez da sartzen koroan edo alderantziz, berdin dio, eta orduan akabo. Eta hori, esan zien, atzeko urpila metodo poliziekin aldatzeagatik.
Atorra beltzek baietz egin zuten, kotxean sartu ziren eta antze itxaron zuten. Ginok esan zien lasai joateko, ez ziotela itxaron behar, eta atorra beltzek baietz egin zuten eta joan egin ziren. Sekula agindu serioagorik jaso ez balute bezala. Harrituta geratu zen Gino, zenbat lelokeria esan zitzakeen hain denbora gutxian. Edo bestela, alboan geratzen badira, Ginok zigarro bat eskatzen die eta patxada zerretzen du presa barik, lurrean jarrita eta hankak bizikletaren gainean deskantzuan. Amaitzean, beste bat eskatzen die eta gero beste bat. Azkenan nagusiak keinu bat egiten dien arte, besteei, eta denak kotxean sartu eta alde egiten dute. Abentura interesgarriagoen bila, pentsatuz Gino Bartali ez dela ziklista kabala, erregimenaren aldekoa izan arren. Gutxiago gustatzen zaio, pontea ema inguruan, poliziek segitzeko duten modua. Disimuluan bezala joaten dira, baina disimulatu barik. Beti 20 metro ingurura, disimuluan beraz, baina gauza normala balitz bezala hori egitea, agindu baliete legez zorrotz egiaztatu behar dutela Gino egunero entrenatzen dela. Urrengo turrerako sasoi betean egoteko. Eta ez zaio gustatzen, susmo txarra hartu du eta badaki zerbait usaindu dutela. Monasteriora igotzeko aldatzaren hasierako bihurgunean itxaroten diote. Laurak kotxe kanpoan, eta Gino pasatzean sartzen dira barrura. Jartzen dute martxan kotxea, eta Ginoren erritmo berean igotzen dute aldatza. 20 metro atzerago, beste barik. Altamanteraino joaten dira holan, 4 kilometro. Gora heltzean, Ginok jotzen du monasterioko atea, zabaltzen dute, eta barrura sartzen da. Eta orduan desagertzen dira poliziak aldatz behera, inoiz ez lehenago. Goiz batzuetan, Pauloren etxe aurrean ere ikusi ditu. Ginok ez du ezer ere esan, baina argiei dago zerbait gertatuko dela, eta pentsatu du akaso bera dela galtzeko gutxien daukana. Hori uste du berak. Gaur Ginoren atea jo dute. Lukasen. Galdetu dio sinema gustatzen zaion, eta Ginok erantzun dio baietz. Ea sinema ona gustatzen zaion, eta baietz. Nahiago duela sinema ona, Lukak jartzen duena baino. Orduan fidatzen nauk ire guztuekin, esan dio Lukak, eta Ginok ez du ondo ulertu. Lukak azaldu dio. Asteazken bibarru, inori esan barik, etorri gauerdian zinemara. Atzeko atea zabalik egungo duk. Ginok bekokia tximurtu du. Ez ezen hori, gogorarazi dio Lukak. Apur bat lehenago, Libiari esan dio gauza bera. Zuetan ibakarrik, galdetu dio Libiak. Zertarako ahalegindu, sekula ez zenuke esango baietz, erantzun dio Lukak. Gero esan du. 12 erdi lagun edo, 7 uste dut, denak lagunak, han ikusiko duzu nortzuk diren. Libia zalantzan geratu da. Luka ezbaloi ertzera joan da, eta arrasti lore txiki bat hartu du. Libiari eman dio gero. Etorriko zara, ezta? Eskatu dio. Romaneto kalera irten da. Signora Mariaren txoferra tipo celebrea da. Azken aldian, Signora Mariak ez duenez ezertarako erabiltzen. Ganis. Kotxea, mutilak ere ez du kolpe zorririk jotzen egun osoan. Eta hortxe dago, aldatzeko azken farolaren ondoan, bakarrik berbetan. Tira, berak dio neskalagunarekin ari dela berbetan. Eta burutik ere espensatzeko neskalaguna lapurtzaren ideia gero. Harrikada bat botako dizu bestela bekok erdira. Eta harritzar bat hartzen du bidertzetik brometan ez dabilera erakusteko. Romanetok esaten dio zetz, ez aiola alakorik bururatuko, eta txoferra lasaiago geratzen da. Ikusi duzu Gino entrenatzera joan den, galdetu dio Romanetok. Joan da bai, goizean goiz. Gero mespetsu keinu bat egin du. Badakizu, nik opiran aldekoa naiz, aurpegi triste horrekin beti.
nire neskalagunaren modukoa. Begira zaiozu, eta farolaren zutaina seinalatzen du. Aurpegi trista dauka, Kopik bezala. Nik uste dut Kopik aurpegi trista daukala sudurlo ezeagatik. Ze sudurrak aurpegiko asa guztiak aurrerantz tiratzen dio eta ematen du benetan bizi dela. Baina ez, sudurragatik da, seguru. Gino ere gustatzen zait, baina ez naiz bere pentsaera berekoa, badakizu. Bere sudurra okerra bai gustatzen zait. Bistan da mutikotan ez era galdirik egotekoa. Ez gaur egun mutilen moduan. Gaur egun mutilek barragura ematen dute bizikletan ibiltzen direnean. Lokatzetakoak, txirrinak, balastak, argi elektrikoak, abiadura aldagailuak denetik edukitzen dute. Nik ordea, erdoilak jandako frera zahar bat neukan, baina plazako 16 armailak jaisteko ez nintzen behin ere bizikletatik bajatzen. Eskulekuei gerbiren modura helduta tximista baten pare joaten nintzen goitik behera. Signora Mariak behin baino gehiagotan esan dio Romanetori txoferra tipo bitxia dela, literarioa. Argiz galego bezala. Signora Mariak dio mutil horren gaztaroa eta literaria izan zela, celebre alegia. Eta esaten du txofer literarioa tokatu zaiola berari, eta igual, egunen batean, nobelaren bat egin beharko dutela berarekin, edo ipuin bat gutxienez, guaratzek edo beste edozeinek idatzita. Gaztaro literarioa dio, zehantza gurasoak ez zioten usten beranduegi arte egoten kalean. Asko jota arrastiko zazpiak arte, eta mutilak zinemara nahi zuenez, eta herritik urruntxo bizi zenez, sekula zen heltzen lehenengo saioaren hasierara. Eta atzeran aldian sartzen zen, eta erditik aurre ikusten zuen pelikula. Orduan, amaierara bai, baina hasiera jakin beharik geratzen zen. Eta egiten zuena zen urrengo saioan geratu eta pelikula ikusi atseden aldira heldu arte. Eta historiak atzekoz aurrera ikusten zituenez, askoz ere importanteagoak bihurtu zitzaizkion hasierak amaierak baino. Zer pelikularen amaierara heltzean, orduan pizten zitzaion jakinmina eta intriga. Eta esen trankil geratzen, harik eta pertsonaia haien hasiera zein zen jakin arte. Horrela zoratu zen gaixoa. Batzuetan Romanetok bere buruarekin pentsatzen du, eta ingurukoekin. Lehen ez zitzaion orakorik gertatzen, eta Grenoblen, Espiazenzan, Espontea emara heldu zenean ere. Orain ari zaio gertatzen. Txorakeriak etortzen zaizkio burura. Esate baterako txorakeria bat Gino kronika guztietan eta liburuetan agertzeko dela, eta ondo merezita. Bere argazkia jarriko dutela entziklopedia karuetan azal gogorra duten horietan beletra sartuta. Eta gero, amorro baten dio horrek. Ginok eskubidea dauka, noski, entziklopedian agertzeko, baina igual ez errepidean egindakoagatik. Espada bere bizitzan isil-isilik agindatuko marituengatik. Edozein direla ere meritukok Ariana gustura bizitza esate baterako, baina ez, entziklopediek esango dute turroa irabazi zuela. Eta behar bada hori da hanka indartsuekin eta bihotz potentearekin jaio den batek egin dezakeen gauzarik errazena. Kontrario bat, flakian jasotzen entziklopediak txarto eginda daude, dio Romanetok. Pertsona batzuek obra eta garapenak aipatzen dituztelako, baina hitzik ez pertsona horiei buruz, inoiz damu izan ote ziren egia esategatik. Esate baterako, edo Napoleonek konpresurik ote zuen txikia izategatik, edo Casanovari inoiz bihotza apurtu ote zioten, edo bufoiak batzuetan ez ote zuen gogotik izaten triste egoteko. Heriotza bai aipatzen da. Zelan, hil egin zen pertsona hori edo oraindik argitu barik dagoela haren heriotza. Eta hori apur bat absurda da ere bara. Hitzak ez duelako inongori meriturik. Pentsatu du Livia ez zela sekula agertuko entziklopedia batean. Kalerik ere ez dioteko jarraituko ponte eman. Jantziz aldatu eta herrian kolorea zabaldu zituen arren, ez ustaia zuen ume bati Liviaren erruz iraultza itzia burua batiko sartu zitzaion ere.
ez zela entziklopediarik txikiena agertuko merkeenaren erez. Gaur, Oskar etorri da Signorarenera, eta Romaneto kalera irten da. Zaiek biak liburu baten gainean geratuko behar ziren berbetan eta kalea joan da. Eta aldatza jaiztean hasi da, hartzean utzita Signora Mariaren txoferra ere. Eta pentsatu du jendeari galdetu behar diola zer zuen kokatzeko. Zer duen jendeak hor barruan, zer historio txiki duen kaleko edozene. Kontatzeko eskuko die guztiei berak entzungo diela kontatzeko, edo zer dela ere. Gero entziklopedia bat egingo duela, ponte emandako guztiekin errungako ere kabitzen badira. Arratsaldeko azken farolaren ondoko neskaren gana joan da eta galdetu dio. Zer duzu kontatzeko? Neska harrituta geretu zaio, Barruan duzu, hor barruan, zer duzun barruan kokatzeko modukoa? Neska ez du jakin, ez dakit, ez daukate zer nahi duzu kontatzea? Romanetek ez du jakin erantzuten, iruditu zaio ezin dela munduaren ibili jendearen derrepente galdetzen, zer duela kontatzeko. Eta apur bat damutu da, eta erretiratzea hasi da, neskak esan dionean. Bueno, tontakeri bat, Romanetok burua jiratu du, eta harrituta ikusi du zela neska berbetan hasi zaion. Horren beharra izango zuen igual eta kontatu zion txikiarek dion beldurra ilunari. Zelako lelokeria ez da, esan dio beldurtuta iluntasunari. Baina ez hiltzaileak edo monstruak agertuko zitzaidan beldurrez ez, esango duzu lelokeria. Bat dela, eta ala da, zenik ere esan dizut lehen, baina kontua da nik iluntasunari beldurra txikitatik dioda da. Nire etxean korridore luze bat zegoelako eta nik azken puntan egiten nuelako lo, eta gurasoak beste puntan. Eta gau ez esnatzen banintzen, zaratak hasi behar nuen amari deika, eta esaten nion txisa egin nuela gainean, egin ezarren, zenik nahi nuen bakarra zen ama nigana etortzea. Eta hartzen ninduenan pijamaz aldatzeko, orduantze egiten nuen txisa, ze gezurrak ere ez dira zan behar. Edo, bestela, esnatzen banintzen, korridore osoa zergatu behar nuen ilunetan. Kontuan hartuta, gainera, alboetan ateak zeudela, beti zabalik eta beltz barrua, eta hariniketan hasi behar nuen beste puntaraino. Baina ez monstruen beldurrez, esan dizut lehen. Ze nire beldurra, niri benetan espantua ematen zidatenak, indiak ziren. Eta esango duzu, zelako lelokeria, eta bai, zenik ez dakit non entzun nuen indiorek zegoenik ere. Eta, baleude, zer egiten zuten nire etxean? Indiak Italian, pentsa, lumandie horiekin eta dozkanan. Eta kontua da, oraindik ere beldurra didala ilunari. Ze urteak dira, gerako ateak zabalik usten dudala. Egunen batean indioren bat nire gera saltuko den esperantzarekin. Ze behingoagatik indio bat ikusteko irrikan nago, baina keba, ez date hori indiorik. Eta gero eta beldurra handiago ematen dit iluntasunak. Ze ari naiz konturatzen ilunetan ez dagoela indiorik. Eta horrek beldurra ematen dit. Ze, indiorik ez badago, zerote dago ilunetan eskutatuta? Gero etorkizunerako zer nahi duen kontatu dio, eta gaua egin zaie. Izarrak ere agertu dira zeruan, esate baterako 3 hauek. Oskar Casamonti, mekanikoa, Gino deskubritu zuena, liburetako letren artean mezu urdinak topatzen dituena. Oskar beraz, Signora Mariaren etxera joan da, biek irakurri duten azken liburuari buruz berba egitera. Eta ezin da jakin zer tertulia klase izan duten, baina 3 ordu eta erdi egon dira. Eta, antza, Signora Mariak erroskilak egin dizkio meriendatzeko, ze tximiatik kea izuten zen. Eta zertaz aritu diren ezin da jakin, baina kontua da, gero Signora Maria kalera irten dela, eta inor ere ez da konturatu, baina sandaliak zeramatzan, orkatiletan lotzen diren horietakoak. Tabernara saltu da espaldiko partez. Gaztetako usainak etorri zaizkio segituan, eta barrara joan da, duda egin barik. Tomate zukoa, eskatu du, eta gero argibideak eman ditu, horrengo daukat. Paulok bazuen entzuna zelako zen Signora Maria gaztetan. Tabernako zaharren batek kontatuta. Hitza terribla zen, beti berba
beti berba bera erabiltzen zuten neska hura gogoratzean. Pablori ia ezinezkoa egiten zaio hori imaginatzea. Hain neska terrible egon daitekenik tximur horietan eskutatuta. Signora, edalontzi hartuta, Pabloren ondoan jarri da. Haren pentsamenduak irakurrita edo esan dio. Guk ez dugu askotan egin berba, ezta? Sekula ez, erantzun dio Pablok. Gaur. Pablok airean jarri du edalontzia eta Signora Mariak topa egin du tomate zukuarekin. Pablok ez zuen uste Signora Maria hain bortizki egingo zuenik topa. Edalontziek tanta bana galdu dute eta mailan geratu dira. Kiantia hemen eta tomatean. Signora Mariak putz egin dio tomate tantari eta apurka-apurka kianti tantara hurbiltzen joan da, arrasto gorria utzi zatzean. Ondo-ondoan geratu dira tanta biak, zalantzan. Signora Mariak putz egitari utzi dio apur bat zorabiatuta. Edadea, azaldu dio. Pablok mahaira hurbildu du aurpegia eta putz egin dio kianti tantatxoari. Apenas arrastoro ikutsi barik irristatu da, eta tomate tantarekin juntatu da segiduan. Kanpora noa egun batzuetarako, aitortu du Signora Mariak. Urrun? Ez, Libornora, arnasa hartu du gero, badakizu zenbat urte diren ez dudala ikusi itsasoa? Pablo pentsakor geratu da. 24? 36, zehaztu du Signora Mariak, eta gogoa etorri zait berriro zer diren gauzak. Tomate zuko apur bat edan du. Badakizu, lehen erreferendunak egiten nituen. Pablok baietz egin du buruarekin eta kiantiz betetako edalontziari gogorrago heldu dio. Inoiz pasatuko zitzaion burutik akaso egunen batean Signora Mariarekin egingo zuela berba? Sekula pentsatu ez duena da gazaroko zoramenak aitortuko zizkionik. Onartuko zuenik erreferendumen kontu gura benetan gertatuko zerbait izan zela. Eta ez taberna zuloetan kontatzen diren mito horietako bat. Eta gogor altxatu du edalontzia, buruan lainoz eta katu pertsiarrez ari zaiolako betetzen. Gaztetan, segitu du Signora Mariak, eta behin joan nintzen Austria iparraldeko herritxo batera, eta umeekin egin nuen erreferendum bat. Galdetu nien zer zen itsasoa, esan nien marrasteko, erantzuna marrazkietan emateko. Signora Mariak ez du segitu unetxo batez. Momentu horretan, Austrian zegoen umeen irudiak ikusten. Eta badakizu zer gertatu zen? Galdetu du azkenean. Pablo, kiantiari ondo helduta, baino ez zuela asmatu, esan du Signora Mariak. Horrela egon dira biak minutu erdiz, kiantiari eta tomateari begira. Pablo saiatu da imaginatzen zer marraztu dezakeen sekula itsasorik ikusi bako ume batek. Igual, hitz hori ere entzunez duen ume batek. Eta mila gauza bururatu zaizkio. Esate baterako, erraz imaginatu du Austriako ume bat 3-4 gazta klase marrazten, tartean zuloduna eta arratoi bat gainean. Azkenean, Signora Maria aulkitik altxatu da eta trago batean edan du tomatea. Aterantz egin du gero, eta irterako puntuan zegoela giratu eta esan du. Harrigarriena da, iruditu zitzaidala denek asmatu zutela. Gero agur egin dio, esan dio, banoa eta joan egin da, sandalien gainean. Hurrengo egunean pontea emantik joan da. Azken egunak eguzkiak handiagoak izan dira, ematen du apropos aukeratzen dituztela, edo guraldia dela apropos ari dena, gehiago sufri dezasun. Kanpoan eguzkia baino inor zena ausartzen gortinetatik begiratzen ere. Deskuidan mugituko egote dituzten beldurez. Hain dardarikart bidurtu dira gortinak azken egunotan. Signora Maria atzo bueltan da. Izotza fartxini batean, painoro laranja bat buruan eta baira zela gidari. Dotore sartu zen plazan, kale nagusitik eta behar dena baina apur bat azkarrago. Plazako hautsa horrotuz. Eta pentsatuko zuen hautsa joatean herriko ume guztiak etorriko zitzaizkiola korrika. Kotxak ingurotzea eta kopilotaren lekura igotza. Baina hautsa joan zen,
eta kotxak biztan geratu zen. Eta purtsu bat gehiago itxaron zuen, baina gauera arte itxaron balu ere, berdin, ez umerik agertuz. Azken egunetan araze baitego giroa, narraztuta, eta arrastetan umeak etxan geratzen dira, gortinetatik urrun badazpadan. Nervioso da biltza atorra beltzak azken egunetan, eta jendeak kalera irteerari utzi dio arrastetan. Lehenengo egunak ardo saltzaileak hartu zutenetik etxetik. Kalera eman zuten eta jendeak gortinatik urrun zen. Umeak etxeko gelarik barrukoenetara eramanez, zenbat eta urrunago beto. Airan uzentzen zen eta zer zen gertatzekoa. Eta ikusi inork ez zuen ikusi, baina entzun bai. Eta entzun ziren ematzeko erreguak atarita irteten. Eta gero tiro bi, pan-pan. Olako zikoak izan ziren, pan-pan, ziku bi. Eta poliziak furgonetara igotzen eta joaten besterik ez. Ez ardo saltzailea lurrera jausten. Ez emaztan egarrez haren ondoan. Ez zen horrelakorik entzun. Hoi izan zen hasiera. Eta gaur, 1953ko uztailaren 25ean, jakinda Fasinetan batzorde nagusiak agindua eman duela Mussolini aginteari kentzeko, eta erregari emateko botera. Irratiak esan du, eta jendea ulertu du, edo ulertu izan nahi du. Poliziak lehenik eta bazekila laster kenduko zutela, dukea poteretik. Eta poliziak orduak ere zenbatuta zeudela. Impunetate osoa jokatu ahal izateko orduak, behinik behin. Hori pentsatu du jendea, ezin direla euren aldartik edo zela joan. Ezin dutela agur esan batzuetan makurtuta. Behar den moduan gogoratuak izateko behar dutela. Eta azken oroigarria utzi nahi izan dutela kale apur bat ordolduz. Jakin nahirik edo jende hori, barru-barruan, esaten du bezain gorria eden edo zer. Eta bai, nahiko gorria da jende barrutik. Lau minuto eta zabalduko ditugu ateak, bai, zeu bi markagailuak apurbete altua da, eta horren ateak zabaldu eta lau minutuko tartetxo bat egingo dugu, bai. Bai, komunera hor dauz komune eta izan zaitezkete, bai. Komunera non nahi du?
Que quiero sentirlo, en plan, a ver cómo... En plan, quiero sentir... Bueno, jarraitu egingo dugu, ja, 0-2 markagailuak 8 markatzen da, beraz, ekin egingo diogu, bai? Irratek esan du gainera, urrengo orduetan atxilotuko dutela duzea. Horrela esan dute, atxiloketa eginda balego bezala, segurtasun osoz. Eta esatariari pozik igarra zoia hotza, atzo eta lehen egun bezala, Mussoliniren bertuteak goresten zituenean. Eta ez dakizu atzo, ala gaur, no sentitu duen poz handiagoa esatariak. Igual atzo edo igual edo noiz. Ze igual esatariari berdin dio eguzkiak gandik jotzen duen. Aurpegian eta epel jotzen badu. Eta hori dena gertatu da azken egunotan Signora Maria kanpoan egon den bitartean. Jendeak zioen ez duela alferrik alde egin. Bazekila hau gertatuko zela eta horregatik eskapatu dela. Partizanoen beldur. Ez haute diren arrotuko orain, Mussolini boteretik entzen dutenean. Horregatik harritu zen jendea atzo. Kotxe bat entzun zenean plazan sartzen. Eta batez ere, hautza joandakoan, izota frantzini bat agertu zenean, eta barruan Signora Maria. Baina inor ere ez zegoen plazan, umerik ere ez pelotan, eta sarrik ere zarezko bankuetan. Monastireko sotoko biztaldek ere, ziur, igarri dute zerbait gertatzen ari dela. Bizitza erabat datu delako pontea eman. Izararek ere ez da eskegitzen, orain eguzketan sikatzeko. Eta Lukak erabaki du arrastietan pelikularik ez jartzea. Beldur egoeratan jendeak ez duelako zinemarkateko ohitura sendoegirik. Eta gutxiago pelikula italiarrak ikusteko bada. Ginok duela astebete egin zituen urteak, 29, hilaren 18. Romanetok zorionak eman zizkion, eta gaur horretan arrosaltzailea hil zuten. Hurrengo goizean, Gino entrenatzera irten zen. Bazekien ez egoela dokumenturik egun horretan, baina Paulonera joan zen
egunero legez, beti ala egiteko hitzartuta zuten modua. Eta plaza pasatu zuen, eta kale zabala sartu zen, eta Pabloren etxea ikusi zuenan aurrean, atorra beltzez inguratuta. Egunon, esan zien. Euren artean pasatuz eta atarian sartu zen bizikleta eta guzti. Gero bizkarrean itzi zuen atea. Urduri topatu zuen Pablo. Oraintzen du dituk, ibaina 10 minutu lehenago, esan zion. Gelan alde batetik bestera pauso luzeak emanez, ezin egonean. Artean garbituz barik zegoen ardosaltzaileak aurreko gauean kalean utzitako putzua. Hori bazekitek zerbait, dena da dakitek aborroiak. Errepikatzen zuen Pablok etengabe. Ginok ez zion ezer erantzun. Bera ere gauza bera uste zuen, duda barik. Baina berari ez zioten ezer egingo. Ez zuten ezetik aterako eta ez zuten kalean akabatuko balabi burua sartuta. Txakur bati egite zaion moduan. Eta izilik gerratu zen, ezin zuelako kontrakorik ere esan. Egoteko lasai. Pablo, ez dakit ezer, eta amorratuta. Ai, Dios. Bai. Opa. Pentsatu zuen pena zela ardozaltzaileak etaparik ez irabaztea turrean, ze bestela gaur bizirik egongo zen. Ez hitzaion beste zer okurritu. Zerbait baldin baduk eskutatzeko modukoa, ez eskutatu, erre. Baina Pablok aspalditik zekien hori, eta ez zuen arrastorik usten lan amaitu ostean. Paperik txikiena ere ez hitzeien eskuidatuko, baina ardozaltzaileak ere ez zuen inongo arrastorik izango etxean, eta hala ere, asko inporta zaizkie frogak. Lasaitzeko esan zion azkenean, hala ere eta gero damutu egin zen. Esan zion entrenatzera joan behar zuela, eta egoteko lasai. Gero, kalera irten zen eta atorra beltzek martxan jarri zituzten motorrak, eta Dinoren alboan joan ziren, komitiban. Kotxe bat eta motor bi, Pabloren etxe aurrean ez zen poliziarik geratu. Zer, hartu duzue kafea, ezta? Galdetu zion polizietako batek, motorrarekin Dinoren albora hurbilduta irribarrez. Ez, gaur whiskia, erantzu zion Dinok, bat gauekoa ospatzeko. Bihotza, taupaka sentitu zuen, eta iruditu zitzaion ezingo zuela luzaroan segitu bizikletan. Hain gogor eta inbesteko mamorruz ari zitzaion kolpeka bularra. Alauetan motor bana eta atzean kotxea eraman zituen 110 kilometroz. Gero, herrira sartu barik, egunero moduan bihurgunea hartu eta Altamanteko monasteriora igo zen, eta motorrak eta kotxa atzean. Jo zuen atea, sartu zen barrura, eta handik ordu betera irteterakoan zain zituen oraindik. Etxeraino lagundu zioten, besterik ez. Eta atzo, Signora Mariak ez zuen ulertu zerari zen gertatzen, plazan inora gertu ez hitzaionean. Kotzetik irten eta olbetara begiratu zuen, badazpadan gortinetara begiratu zuen, baina bat ere ez zen mugitu. Gero, maleteroa zabaldu zuen, maletero txiki-txikia baitu izota frasineak, eta gertu ziren 4 kaio, 4 burutxo ez ulertu ezin da. Maleterotik kanpora begira. Gaur goizean, atabietan eta balkoietan platerak agertu dira fideo sopaz beteta eta katxilloak esnez beteta. Eta kaioek erabaki dute pontea eman geratzea. Gaur arte sekula fideo soparik probatu bakoak zirenez. Fray Zizilio sinistu ezin da geratu da. Ginok kontatu dionean. Ez zaio buruan ondo kabitu. Irribarre egin du gero. Andre kalamidadea, esan du poza ezin eskutatuta. Evangelizatu beharko ditiat, ditxosozko kaioak. Eta gaur goizean goiz, sopena baino lehenago pontea emaneko plazan 4 kaioak oraindik lotan zeudela. Eurek oi duten moduan, burua makurtu eta paparrean eskutatuta. Apur bat alboz. Gizon zahar bat joan da euren artera. Eta oso astiro paseatu da. Hanka puntetan ia, eta gero alineketan hasi da. Kaioek herriko teilatuetara egiten zuten bitartean. Vale. Gaur, hurrengo orduetan, Mussolini atxilotuko dutela irratiz esan duten egunean. Hala zentzun dute tabernako irratian ere, justo Ugasabandrea otarteko txiki batzuk prestatzen ari zenean. Fabriketako langileak arineketan etorri orduko 8 gozetiok.
eta ogeak mozten ari zen albiste eman dutenean irratian. Eta geldi geratu da Goazabandrea, izoztuta, labana ogiaren gainean ebaki egiteko puntuan. Eta albistea amaitu denean, oraindik une batez ezin mugituta egon da, harik eta azkenean, eskua dardarka, ogia ebaki duen arte. Eta gerezia agertu zaio. Gaurko gerezia tabernako Goazabandreari agertu zaio. Astiro joan du gero, ezur eta guzti, ospatzeko. Ez alzaio gerezio ondaren bat irtengo tripan. Handik ordu ez dira sartu da Luka tabernan. Espain ertzean aginkak eginez, nabarmen. Ezin zuen bestela. Eskumako Espain ertzari egin behar zion aginka. Irribarreak irtengoz bazion. Eta igual irudipena izango zen, baina pentsatu du jende asko ikusi duela Espainiak oi baino gorrituago, eta agin markekin. Tabernan sartu da une berean Fray Sicilio, mailatik altxatzen ari zen, anisarenak eginda. Zinemarako esatera etorri nauk, asteazkenean gauerdian, esan dio Lukak. Etorri aiz, ezta? Sicilio alegin du da irribarre egiten, eskero nez. Etorri aiz ez, galdetu berriro. Duzerik bako lehenengo pelikula eta etorri aiz ez, Sicilio? Baietz egin du Sicilio buruarekin. Bai, seguru, joango nauk. Jendak ospatzeko gogoak izango dik, pentsa, Oskarrek eta Pablok eta denek nahiko ditek ospatu. Baietz egin du Siciliok, ez lehen bezain konbentzituta, eta pauso bat eman du aurrerantz. Tabernako giroa derrepente itogarria egin balitz moduan. Oraingoan gehiago izango gaituk. Ez diat esango nor, hobeto esan da, nortzuk, sorpresa, betiko bostok eta beste bi. Gero galdetu dio. Pablori ik esango diok, uste diat Pablo ez dela etorriko, erantzun du Fray Siciliok. Nahi baduk galdetuko zioat nik, esan dio Lukak. Bere etxetik pasatu nauk, baina ez egoak, eta pentsatu diat irekin egongo zela. Ez egin du Siciliok. Ez egok esan du, besarekin ingurura erakutsiz. Geroago ikusten baduk esaiok. Edo zela ere baietz esango dik. Esan asteazkenean gauerdian, etortzeko. Ez erantzun bari joan da Sicilio tabernatik. Oraindik buruan bueltaka duela goiz osoan bueltakari zaiona. Ginok esan dionetik atxore joan zela Pablorenera eta urdiri topatu zuela. Eta gaur ere joan dela, baina gaur ez duela topatu etxean. Egunero topatu diren moduan. Sekula huts egin barik. Ginorekin egon ostean, Sicilio Pabloren etxe parera joan da. Baina leihoak itxita topatu ditu eta inork ez dio aterik zabaldu. Atorra beltzen kotxea, hori bai, etxe aurrean zegoen, eta kotxe barruan poliziak. Pentsatu du tabernara joan eta apur bat itxarotea, eta hiru anisek irauten dutena itxaron du. Luka gertu arte, eta berriro irten da kanpora, Sargoria buruan. Eta kanpoan aire freskoa berriro sentitu duenean, atxera begiratu du tabernara, eta ikusi du Luka begira duela oraindik. Esango zioat, bai, eta 7 pauso eman ditu lehenengo, eta beste 17 gero, eta herrira bidea jarri da. Dardarka hasieran eta pauso sendoago zurrena, eta abiatu da Pabloren etxerantz. Orain plazan eta gero kale zabalen sartuz, kaso egin barik aguru esaten diotenei, eta berriz Sargoria etorri zaio. Eguraldia ere horrela dago, baina ez da eguraldiagatik. Sargoria etorri zaio Pabloren etxe parean atorra beltzak ikusi dituenean. Oraindikan, lasai, berbetan eta zigarroa erretzen. Siciliok leihoetara begiratu du, baina itxita zeuden. Atea jotzen hasi da, ukabil bakarrarekin hasieran. Ez dago ala, galdetu dio polizietako batek, erretxari utzi barik. Siciliok ez dio begiratu. Galdera batzuek erantzuna ere bereekin izaten dute. Eta normalean, poliziek egindako galdera guztiek izaten dute erantzuna beraiekin. Poliziek ez dute sekula alferrik galdetzen.
Erantzuna badakitelako edo entzun nahi duten erantzunen zain daudelako. Horregatik egiten dituzte galderak poliziek. Sekula ez egia jarkitarren. Eta ukabil biekin hasi da Sizilia orduan, amorratuta. Pentsatuko balu bezala zenbat eta kolpe gehiago, aukera gehiago egongo zela Pablok erantzuteko. Baina Pablo ez dago, eta ez dio erantzun. Pablo! Esan egin dio zarata Siziliauk. Karetik eta gora begira. Pablo! Ez dago antxa, esan dio lehenengo poliziak. Buelta eman eta 5 pausu behar izan ditu poliziaren arnasa ondoan sentitzeko. Ahotik sartzen zitzaien poliziaren arnasa, eta hain hurbil geratu dira. Siziliok ez baitzizkio begiak baina ikusi, begi marroiak. Non ostea duzue, Pablo? Galdetu dio, esan dio, agendu dio ia. Zer ba? Galdetu dute begi marroiek. Lasai. Zer egin duala? Siziliok paparretik heldu dio. Zer egin dio zue? Galdetu dio. Astintzari utzi barik. Poliziak tranquil, eskuak eskuetan jarri dizkio Siziliori, eta gero bortiz urrunduz ditu fraidaren atxaparrak, eralkondraren paparretik. Kea bota dio gero aurpegira, eta Siziliok atxera egin du gura barik. Hain seguru basaudik guk daukagula, atxilotzeko motibak ditugun seinal, ez da? Kabroiak, esan du Siziliok lurra begira. Baina ozen, bere taupadak baino zenago. Ui, fraide hauzikina tokatu zaigu, baina okerrena da ez dakizura lagunak aukeratzen. Edozein hartuz gero, olakoak gertatzen dira, egun batetik bestera abandonatu egiten zaituztela. Pablok ez ninduke sekuela abandonatuko. Hobe duzue bizirik beltatxa. Bestela, esan du Siziliok. Eta poliziak erantzun dio baietz, baina joateko apur bat deskansatzera. Eguzkiak larregi jodelako buruan, eta azne apur bat ere hartzeko. Ona delako eginentzat, kaltxioa duelako, eta kolpetxo bat jodio bizkarrean. Eta gu hemen geratuko gara, eta lagunaren zain, gero belarrira bildu zaio, baina zintxo berba egitea nahi baduzu. Nik uste dut abandonatu egin zaituela Fray Sitzilo. Hala esan du, Sitziloren izena modu berezean ahoskatuz. Astiroago, mamitsuago, amorroa datatuz edo. Zargoria sartu zaio berriro, baina zargoria hotza. Burua makurtu du, eta berriro altxatu. Baina poliziaren irribarre ikusi du eta osa apurka eta hanka tatarrez eraman da. Alde egin behar izan du. Orain kale zabaletik pasatuta. Orain plaza zeharkatuz, altamanteraino. Gaur normalean baino gehiago kostatu zaio monasterioa heltzea. Gero eguerdia etorri da, gero arrastia eta gero gaua. Eta gauean normalean ilundu egiten du, eta giroa freskatu. Gaur ez. Gaur atorra beltzak gauera arte egon dira Pabloren etxe parean. Ezertan ez, egonean. Baina iluntzean kaleak lehendik ere nahikoa utzik zeudela. Kotxetik irten eta irostikada jo dizkiote etxeko ateari. Jendea, etxeetan, berriro sartu da urruneko geletara. Entzuten zena ere alik eta gutxien entzuteko. Baina alferrik zen, ze argilaraina hori pontea emako kaletatik hasi da paseatzen. Leio guztietatik sartu da eta urruneko geletara ere heldu da argilaraina dantxaria eta gortinen atzetik begira geratu dira zelan gaua ez duen ilundu. Zelan ez duen bat ere freskatu, zelan ari zen goitik bera erretzen Pablo Kalaskotaren etxea. Atorra beltzen kotxea laze desagertu da. Patxadan joan da kale zabaletik, bizkarrean utziz etxea kizkaltzen. Argilaraina hori. Gaur, pontea eman argiak egun osoan iraundu du. Egunez eta gauez. Egun zargoria izan da.
gaur zargorria. Gortien atzetik ehunka begi zutu dira gaur, eta umearen batek amorrua zer den ikasi du. Mussolinik esango du umei ideia gorriak erakusten zeizkiela Italiako leku batzuetan, baina egia esan, bizi dutena baino ez dute ikasten umeek Italiako leku guztietan. Eta amorrua da ume batek ikas dezakeen gauzarik errezena. Egunero amorrua sentitzeko motiboak ematen bazaizkio. Eta amoragarria da esate baterako gauri iluntzen ez guztia. Goizean, Agia Montano okindegira joan denan, argia zen oraindik. Eguzkeria asko falta zitzen arren irteteko. Lo egin barik altzatu da. Aurreko paretan etengabe izan baititu figura lareinak dantzan. Eta jai begira egon baita pentsakor. Pablo non duten adibidez. Hurrengoan ari izango den Fray Cicilio, akaso edo beste norbait. Vale. Eta orain zer, bihar zen, orain eta biharra oso desberdinak balira bezala. Alde handia, balego. Alde handia, balego, legezatxo. Gaur eta bi. Segundero da gaur, egunero den moduan atxo. Egunero aldiz ez bihar, hori larregiko esperantza izatea litzateke eta. Esate baterako pentsatu du berak ere zerbait egin beharko duela, bere txikitan. Lukak pelikula italiarra jartzen dituen moduan gobernuaren kontrako sentimenduak pizteko. Oskarrek Señora Mariaren liburuak azpimarratzen dituen moduan itsasoa aldarrikatzeko. Libiak arropak aldatu dituen moduan katu petxarrez inguratuta paseatzeko. Eta Fray Ciciliok, Pablok eta Ginok egiten duten moduan, eta berak bien artean gerezi ziztrin bat sartzen duela egunero ogi batean, hori bailitzan, iraultza egitea. Eta zerbait gehiago egin behar duela. Ohetik altxatu eta paretako figura dantxariei begiratu die. Prakak jantzi ditu gero, eta eskailerak jaitsi ditu tirantedun kamiseta jantzen zuen bitartean. Pabloren etxe paretik pasatu da, ez du jakin zer ordu zen, baina hoi baino askoz ere goizago. Edo zelan ere, sua txikiagoa zen, baina sua. Halakoetan gertatzen da, sua amatatzen denean eta ikusten dituzunean, hondakinen gainean. Orduan pizten dela benetako sua, baina barruan, inork ikusten duen lekuan, eta gehiago erretzen du. Agink egin behar izan die Espainiei, non ote dute Pablo. Gero eta arinago joan da okindegira. Erabakita dauka, bere iraultza txikia egingo du. Handik ordu batzuetara prest egon dira gaurko ogi guztiak. Denek dute gerezi bana barruan. Gaur gustatu ala ez, denek topatuko dute gerezia bat ogi barruan. Gero joango dute edo botako dute. Berdin dio horrek, baina hortxe izango dute gerezia. Begien biztan, gaueko sua bezain gorri, eta ikusi nahi ez duenak ere ikusi beharko du, edo begiak itxi. Inoiz baino arinago partitu ditu, iraultza ogi artean, eta etxez etxe daramazunean horrela izati bat beti. Presazko lana, iraultza estua izate, baitu arnasa. Beste egun zargori bat jaio da gaur, artean. Atzo Pabloren etxean zegoen lekuan horma beltzu bi daude, orain. Eta egurrezko abeak harrien gainean, azken ketxoak botatzen. Goizean, umeak etorri dira, armosatu berri, izango ziren 10 bat, baina gortinen atzetik imaginatutakoa hurbiletik ikusteko irrikan. Harri artera igo dira eta lerro luzea osatu dute, 10ekoa lerroa. Denak hondakinei eta azken garriei bergira. Eta orduan, berageta zabaldu eta pitilina atera eta txisa egin dute parrastadan.
Gero plazara joan dira polizia eta lapurretan jolastera, baina denek aukeratu dute lapur izatea eta ez zuen balio. Azkenean, bomberotan ibili dira olgetan, eta ura edan ibili dira plazako iturrian. Aineketan joateko gero Pabloren etxeko hondakinetara pitilina aterata. Kaleak jendez bete dira gaur. Denek nahi zuten gerturik ikusi, Pabloren etxea. Eta denek nahi zuten esan gaur eurei tokatu zaiera gerezia. Zuretzat, Cristian. Sí! Egingo dugu beste 4 minutoko atzeren bat, naiz, CO2aren markatzaileak markatzen du behar den baino gehiago, eta orduan, nahi duena komunera joan, badauka tarte hori. Bueno, zelan izuzko?
Signora Maria Oskarren tailerrera joan da. Ez dute gaueko gertaerarik aipatu, baina Signora Mariak hurrengo zitarako irakurri behar duen liburua emango dio. Urrapur bat gure zuari, Lermonto Ferruziararena. Oskar aurretik begiratu du, gero atzetik, gero edozein orrialdetik zabaldu du. Gero letra txikia dauka, liburuak, elkarren gainean pilatutako letra piloa. Baina Oskar iruditu zaio, letra txiki horietako batzuk gehiago nabarmentzen direla. Liburutik irteteko ahaleginean bezala, eta letra horiek bestela letra batzuekin juntatzen zirela, eta osatzen zutela betiko esaldia itsasarena. Hori iruditu zaio, eta esan dio Signora Mariari. Berriro ere gai bereko liburu bat, liburu guztiak dira gai berari buruzkoak, erantzun dio Signora Mariak. Oskarrek begirada altxatu du Signorarengana. 15 egun barru pasatuko naiz liburuaren bila, esan dio gero Signora Mariak, eta hilabete barru nire etxean. Hilabete barru ez bagaituzte lehenago desagertarazten. Hilabete barru errepikatu du Signora Mariak. Erraz esaten da, baina etxea erretzen dizute gutxien espero duzunean. Hilabete barru nire etxera etorriko zara. Batek daki, etorriko zara. Eta horrela segitu du apor batez, tailerretik kanpora oraindik ere keak gora egite zuen bitartean. Erreferendum bat antolatuko zenuke, esan dio gero Oskarrek Signora Maria joteko puntuan zegoenean, eta Oskar bere ere harritu egin da esandakoaz. Signora isilik geratu da, eta Oskarri iruditu zaio txartu egin dutela hori esatean. Signora Mariani iragan urrunean askan aritzea dela hori, eta egolatxokoa gogorarik ere ez zutela aspaldiko kontu horiek berriro gogorazteko. Pentsatuta neukan bai, erantzun dio Signorak. Inoren entretenimenduak gutxiago irauten dute orain. Orain ez gara Alboren etxean etxerik ere ez dagoelako. 3 egun dira geroztik eta sekula joaten ez denkea baino ez dagoan. Eta ez dio begiratzen etxeak utzitako hutsunari, espada bat esterrean batetik dizmutan. Pablo agertu ote den esperientziari. Gaur ere egin du hori, alboetara begiratzeko keinua, esperantza galdu ezinik, baina gaur beritan entrenatu da. Goizeko ohikoa den entrenamendua izan da, 1 kilometro egin ditu Altamontera hego. Bigarrenean berriz, kronoigora egin du Altamontera inoiz baino indartsago. Pedal kolpe bakoitzean giltzurrunak utziz. Igoera normal batean baino densente denbora gutxiago behar izan du. Fray Sicilioren aurrera heldu denean aurreko gurpila askatu du. Zertan galdetu du Fray Siciliok. Bai. Egon, erantzun dio Ginok, eta tubularrak kendu dio gurpilari. Gero barrutik argazki txiki bat atera du. Beti bezain kabeoiz egitzen du. Siciliorik eman dio argazkia. Eta konturatu da Fraidearen ahoa apur bat luzatu dela, barre egiteko beldurrez eta oraindik, baina gogoz. Barre egiteko edo gutxienez iberrerako gogoz. Majaderoa, esan du Siciliok. Liben aspaldiko argazki hura eskuetan zuela. Buelta eman dio eta Giglione zerraeleta topatu du. Livia Bukova. Majarero galanta duk. Esan nion argazki erretzeko. Galanta kabeoia. Gero bat-batean Ginori begiratu eta bakainak okertu ditu, eta irribarrea abisatu barik eskutatu zaio. Nondik atera duk, galdetu dio, Signora Mariak eman zidak eguerdian, esan zirak berari beste norbaitek eman diola. Pabloen partez, berriro lasaitu da Sicilio igarri zaio. Majarero alua, erretzeko esan nahioa. Euk erre beharko dut orain. Pablo Euskal Igoal, bakuren batean egon duk, baten zakik munduko ze bazterretan. Siciliok berriro begiratu dio argazkiari. Majaderoa, esan du. Eta erabaki du berak ere ez duela erreko. Libean gogoratzeko argazkian beharrik ez badago ere. Goizetik argitzen duen arren,
oraindik goizago irten da gizon bat kalera, artean gaua zela. Minutuak baino ez faltarren, zerotxeko belztasuna ordintzen hasteko. Gizonak akasoen hortega bueltaka ibili ostean, erabaki du paseo bat eman behar du. Kaio artean, oraindik ez dut egin. Pentsatu zuen, oraindik ez naiz joan kaio lozkartuen artean paseatzera eta goazean. Jantzi ditu topatu dituen lehenengo plakak eta kalera irten da. Kalera zuzen. Atentxo eman dio, beste behin ere, Pabloren etxeeko hondakinek ketan segitzen dutela. Goizeko lehenego txiza egin du bertan, baina gehiago irten da orduan. Goizetarako txizak hori duelako ketsua dela. Gero kartel bat ikusi du kaleko horma batean. Ingurura begiratu du. Kaleko horma guztietan ikusi ditu kartelok denean daude. Pentsatu du. Bart ez zeuden, lehenengo aldiz ikusi ditu. Eta Bart berandu etxeratu da. Kartel baten ondora hurbildu denean jakin du igandean erreferenduma dagoela. Plazan eta Ponte Emako biztalde bakoitzak boto bat duela. Eta joateko pentsatzen erantzuna. Iganda konturatu orduko heltzen delako. Deskuidatuz gero, honako zehozer zioen kartelak. Gero gizona plazara joan da, eta hantxe topatu ditu lau kaioak. Lotan. Nor daki ze amets klasetan sartuko da igual sardinekin. Euren artean paseatu da hanka puneetan, dantxan, ia eta kaiak ez dute, zirkinik ere egin. Ailotan, eta kaioen artean korrekasteko puntuan zegoenean. Hobeto. Baina ez dele gorria. Bai, apurbat, eta gero gainera hemen ezin berriro sartzeko, eta bueno, detena. Barriro ikusi Eskei, pasaz. Zuzenan da gonda, eta gero... Eso.
Bueno, azkenengo txampa, azkenengo horriak, itxarango dugu 10 minuta apuro ikela barriro aireztatzeko eta lauretan ekin gotzago, bai?
Bueno, laure tire, eta hasi eta ekau egingo dugu. Orduen, lehenengo haekako irakasle eta ikasle batzuk irakurriko txatal bat, gero epako ikasle bat betorriako, eta amaituteko apurbete bagabiz elkartetik eta galdako gogorak emangotze akabue, irakurketa aldeari. Beste barik? Hasieratik goitik ez da. Begiratu die eta ikusi zuzelan gordetzen zuten burua lurren artean. Eta pentsatu du ametsak luma soil batekin babesten dituztenei ezin zaiela aukera hori ukatu. Eta ez zela bera izango lau kaio haiek esnatu eta ponte emako teilatuetara bidaliko zizuena sustoaren sustoaz. Karteles betetako kaleetatik erretiratu da gizona, atzera, eta lotan geratu dira kaioak, batek dakize ametsetan. Eta egunak deskuidoan pasatu dira eta igandea etorri da, kasi konturatu orduko. Goizean Andre bat joan da plazara, eta antze geratu da, erdian, eskuan papertxo bat zuela. Minutu batzuk beranduago gizon bat agertu da, eta Andrearen atzean jarri da, egunon esan ostean. Lehengo zaharrenak agertu dira, iritzia ematearen gozea atzeratuta edo, gero gaztetxoak hasi dira heltzen. Ume txikiren bat dutenek alboan ematen dute umea, eurek baino ez dakiten modu horretan lortu ditzaten irudia eta usainak eta beste dena. Eta herri hau da plazan. Artean, Signora Maria agertu barik zegoela. 8:30 etorri da, Romanetok lagundu dio mailarekin eta kartoizko kutsarekin, eta erreferenduma hasi baino lehen, Signora Maria maigainera igo da, begiratu du plazara eta ikusi du ilara bat kale zabalean sartu eta etxe artean galtzen zena. Eskuak hau inguruan jarri ditu bosgora gailuaren egiteko eta oihuka esan du bakoitzak boto bat. Bat bakarrik bakoitzak. Baina jenteak badaki hainbeste, ez baizute burua alferrik apurtu erantzun bakar baten bila. Eta ondo dakite boto bakarra duela edo beste modu batean esateko pertsona baten izena baino ezin duela jarri papertxoan. Naiz eta askok nahiko lukeen 2 edo 6 izen jartzeko aukera ere izatea. Baina kartelek eskatzen zuten pentsatzeko ote dagoen inor Mussolini
baino garrantzitsuagorik, inor existitzeren bada hain garrantzitsua. Oskar gustura sentitu zen kartelok lehengoz ikusi zituenean, kormetan. Itsasoa ikusi balu bezalako zerbait, barruan bete zitzaion dardaraz, arnazestu, sustuz, trenen txistu hotzez, Libornoko aizez, sotinez entzulez, kilkerrez, txiribitaz, odeiatuz, isota fatxizniz, azafata musuzalez, zikatzen eskegitako izaraz, gereziz, ostrukaz, kilikiliz, pozez, ilusioz eta estilo guztietako itsasoz. Gogoratu zen zelan berak esan zion Signora Mariari, Mussolini, baino importanteagoak direla eguneko gaur ondotik pasatzen diren horiek. Eta kartelen ikusi zuenean, hori zela erreferendumeko galdera. Oskar konturatu zen Signora Mariak bazekiela baietz, ez zuela erreferendumik behar jakiteko baietz. Badagoela Mussolini baino importanteagorik, eta ez dela larregi bilatu behar horretarako. Aski dela albora begiratzea edo zeure buruari hobe zeure buruari. Eta Oskar tailerrera bueltatu zen, egunatan, pentsatzera, boto bakarra baitzeukan eta hautagai asko. Elizako kanpaiek bederatziak jo dituztenean hasi da erreferenduma. Ilarako emakume guztiek zaharretatik hasi eta gazteenetara sandaliak dituzte jantzita. Hor katilan lotuta, oinez baino gehiago hegaz zihoazela ematen zuten. Bai. Ginok bere anaia Julioren aldeko botoa eman du. Hildakoak bizidunak baino garrantzitsuagoak izan daitezkelako, eta badakielako Juliok bizirik balego Ginori emango liokela botoa. Duela 7 urte hil zen, karrera batean. Julio ere ziklista baitzen, Gino baino bea. Karreran hil zen, poliziaren kotxe batean kontra jota. Libiak ez du jakin noren alde egin, eta izen bat asmatu du. Aldo Borgeso. Pentsatu du igual, kasualitatez, asmatu duela eta egongo dela Aldo Borgesoren bat bazterrean. Eta izen asmatu du batez ere bere moduko asko dagoelako Italian eta munduan. Izen aldatutakoak. Livia Bukova izan eta Livia eskola izenarekin ibili behar dutenak. Eta Aldo Borgeso bat sortu du haien alde, gauza ulergaitzagorik ez dagoelako eskutatu behar izatea baino. Azala duzulako, beltza, abizena berdea edo pentsaera gorria. Fray Siciliok, ardo saltzailearen emazteari eman dio botoa. Herrikoek esan diotelako negarrak irentzi zituela senarraren aurrean, eta besoetatik tiraka sartu zuela etxean. Indar guztiekin altxatuz, hainbeste senarraren burua atzeraka jauzita zegoen arren, ezen lurra ukitzera ere heldu. Eta egunero ikusten du orain emakume hori. Lehen ere egunero ikusten zuen moduan, berdin orain. Berdin baina senar barik, itsaso barik nahi bada, baina sandale jantzita. Agiok eman dio Alfonsina Estrada izeneko emakume bati, gaztetatik dagoelako apur bat maiteminduta berarekin, ezagutu ez arren, periodikoetatik ezagutu arren, Mussolini ezagutzen duen modu berean. Baina gaztetatik gustatzen zaio, duela 18 urte, 1924an, neskatu ez ezagun ark Italiako giroa korritu zuenetik gizonen artean. Lehen aldiz eta azkenengoz gizonezkoen giroan emakume batek eman zuen izena, eta eurekin ibili zen 8. etapara arte, ziklismoaren letra handiko historiara pasatu barik. Eta agiok erabaki du, historiak ez badio lekurik egiten, berak egin beharko diola. Gustura gainera, papertxo baten Alfonsina Estrada izena idatziz, eta idatzi hala izena esan eta gozatuz, izen batzuk behin eta berriro entzuteko daudelako eginda. Tartean Alfonsina Estrada. Entzun ondo, Alfonsina Estrada, Alfonsina Estrada, Alfonsina Estrada. Oskarrek dudan dia izan du.
Azkenean, Signora Maria aukeratu du, baina Lukari eskatu behar izan dio, mesedez jartzeko Pietro di Ruggero bere papertxoan. Lukak ez baitzeukan batere argi nori eman botoa. Ez hautagai gutxi zegoelako, espada jende larregik merezi zuelako papertxoan egotea. Eta Lukak baietxe esan dio, ez dela oso demokratikoa, baina tira. Ea zer den demokratikoa gaur egun. Eta baietx, Oskarrek ala nahi bazuen emango ziola botoa. Di Ruggerori Zirbinotik itsasoa ikusi zuen gizonari. Romanetok ez du zalantzarik izan, baina amari bakarrik edo aitari bakarrik ematea esaio bidezko iruditu. Eta idatzi du, Martin Libe Alberdi Lekerika. Italiarrek beti uste izan dute eta Belgikarrek oso izen luzeak dituztela. Holaxe joan dira pasatzen herritar guztiak kutxatik, eta labur jo du bosketak, eguerdirako plazan ez bai zegoen Signora Maria baino, eta Isota Frantziniaren maleteroan ekarri zituen lauka joak, bueltaka. Jendea garaipena ospatzera joan da tabernara, jakinez arren eurek aukeratutako hautagailea izan ote den irabazle, baina inporta ere apenas, eta ospatzera joan dira. Signora Maria gauera arte geratu da. Esan duelako 10 arte geratuko zela, eta alaxe egingo duela. Erantzun diote jokatzeko kabal denek bozkatu dutela, eta ea zer nahi duen. Kanposantuko biztanleak ere etortzea papertxo batekin ala zer. Eta berak esan du hobe hori horrela balitz, eta esateko nahi zutena, baina bera geratuko zela dena jasotzeko ordua heldu arte. Erreferenduma amaitzeko minutu batzu falta zirenean, Signora Mariak bere papertxoa bota du, Libia eskolaren izenarekin. Azken aldian, inoiz baino komodoago dabil Signora Maria sandalia jantzita. Eta kutxa izteko puntuan zegoela, Fray Sicilio ikusi du plazatik korrika eta esaten dio. Atzerani, botoarekin damututa ala, irribarre egin du. Ez, keba. Lagun baten botoa dakart. Bere onespenarekin, ez, baina tira, majadero horren alde zozer egin nahi, eta ezait okurritu besterik. Nor da? Pablo? Baietz egin du Siciliok. Hilda balego botoak ez luke baliorik izango, esan dio signorak. Ondo dakizu ez dagoela hilda, erantzun dio Fray Siciliok. Eman dezaket haren botoa? Zer bozkatuko zukeen badakizu? Zu bezain ondo esan dio irribarrez, eta papertxoa sartu du kutxan, Libiaren izenarekin. Gaurkoa bezalako egunak Lukaren plazeretako bat dira. Lagunentzako saioa prestatzen hasten denean, gauerdia baino askoz ere lehenago. Aukeratutako pelikula metalesko kutxatik atera eta kontu handiz begiratzen du. Urraturen badeukan edo esan diotena, baino erabiliago dagoen. Gero proiektuan zar jartzen du. Zeluloidezko zintatxoa zirrikitutik pasatu eta altzairuzko estalkia jartzen dio gainetik. Irten ez dadin. Froga bat egingo du gero. Ondo enfokatuta dagoen ikusteko eta lenteak zikinkeriarik ez duela ziurtatzeko. Gero butaketan jarriko da. Beti gustatu izan zaio inorrez dagoenean zineman. Hobeto neskaren batekin baina. Bestela, bakarrik ederto egoten da zinemako butaketan eta edonon. Eta pentsatzen du zelakoa izango den etorkizuna. Egunen batean, igual pelikula italiar txar horiek emateko beharrik ez duela izango. Ez delako izango iraultzaren beharrik. Edo bai, ze iraultza apur bat beti behar da iraultzaileak agintera heldu direnean ere bai. Larruzko butaka goxoetan lokartu ez daitezen. Baina ematekotan, pelikula italiarronak emango dituela pentsatzen du. Eta amerikanoak noski. Orain amerikanoak direlako onenak. No,
baina ematekotan pelikula italiar onak emango dituela pentsatzen du. Eta amerikanoak noski, orain amerikanoak direlako onenak. Hollywoodeko zuzendari guztiak Europarrak diren arren. Dirua hangoa, baina ideak ez Europakoa direlako. Hollywood deraino joandekoak hemengo zuzendarien buruetan. Billy Wilder, Frank Capra, Alfred Hitchcock, Mitchell Curtis, Fritz Lang, Josep von Sterberg eta gaurko kasuan Ernest Lubitschen buruan. Joan zelako proiektorean jarrita dagoen pelikularen idea. Tubi o no tubi, izatea edo ez izatea. Niko da? Barkuan ekarri diote eskutuan gordeta. Italian eta Europako beste leku askotan debekatuta dago, aurpegira egiten diolako barre beldurgarria izan nahi duen erregimenari. Eta gaur ospatu egin behar dute, eurek ere barre egin behar diote beldurrari, izandako beldurrari, ziurazki etorkizunean ere izango dutenari, beldurrari barre aurpegira gaur. Atzeko atea zabalik utzi du eta zain geratu da. 10 inguruan ogia atera du jakako poltsikotik eta gazta purba sartu dio. Proiektorearen gelatxoan afaldu du, lasai, irratian musika bila ibili ostean. Eta topatu du orkestratxo bat. Igual oso handia izango zen, baina berak orkestratxoa imaginatu du. Eta imaginatu ditu musikari txikiak eta burusoiak, baina kontua da musika apur bat topatu duela. Swing gozo bat klarineten doinuan, ametsak ere kulunkatzen dituena. Ederra iruditu zaio, gaur justu musika hori. Swing bat garainpentsoak ospatzeko, swing lasai bat beldurrari aurpegira barre egiteko, hoberik ez swing bat baino. Ze ona den gazta ogi artean, lagunen zai zaudenean eta kanpoan ilun dagoenean. Proiektoreak horman duen zulotik ikusi du lagunetako bat heldu dela. Adio ematen zuen, eta butakan jarrita itxaron dio hurrengoari. Oskar etorri da bigarrena, eta Agioren eskumatan jarri da. Eta Gino izan da 3. eta elkarren ondoko ilara eginez jarri dira butaketan isil-isilik. Oskarrek kolpetxo bi jo dizkio hankan Ginori, ondo etorria emanez. Agiok ere gauza bere egin du, eskumako besoa gehiago luzatuz. Gero Sicilio heldu da, ibilera baldarragoa dauka eta errazi gartzen da bera dela. Eta Ginoren eskumatan jarri da. Lukak goiko gelan nervioso erlojuari begiratu dio. 12 10 gutxi. Itxaron egin behar dute. Gazta zatiri geratzen zaion begiratu du, baina ez, azala ere jandu ogi artean eta ez zaio geratzen. Poltsiko ogi papurrak eraman behar izan ditu agora, eta berriro begiratu du ordua, baina apenas pasatu dira 40 segundo, eta handik 12 segundora berriro begiratu du. Gozea etorri zaio, ez du gaztari topatu, butaketara begiratu du eta isil-isilik ikusi ditu laurak. Aio, Oskar, Gino eta Sicilio. Eta pentsatu du hurrengoan gazta gehiago ekarri behar duela edo arinago dabilen erloju bat. Eta berriz butaketara begiratu duenean, proiektorearen zulo niminotik ia buru oso atera behar izan du. Ikustean atea zabaldu eta Libia sartu dala, eta Txintxiloaren ondoan jarri dala. Beste guztiek lepoan tap-tap jotzen zuten bitartean, ondo etorri, ondo etorri. Lukak burua atera du zulotik eta esan du, asteragoaz. Eta ondo entzun zaio, itxo, susurluka esaten dituen arren. Gela txikiko argia amatatu eta ilunetan geratu da zinema osoa. Gero, proiektora martxan jarri du, ro, argia eginda. Eta Luka, apur batean, gelatxoan geratu da. Hauts pinportak pelikula ikustera joan ote diren jakiteko. Eta bai, antxe ikusi ditu, argitan dantzan, epelean, pinporta zoroak ara ona.
Gauzak bere lekuan daude, pentsatu du Lukak. Eta korrika jaitsi da bestengana. Aioren ondoan jarri da, esker-eskerrean. Eta hasi da pelikula. To be or not to be. Ernst Lubitz, 1952. Karol Lombard eta Jack Benny. Lubinski dio ofeko ahotsak, eta Lubinski izeneko denda bat ikusten da pantailan. Kubinski esan du gero, eta beste denda baten kartela agertu da. Lominski segitu du. Posanski, izan da azken dendaren izena. Eta ofeko ahotsak esan du Rosanski eta Posanski, Vartsovian gaude, Poloniako hiriburuan, 1939ko abuztua da. Europa momentuz bake-bakean dago. Esan du eta pelikula hasi da. Desagertu dira ilunetan Luka, Aio, Oskar, Gino, Sicilio eta Livia. Goiko geratzotik, proiektoretik argia. Besterik ez. 6 lagunak elkarren ondoan daudenik akordatu ere ez. Vartsovian daude, Poloniako hiriburuan, 1939ko abuztua da. Europa bake-bakean dago, momentuz. Ginok kanpoko pelikula asko ikusi ditu, Florentzian eta beste hiri handi batzuetan, eta Parisen ere bai, turra maitzean. Pelikula ederrak ikusi ditu, baina honekin, gaurkoarekin, ahoa ezin du guztiz itxi. Beti dauka apur bat zabalik, eta gogoratuko balitz itxiko luke, baina ez dauka astirik erralkerietan galtzeko. Libiak ez du sekula ikusi kanpoko pelikularik, gaurkoa du lehengoa. Eta oraindik ezin du sinestu berare han egotea. Ponte Aema osotik 6 pertsona baino ezin eman, debekatutako pelikula bat ikusten. Siciliok proiekzioa hasi baino lehen esan dio, hemendik aurrera pelikula onak ikusten ohituko zara Libia. Eta esan du orain arte 5 zirela, eta orain 7, Pablo falta delako. Eta besoa estutu dio Libiari. Gero, argiak amatutu dira, eta Siciliok Libiaren besoa askatu du. Vartsoviara joan dira, eta han daude oraindik. Beldurrari adarra jotzen zaionian, ahoan marraztuta geratzen den garaipen keinu hori ezabatu ezin da. Beste pelikula batzuetan, Lukak albora begiratzen du noizan behin, eta lagunak konzentratuta topatzen ditu, ingurukoarekin ahaztuta. Gaur ez du begiratu. Behin ere ez da gogoratu gaur, jentea zuenik alboan, edo pelikula bat ikusten ari zenik, hain egonda bertan sartuta. Eta pelikulak aurrera egin du, eta pasatu da ordu eta piku, eta Luka ez da konturatu. Ez Luka, senyor, atea zabaldu dela ilunetan, justo aktoretako batek, polizia zinguratuta esan duenean, "Ziztatzen bagaituzue, ez zaigu odolik irteten. Kilikiri egiten badiguzue, ez dugu barrerik egiten. Pozoitzen bagaituzue, ez gara hiltzen. Iraintzen bagaituzue, ez ote dugu mendeku hartzeko eskubiderik?" Orduantxe zabaldu da atea, eta etorri berria patxada sartu da aretora pelikularen amaiera ikusteko presa barik. Momentu batez, korridorean zutunik geratu da. Igual pentsatu du ez dela beste ondoan jarriko. Igual butakak zarata larregi egingo duela. Une batez joatekotan ere egonda, nahikoa egin duelakoan zinemara sartzearekin, nahikoa txorakeria. Baina 6 lagunen buruei atzetik begiratu die, eta baran-baran gogoratu da eurekin, Lukaren pelikula txarrekin, Aioren gereziekin, Oskarren itsasoekin, Ginoren bizikletako gurpilekin, Txitxilloren sotoarekin eta Livia noski, bere iraultzarekin. Eta bere hile beltzarekin solte eta butakaren atzetik jauzita. Eta holako post bat sartu zaio, eta erabaki du joatea, berandu dela, eta pelikularen amaitzear dagoela. Joan egingo dela, laster, oraindik ez. Libiaren atzeko butakan jarri da, eta eskua pasatu dio hile beltzetik, azalazaletik, ia ukitu barik. Libiak ez du zirkinik egin, gero eskubiak erabili ditu, eta azpitik heldu du badatza. Txorien abia bat heltzen denean moduan, hilea eskuen azalean sentituz. Eta hilaren azpitik sartu du esku bat gero, eta goitik bera eraman du eskua. Atzamarrak ondo zabalik, hilea propio gal zitezen eskuetako bazter guztietan. Kilikilia sentitu du, eskuetan eta tripan, eta iruditu zaio, orkatiletan ere katu pertziar bat igarri
duela bueltaka, bustan iletsuarekin olgetan. Antzeko zeo zerigarri du Libiak ere azkenean. Sentitu duenean, atzeko butakakoak eskua gorago eramanez, burua ere lastandu dion, solte zeuden hile batzuk, belarrien atzera eramanez. Eta atzamar puntekin, belarriren izkinatzok ukitu dizkionean, laukatu pasatu dira Libiaren hanketatik. Laurak pertsiarrak, eta gogor heldu behar izan dio besotik Fray Txitxilori, pelikula bere satiriko unkigarrienera heltzen ari zenean. Gero musu eman dio buruan, eta joan eginda etorretako moduan, inor konturatu barik. Laster amaitu da pelikula, beltzean fundituta. 6 lagunak isilik geratu dira, 34 minutuz, bakoitza bere butakan eta bere pentsamenduan, pantalla zuriari begira. Lastima Pablo ez egon izana, esan du Txitxilok azkenean. Baina Pablo ordurako zinematik irten egon da, eta aldatza ere igote izan duia da. Eta Signora Mariaren etxera azken egunetako eskutalekura heltzeko puntuan egon da. Libiok ez dio erantzun Txitxilori, aterantz begiratu du, eta laukatu zuri-zuri iruditu zaizkio kanpora irteten. Igual ez, baina iruditu Laurak Ilaran eta zuriak. Pablok Signora Mariaren etxeko atarian sartu bezain pronto pentsatu du itxura ona da zeukala pelikula horrek, egunen batean ikusi beharko duela. Eta proiektorearen argitan libre Pinportek dantzan segitu dute, libre. Bueno, bukatu dugu, amaitu dugu gaurko irakurtaldi hau. Parte hartzaile pilo bat eduki doguz, ikastetxeetako ikasleak etorri dira. Urtero saiatu izan gara olako ekitaldi konpartitu bat egiten ikastetxe guztien artean, eta aurten irakurtaldia suertatu zanez, zabaldu egin dugu, eta herritar guztiak, elkarteak, alkateak, zinegotziak, bertoko langileak, parte hartu dugu irakurtaldi honetan. Orduan eskerrak benetan guzti hori. Ekitaldi zabalagoa ere badaukagu, bihar ekitaldi pilo bat egongo dira, edo batzuk egongo dira, datorren astean ere hainbat egongo dira. Ekitaldi horrek gogoratu nahi du, ospatu behar dugula, Euskararen eguna, eta badaukagula zer ospatu eta zer aldarrikatu baita ere. Eskerrak emon egitargo hori osatzen lagundu duten Gabiz, Euskara Elkarteari, AEK-ari eta Berbalaguneri. Danon artean osatu dugulako. Eta hortik entzungo zenuten bezala, horten iragarkietan esaten da, Euskara talde lana dela. Eta horrela sentitzen dugu, danon lana da, gure herrian gerote euskara gehiago entzutea, eta horretan ia jarraitzen dugun, eta mi esker berriro guzti hori. Eta dugu argazki bat, denon artean, gure badozue. Bai. Eta gauza bat, eskerrik asko Asierreri, egin duen lan itzela gaitik. Venga, bai, zube bai, Bego, zuk ez duzu bai. Bego, etorri? Bego, horrela faltea, etorri. Entzun. Kenduko, igual. Venga,